Bai, gaude denak. Urriko udalbatzarari hasiera emango diogu. Eta hasiera bezain pronto, bai, nahiko nuke Valentzian eta Estatu Espainolean gertatzen ari diren hainbat dana uholdengatik, minutu bateko eta hil diren pertsona guztiengatik minutu bateko isilunea egitea, mesedez. Orduan, ondo iruditzen bazaizue, minutu bateko isilunea egingo dugu. Orain bai, hasiera emango diogu osoko bilkurari. Beraz, 127. puntuarekin, aurreko bilkurako akta onartzeko proposamena 2024ko irailaren 26an. Horrek ez baditza hartzen, 128. puntura pasatuko ginateke, bideak garbitzeko, hiri hondakin solidoak jasotzeko eta garraiatzeko udalerriko ingurumen gunea berritzeko eta ustiatzeko antzeko beste zerbitzu batzuk gauzatzeko zerbitzu orokorren kontratatzeko inbertsioen amortizazio proposamena 2024ko irailaren 30ean egiteke dagoena. Batzordearen proposamena alde erabakikorrenean honela dio. Lehenengoa, bidea garbitzeko hiriko hondakin solidoa jasotzeko eta garraiatzeko udaleko ingurumen gunea berritzeko eta ustiatzeko eta antzeko beste zerbitzu batzuk gauzatzeko zerbitzu orokorren kontratuari dagozkion inbertsioak likidatzea amortizazioak ikusita. Bigarrena, kontratuan eleipendun den aldi baterako enpresa elkarteari 1.488.609,24 euroko gastua baimentze eta sedatzea 2024ko irailaren 30ean amaitutako kontratu horretan egindako inbertsio guztiei dagozkien amortizatzeko dauden zenbatekoen konpentsazio gisa. Dagokion faktura aurkeztu ondoren ordainduko da zenbatekoa. Hirugarrena, ebazpen hau adjudikaziodunari jakinaraztea, bigarren aurrekaian esan den txostena juridikoaren kopiaren batera. Azpiegitura zerbitzua departamentuari eta ere jakinariko zaio eta baita kontu hartzailetzari ere. Uriarte Andrea. Bai, egunon danori, eskerrik asko alkate Andreak. Danok dakigun moduan eta idazkariak esan dauen moduan, herri garbiketa zerbitzuaren esleipen barria martxan jarri barri dago, eta beraz puntu honetan dakargun moduan kontratuaren epe osoa ez da bete, eta hortaz kontratuak jasotzen eban amortizazioa epeagaz bat egiteko da proposamena.
Beraz, proposamenak berak esaten dauen moduan, lehenengo proposamena da inbertsioak likidatzea eta amortizazioak eginda, taulak ezagutzen dozuez, amortizazioak ikusita, espediente aurrera egitea, kontratuaren esleipendun aldi baterako enpresa elkarteari bere gastua baimentzea, guztira 1.888.609,24 eurokoa, eta, interesatu guztiei jakinaraztea hau. Beraz, kontratu barrian martza dago eta aurreko kontratuaren amortizazioan likidatzea baino ez da. Eskerrik asko. Sí, buenos días a todos. Bai, egunon guztioi. Lehenik eta behin, barkamena eskatzen dizuet nire ahotsagatik. Besterik gabe, esan nahiko nuke amortizazio proposamen hau ekarri duzuela eta badakidala izapide hau administratiboa dela, baina abstenituko gara. Hala eta guztiz ere, esan nahi dugu kontratu berri honen hasiera, garbiketa zerbitzuei dagokienez, zalantzagarria dela. Kezkak sortzen ari da langileen artean. Kaleratzeak egiten ari direlako, beraz, besterik gabe, esan nahi dugu, abstenituko garela, izapide honetan, baina talde bezala, adi egongo gara, eta garapenaren eta ezarpenaren adi egongo gara. Hala, batzordean horren inguruan hitz egin genuen, eta eskaintza eskatuko dugu, enpresa esleipendunak egindako eskaintza eskatuko dugu, hurbiletik zaintzeko, besterik gabe, hori esan nahi genuen, eskerrik asko. Bai, egunon, sabik izan bezala, onartzera datorren hau irakurrita, tramite legal bat da, azken finean, kontratuan agertzen den bezala, ordainketa hau egin behar da. Baina guk, galdera botatzen ditugu airera, erantzun gabe gelditu direnak, eta adibidez, esan beharko genuke, zein baldintzatan egin behar dugu ordainketa hau da, zerenpean egin behar da ordainketa hau. Kontratua indarren egon den urteetan, baldakigu udalak zuhur jokatu alduen edo ondo jokatu alduen, eta guk tamalez, eta kontratu honen inguruan beti gertatzen den bezala, badakigu hau horrela ez dela izan. Oraindik azaltzeke gertatu den bezala, eta azaltzeke geratu zen bezala, justo 2008ko apirilan, batetaki zer erabekinpean, ordainketak egiteari utzi zitzaion, eta horrek ekarritu gaur egun ordaindu behar ditugun gainkargak. Baina hori ez da gure ustez esanguratsuena. Baldakigu zein egoeretan dagoen eredatzen dugun makinaria, edo baldago horren kontrolik, edo egon alda flotaren kontrolik, eta baldakigu zein materiaekin geratzen garen, deno dakigunez, langileek esan da, makinaria hau ez dago behar den bezala, eredatzen duguna ez da material ondo funtzionatzen duen materiala, eta gainera, orain onartuko dena, lehen izango ziren 6,1 milioi, baina gainkarga bat pairatu du, eta horrekin 6,4 milioi ordainduko dugu, bere osotasunean, eta martxan ez dagoen makinaria, flota, materiala, edo dena delakoagatik. Uste dugu, hau ez dela onargarria, uste dugu lana egin behar zala, uste dugu kontratua kontrolatu behar zala, kontratu berrian egin behar den bezala, eta horregatik guk kontra bozkatuko dugu. Andrea jauna. Alkate Anderea, eskerrik asko eta egunon guztioi. Guk aurka bozkatuko dugu ere bai. 1,5 milioi ordainketaren aurka bozkatuko dugu. Kontratua esleitu zen 14 maiatzean eta 8 urteko iraupena zuen, gehi 4 luzapen. Beraz, inbertsioa amortizatuta egon behar zen jada, indarraldiaren zehar. 8 urte horietan eta ez da sinesgarria inbertsioaren amortizazioa materialetan eta azpiegituretan harago joatea. Bestela, luzapenak egingo ziratekeen. Esaten dute dirua amortizatu dutela jada. Beraz, ez dut uste legala denik, ez da sinesgarria ere, enpresa honek inbertsioen amortizazio planean 8 urte horiek sartu ez izana.
Agian argi zuen luzapenak egingo zirela, baina ez da logikoa gehiago luzatzea amortizazio horiek. Horregatik, fede egintza da sinestea 1,1 milioi zor dizkiegula. Eta bide batez, aztertu behar da, entregatzen dizkiguten ondasunak ondo dauden amortizazio bi urte horiekin. Ikusi behar dugu baldintza honetan dauden udalak erabiltzeko, zerrenda bat bidali digute, eta txatarra dela ematen du. Nik uste dut, zor diola enpresa horrek dirua udalari. Kontratua nefastoa izan da eta oso txarra izan da sinaduratik bertatik. EH Bilduk esku hartu zuen Zaborren pleguan eta EH Bildurekin sinatzen den guztia oso txarra da herriarentzat, baina errekurtso bat aurkeztu zen auzitegietan, enpresak errekurtsoa aurkeztu zuen eta 1,1 milioi areagotu zen EH Bilduren ekarpenekin 1,1 milioi gastatu behar izan zituzten herritarrek. EH Bilduk atesateko zerbitzua ezarri nahi zuen eta Alderdi Popularrari esker eta gure herritarrei esker sistema hori esen ezarri, baina 1,1 milioi igo zen pleguetan eta ez digute diru hori itzuli herritarroi. Beraz, enpresa horrek zer egingo zuen atesateko zerbitzua emateko eta ez ziguten itzuli, horrez gain 3 edukiontzi eredu berri sartu zituzten pleguetan. Eta getxora etorri ziren eta hori egin beharrean, hau da edukiontzi eredu horiek ezarri beharrean, pedalarekin eta egokitutako sistemekin, desgaitasuna duten pertsonek erabiltzeko, beste edukiontzi horiek jarri zituzten oso erraz erretzen direnak eta pedalik gabe. Hala? Edukiontzi batzuk jarriko ziren pedalarekin eta egokitutako sistemekin, eta plastiko merkeko hauekin alderatuta esan beharra dago ez dugula onurarik izango. Gogorarazi behar da oso txarra izan dela kontratua eta grebara joan ziren langileak oso ondorio txarrak izan zituelako kontratuak haientzat kontrata horretan eta Zaborren greba bat pairatu genuen herritarrok. Horrez gain, itzela izan da enpresaren fede txarra eta Zabor bilketaren kudeak eta kaskarra salatu izan duguna azkenengo urteotan. Ez da errastatzailerik egon kaleetan, ez dira edukiontziak garbitu eta horregatik usain txarra zeukaten eta ez zegoen kalek garbitzaileen nahikorik bajak estaltzen ez zirelako eta narriatu da udalerriko egoera Zaborrei dagokienez eta nabaritu da hori eta guk ikuskapen bat eskatu genuen. Hala, Arregi jaunak onartu zuen bere garaian arduraduna zelako arlo horretan eta ikuskapenak egin ziren eta 2 isun jarri zizkion Arregi jaunak, baina nik uste dut zehapen handiagoa behar zutela eta isunak baino gehiago zehatu behar zituztela. Hala, enpresa berria daukagu orain eta orain barredorak ikus daitezke kaleetan. Nik uste dut ez genekiela nolakoak ziren. Valentziako etiketak dituzte, baina hortik daude, kale garbitzaileak ikusten ditugu, denbora luze eman dugu ikusi gabe aldapetako auzokide batek eskerrak eman zizkidan. Kale garbitzaileak zeudelako eta ikaratuta zegoen auzokidea kale garbitzailea ikusi zutelako. Naiz eta ordaintzen genuen kale garbitzailerik ez zegoen aldapako inguruan, barredoreak daude espaloietatik, kaleetatik eta lehen, barredora bat zegoen industrialasena, eta jartzen zuen limpiamos partikulas finas eta zer egiten zuen. Errastatzen zuena, botatzen zuen atzera, nefastoa zen sistema, eta orain gutxienez makineria berria da, eta orain ikusten dugu zer falta zen, eta ordaintzen genuen. Baina enpresak zuen betetzen, beraz, guk uste dugu, ez diogula ordaindu behar, eta enpresak zor diguna, itzuli behar digula. Hori da guk uste duguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ezio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egun on guztioi. Bueno, en vista de las declaraciones escuchadas, voy a intentar explicar de una manera más clara este punto. Esandako ikusita, argiago azalduko dizuet puntu hau. Ematen du, ikusi dudanagatik, puntu desberdinak eta gai desberdinak nahazten direla. Eta beraz, saiatuko naiz azaltzen, saiatuko naiz ulermena errasten, eta saiatuko naiz botoaren zentzuan eragiten. Agian azkenengo urtean, bide garbiketako eta hondakinak biltzeko sistemak ez du nahi genuena bete ziurazki. Eta zerbitzuaren emakida eta kalitatea ez dira egon guk nahi genuen altuerara. Horren bestez, asebetetxe maila oso txikia izan da guztiontzat. Horregatik hain zuzen ere,
Gaur gaude hemen, puntu honekin. Se ha decidido cambiar el Erabaki da, ibilbidea aldatzea eta kontratu berri bat daukagu. rumbo para operar. Kontratu berria daukagu, operatzeko, hondakinak biltzeko eta bide garbiketa egiteko, hain zuzen ere. Eta gaur zer egingo dugu? Gaur, amortizazioak likidatuko ditugu aurreko kontratuari dagokionez. Naiz eta esan dugun bezala, aukera zegoen 2 urtez luzatzeko. Hala eta guztiz ere, nahiago izan dugu hori bukatzea eta urrats berri bat ematea, ibilbide berri batean egungo eskariei erantzuteko gure udalerriaren premiak asetzeko. Horrela berresten dugu gure konpromisoa kalitatezko zerbitzua emateko, erantzungo diena benetan denon premiei. Baina beno, mamira joan da, puntuaren gaia da amortizatzeke dagoen kapitalaren amortizazioa. Lotuta dagoena egindako inbertsioekin, kontratuaren inbertsioekin. Al finalizar el mismo, Kontratua amaitzerakoan, bienes municipales. ondasun horiek gureak dira, udalarenak dira. Kontratua indarrean sartu zen 2014ko azaroan. Cual incluye unas especificaciones Eta bertan, zehaztapen batzuk sartzen dira, enpresak bete behar zituenak eta baldintza pleguak zehazten zituen zenbait inbertsio. Ute enpresa esleipendunak egin behar zituena, konpromisoa zuelako hori egiteko eta inbertsio horiek egin zituen enpresak lehenbiziko urteetan, kontratuaren lehenbiziko urteetan. Adibidez, barredoreak, kamioiak, edukiontziak, lurperatutako uharteak, eta abar elementu erosi ziren. Horretarako, zenbateko bat proposatu zuen ute honek inbertsio horiek egiteko. Baldintza pleguan jasotakoak egiteko eta banakatu zuen taula batean, amortizazio taula batean. Amortizazio taula hori urtekoa zen eta gehieneko EPA 120 hileko kuotetakoa zen eta kadentzia EPA lehenbiziko 2 urtekoa zen eta kontratua sinatu zen 2014ko urriaren 31an eta Dos años de carencia, las amortizaciones comenzaron lehenbiziko 2 urteetan en octubre del 2016. 2016an hasi ziren amortizazioak ordaintzen. Ordutik eta Septiembre del 2024, 24ko iraiaren 30 arte, 95 kuota ordaindu dira. Eta horrek eramaten gaitu orain ordaintzera 120 kuota horietara heltzeko prestamo bat da, mailegu bat da. Enpresak egin duena, inbertsio batzuk egin dituzte, inbertsio horiek amortizazio taulan agertzen dira, 95 kuota ordaindu ditugu, eta 120 kuota horietara heltzeko beste batzuk ordaindu behar ditugu. Eta horregatik milioi bat erdi ordaindu behar diogu enpresari. además, Horrez gain, debido a que es un contrato de servicio, kontratua zerbitzu kontratu bat denez, de las obligaciones contractuales bete beharrak ez betetzekotan, en el canon mensual. hileko kanonean eragiten du. Hau da, ematen ez diren zerbitzuek eragina dute kanonean, ez inbertsioetan. Inbertsioak gauza bat dira eta zerbitzuak beste kontu bat dira. Eta abendutik, 23ko abendutik eta iraiaren 30 arte, hau da, zerbitzua amaitu arte, erregistratu dira emangabeko zenbait zerbitzu. Adibidez, edukiontzien garbiketa, konponketa, pleguan jasotzen diren maiztasunak, baldeatzeko, espaloietan eta galtzadetan. Hau da, egin ez diren zerbitzuak zehaztuta daude eta horregatik hain zuzen ere Correspondientes a estos servicios zerbitzu horiei dagozkien zenbatekoak kendu dira, ezin direlako berreskuratu. Eta gainera, los expedientes espedienteak abiarazi dira, zehapen espedienteak abiarazi dira. Ez betetze horiengatik, kontratua ez betetzeagatik, beraz, 2 bide horiek daude eta bereiziak dira. y bueno, Eta besterik gabe. esto es claramente también pues una vigilancia exhaustiva que hay de responsables. Zaintza zea egiten du arduradunak, kontratuaren saileko arduradunak, eta zehazki zaintzen du zein ez betetze egiten dituen enpresak. Arduradunak hori zehazten du eta hori kobratzen zaio kanonean, nolabait. Eta azkenik, besterik gabe, gehitu nahiko nuke, pentsatu behar dugula oso ondo bozkatuko duguna. Si esta propuesta no sale a Proposamen hau gaur onartzen ez bada osoko bilkura honetan, ute enpresak judizialki erreklama dezake likidazioa eta epai bat ematen bada utearen alde erantzukizunak eskatu ahalko dizkigute. Baldin eta ezetz bozkatzen baduzue, mila esker. Beraz, proposamenaren bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak,
PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Kontrakoak Partido Popularra eta EH Bildu. Abstentzioak Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Beraz, bertan bera geratzen da proposamena. Eta honekin 129. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena agintzari, kooperatibari, fakturak ordaintzekoari buruz. Batzordearen proposamen hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte-ordainak finkatzea. Udala bidegabe aberastea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan honako zehetasun hauen arabera. Faktura guztira dira 6.189,57 eurokoa, eta da faktura hau onartzea eta agintzari kooperatibari ordaintzea. Proposamena bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, parkatu ez zaitut ikusi, eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste, 130. puntura pasatuko gara, erabaki proposamena Urgatzi SL-ri fakturak ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da. Ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean jasotako prestazioen balorazioari buruzko informazioen arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte-ordaina finkatzea. Udala bidegabe aberastea saihesteko aurkeztutako eta eratutako fakturarekin bat datorren zenbatekoetan eta zehaztasunak hau dira. Guztira, 187.440,72 euro. Eta bigarrena, faktura hori Urgatziri ordaintzea. Proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honez beste, 131. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena Integra MGSI-CE-ri, SL-ari, fakturak ordaintzeari buruzkoa. Proposamena hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailari aldeko kalte-ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Hor zerrendatzen dire eta guztira dire 28.063,56 euroko fakturak Integra MGSI ordaintzeko. Ocio Andrea. Eskerrik asko alkate, Andrea. Bien, el contrato que hace referencia es el servicio... Ondo da, aipatzen den kontratua, Ereagako igogailuarekin lotuta dago eta desadostasun teknikoengatik denbora gehiago behar izan zen plegoa ateratzeko. Hala, 2024ko ekainetik aurrera, se encontraba en proceso de formalización. Formalizatzeko prozesuan zegoen eta urriaren 15ean esleitu zen gobernu batzarrean, tokiko gobernu batzarrean. Bueno, perdón. Barkatu. Urriaren 15ean esan bezala esleitu zen tokiko gobernu batzarrean, baina errekurtso berezia jar daitekeenez epea itxaron behar dugu eta azaroaren 8ean indarrean sartuko da esleipen berria itxaron behar dugulako esan bezala. Hala, arazo horren ondorioz, esan dut, jada, arazo tekniko hori zegoela, eta ezoiko inguru abarretan gauden eskazu honetan erabaki zen jarraitzea zerbitzua ematen. Batetik, berebizikoa da zerbitzua ematea herritarrei bermatzeko irisgarritasun unibertsalerako eskubidea, eta bestetik,
mugikortasuna baimendu behar zaien mugikortasun urritua dutenei, eta gainera, gizarteratzeko langileen egoera mantendu nahi genuen. Horiek igogailua zaindu dute orain arte, zaintza lana egin dute, eta langabezira joan beharko lirateke horiek beste zerbait egin ezean. Horregatik, jarraibide ezoiko batzuk hartu ditugu, eta horregatik faktura batzuk ekartzen ditugu hilabete horietan sortu direlako. Hau da, zerbitzua ematen jarraitu delako ordaindu behar dira faktura. Hala eta guztiz ere, ikusiko zenuten bezala, egoera ebatzi nahi izan dugu, eta lehen esan bezala, hurrengo asterako, sinatuta egongo da kontratu berria, eskerrik asko. Beste norbaitek hitza. Rodríguez jauna. Bai, egunon. Bueno, pleno honetan 5 espediente ditugu fakturak onartzeko, baina 5 horietatik 3 dira azpiegitura arlokoari dagozkionak. Eta esan nahi dugu, aurretik zegoen egoera ikusita, albiste ona izan daitekela, ona komatzo artean, azken finean, arestian iten zan legea ez betetzea, eta horren betetzen da. Nola edo ala. Pero ahora se trata de ver si el equipo gobierno va a ser capaz. Orain kontua da ikustea gobernu taldeak berrantolakuntza egingo duen espediente honetan eta hurrengoetan, ikusten da antolakuntza txarra dagoela sailean. Eta espediente honi buruz galdetu izan dugu batzordeetan, eta hurrengo biei buruz galderak egin izan ditugu, eta salatu dugu etengabe erabili behar izatea kontratu txikiak sektor publikoko kontratuen legearen aurka. Baina salaketak ukatu izan dituzte, naiz eta egiazkoak ziren. Oraindik gauza batzuk daude argitzeke. Bapatean, 3 enpresa ados jarri dira, irailaren 11-tik 13 bitartean fakturak aurkezteko, eta 3 enpresa desberdin dira. Faktura batzuetan lotuta daude emandako zerbitzuekin, eta 3 hilabete beranduago erregistratzen dituzte. Eta orain, 4 faktura ditugu. Ekaina, uztaila, abuztu eta irailekoak, eta lehenbizikoak irailaren 12an erregistratu ziren. Ematen du enpresak ez zuela beharrik kobratzeko. Guztira 28.000 euro, hurrengoan 3 faktura daude. Bata urtarrilekoa, otsailekoa, martxokoa eta apirilekoa, bestea maiatzekoa eta 3. konponketekin lotutakoa. Eta horiek irailaren 13an erregistratu ziren. Ematen du ez zuela premiarik enpresak, eta 3. 18 faktura daude. Guztiak irailaren 11-tik 12 bitartean erregistratuta. Naiz eta martxoan, apirilean, maiatzean, ekainean, uztailean eta abuztuan emandako zerbitzuei buruzkoak diren. Guztira 57.000 euro baino gehiago dira. Enpresa honek ere ez zuen kobratzeko presarik, ematen du, behintzat. Beraz, beno, pentsa dezakegu, irailaren 10ean norbait hasi zela lanean udalean, eta erabaki zuela zer egin faktura horiekin, edo agian enpresei eskatu zitzaien kobratzeko itxaron behar zutela. Ezin dugu ulertu zerbitzua urtarrilean ematea, eta faktura erregistratzea eta ordaintzea urrian, ez dugu ulertzen. Baina badago beste galdera bat. Zer errespetu dio gobernu talde honek enpresa pribatuari? Fakturak 8 hilabete beranduago ordaintzea da errespetua edukitzea, edo enpresei esatea eman behar dituztela zerbitzuak eta ikusiko dugula noiz kobratu, uste dugu ezetz. Uler dezakegu akatz bat egon daitekela, edo nork egin dezake akatza edo erru bat izan, edo 2, edo 3, edo 4. Gauza batzuk akatza baino gehiago dira, egia da departamentu honetan desbarajuste itzela egon dela, egia da nolabait faktura hauek hemen agertu izatea, nolabait desbarajuste hori konpontzeko bidean dagoela pentsarazi dezakela, baina gogora ekarri nahi dugu ere, logikoen alitzatekena, izango zen fakturak sortu ala ekartzea. Hilabetero pleno honetara ekartzea. Urgatxirekin eta beste fakturarekin gertatu den bezala. Hilabetero etorri dira pleno honetara. Ez dira bapatean etorri, ez dakizen faktura zantzian, baina 18 eta 4, 22, 25 faktura bapatean. Urtarrietik ona datozen fakturak. Hori ere ez da logikoa, eta hori ere konpondu beharreko zerbait da. Eskerrik asko, beste norbaiteak? Andrade jauna? Sí, gracias. Eskerrik asko, gure iritzia berriro azaltzearen gaurkoan arazoa haratago joan da. Hemen zenbat 5 faktura daude, 5 kasu desberdin kudeaketaren utxarteak ezagutzen dituztenak. Desidia gonda, negligentzia handia gonda udal honetan, guk badakigu, pausuak argia direla kontratuak bukatu dira, ez daude kontratu berriak prest, ez dakiz zer.
beti zerbait. Eta beti esan izan diogu gobernu talde honi agenda bat erosteko, ordainketetarako, ze gero kontua da kontratuak kateatzen dituztela eta dena direla aitzakiak eta aitzakiak. Kontrataziorako aitzakia duzuen bakarra zeu ezarete. Beraz, gobernu taldeak diote dena betetzen ari dela, eguneratuko dutela zerbitzu berri hau eta azken faktura hau dela, eta horregatik lehenengoan abstenitu ginen, baina, klaro, gainerakoak utzikeria utza dira eta kontrabozkatuko dugu. Protestatzeko, besterik ez. Gobernu taldearen lan egiteko moduaren aurka protestatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Uriarte jauna. Bai, alkatean eskerrik asko. Bueno, sin entrar a lo que es la Eta, bueno, zerbitzuaren eskaintzara berera sartu gabe. Udalaren zerbitzuak ematen dituzten enpresa fakturak aurkezten dituzte egoki deritzenean, ez dago gure kontrolpean eta aurkezten dituztenean orduantze arduradunek, ordaintzeko pasatzen dizkigute. Kontratu konkretu honetan, arlo kudeatzaileak egin duen gauza bakarra izan da, zerbitzua eskaintzen segitzea, defendatzea, guztiok dakigulako, zein arrisku dagoen pertsonen lan kontratuak aurrera jarraitzen ez badu, zerbitzua eskaintzen jarraitzen dutelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honez beste 152. Puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena Kontenur SL-eri fakturak ordaintzeari buruzkoa. Batzordaren proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen valorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturekin bat datorren zenbatekoan honako zehetasun hauen arabera. Guztira dira 23.688,18 euroko fakturak eta ordaintzea Kontenur SL-eri. Ocio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andre. Eskerrik asko, alkate Andrea. Esango dugu kontratu hau da, sinatuta daukagula eta gainera indarrean sartu dela irailean. Zerbitzua eskaintzen ari ginen aurreko pleguaren arabera, eta plegua iraungi zen, kontratu espedientea denboraz kudeatu aurretik. Zentzu horretan, enpresak zerbitzu eskaintzen jarraitu zuen, maiatzaren 31 arte. Eta horregatik gaur fakturak dakarzkigu. 2024ko urtarriletik maiatzera bitartekoak. Hemen ditugun faktura dira osoko bilkura honetan onesteko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Sí. Nos decía antes el portavoz de Lehen EAJko bozeramaileak esan digu, que las empresas presentan las facturas. Enpresek fakturak nahi dutenean aurkezten dituztela. Eta ordaindu ezean, zerbitzu eskaintzen duten pertsonen lan kontratu arriskuan dagoela. Baina 7 hilabete beranduago ordaintzen badira fakturak. Kontratu honetan, eskaera honetan, Kontenurren fakturetan, datu batzu daude azpimarratu beharrekoak. Kontenurri, kontratu txiki bezala ordaintzen egon ginen, abenduaz geroztik. Kontratu txikiak kateatuta, 2021ko abendutik. Hemen ditugun fakturetako bat ordaintzeko dena, hain zuzen ere, 2024-00-356 fakturak, erreferentzia egiten die urtarrila, otsaila, martxoa eta apirileko zerbitzuei. 157.000 euro gaitzik. Ziur, jente asko kontratu txiki hoiekin erlazionatzen duela zenbateko hori. Bere garaian salatu genuen kontratu txikia modu desegokian erabiltzen direla. Apirilean hain zuzen ere. Beraz,
Bat hasten da batuketak egiten, bat gehi bat bi, bi gehi bi lau. Beraz, kointzidentzia handia da, kontratu txikien salaketa egiten denean enpresak faktura bat kentzea, erabakitzea, eta faktura hori maiatzean, uztailean, ekainean, ez, iraian aurkezta erabakitzea. Zerbaite, pentsatzera gara matzan norbaitek enpresari izan diola, mesedez itxaroteko pizkatxo bat beste modu bat erantola daitekelako ze fakturen aurkezpena. Enpresa honi eta beste batzuei, eta espresuki galdetu dugu zergatik gertatu den hau erregistroan. Birritan galdetu izan dugu, eta ez dugu erantzun ni jaso. Beraz, gauzak esaten direnean eta esaten denean enpresen erabakia dela, nik ez dakit, suposatzen dut egongo direla enpresa batzuk izugarrezko finantza gaitasuna dutela, eta lasai-lasai zerbitzuak eman ditzaketela da 7 hilabete beranduago ordaindu. Baina, ulertzen dut beste enpresa batzuek ez dutela finantza gaitasun hori, baina badirudi udalarekin lan egiten duten guztiek erabakitzen dutela, ez dakiz zenbat hilabete beranduago kobratzea berdin zaielako. Behar bada gaizki pentsatzeko gara, baina guk hori ez dugu sinesten. Bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, Partido Popularra. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honez beste, da 33. puntura pasatuko ginateke, erabaki proposamena TK Elevadores Espainia SLUri fakturak ordaintzeari buruzkoa. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioaren arabera, zerbitzu mailaren aldeko kalte ordaina finkatzea, udala bidegabe aberastea saihestuz aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoan. Zertasunak horra gertzen dira eta guztira direz 47.415,43 euro ordaintzea TK Elevadores Espainia enpresari. Ocio Andrea. Eskerrik asko alkate. Eskerrik asko alkate Andrea. Aurreko kontratuan bezalaxe, kontratu berri hau ere sinatuta dago, indarrean dago, 2024ko abuztuaz geroztik. Aurreko kontratuaren barruan bazegoen aukera bat, beste urtebetez luzatzeko, baina arloko gizakatz baten ondorioz ez ginen garaiz ibili. Akatz hori ikusi bezain pronto, plegu berriak idazten hasi ginen, eta azkenean martxoan kontratatzailearen profilean argitaratu zen, eta horrela hasiera eman genion lizitazio prozesuari, eta abuztuan sinatu zen kontratu berria eta indarrean sartu zen. Gaurkoan, osoko bilkurara, dakartzagu hilabete horien tartean sinatutako fakturen onespena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Jarruz baditza eskatzen, bai, Uriarte jauna. Ez puntualizazioa bakar bat egiteko, tolos cada 3 meses. 3 hilabetero diruzaintzako txostena dakargu osoko bilkurara, eta hortxe ikusten dugu. Hornitzaileei ordaintzeko batez besteko epea 5-6 egunekoa dela eta legea betetzen dugula erakusten da beraz. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honez beste 124. puntura pasatuko ginateke. Hasierako onarpen proposamena, musika eskola toki erakunde autonomoa desegitea, baterak eta bidez kulturetxea teak bereganatu du dezan. Izena aldatzea kulturetxea teatik, Getxo Kultura teara. Getxo Kultura tearen estatutu berriak onartzea. Hemen gogorarazi behar dugu, emendakinak ditugula. Batzordearen proposamena alde erabakikorrean horrela dio, lehenengoa. Hasierako onespena ematea honako honi. Bat,
musika eskola toki erakunde autonomoaren desegiteari, kulturetxea tokiko erakunde autonomoaren zurrapen bidezko fusio bidez. 2025ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. 2. Kulturetxearen izen aldatzea aurrerantzean Getxo Kultura izen hartuko du. 2025ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin. 3. Getxo Kulturaren estatutuak 2025ko urtarrilaren batetik aurrerako ondorioekin espedientean erantzita daude. 2. Onartzea 2025ko urtarrilaren batetik aurrera musika eskola desegitearen ondorio hauek. Getxo Kultura fusio bidez zurgatzeagatik. 1. Musika eskolako langileriak Getxo Kulturako lanpostuen zerrendan sartzea. Zerrenda hori subrogatuta geratuko da musika eskolako laneko eta gizarte segurantzako eskubide eta bete beharretan. Bai eta gizarte babes osagarriaren arloko bete behar guztietan ere. 2. Getxo Kultura zurrogatzea musika eskolak zituen ondasun eskubide eta bete behar guztietan, eta egun horretan indarrean zituen kontratu, hitzarmen eta diru laguntza guztietan zurrogatuz. 3. Erakunde bakoitzaren musika eskola erakundea eta kultur etxea erakundea aurrekontu likidazioaren egoera horri bereiziak lortzea finkatuak aparte 2024ko abenduaren 31an, 2024ko kontu orokorrean sartzeko. Kontu horrek era berean barne hartuko ditu esaten duten gainerako dokumentu guztiak. Egoera balantzeak, danak 2024ko abenduaren 31ko datan, galera eta irabazin kontuan, memoriak eta barberizita. Hala ere, 2025ko kontabilitatea, 2025ko urtarriaren batean, irekiko da ekitaldiko hasierako balantzearekin. Getxo Kultura erakunde autonomo berriaren 2025ko aurrekontuarekin bat etorriz, bere izango baita bakarra. Eta era berean 2024ko abenduaren 31an aterako diren bi balantzeak finkatzearen emaitza. 4. Desagertutako Andres Isasi Musika Eskola Tokiko erakunde autonomoari lotutako jarduera ekonomiko ororen diru-sarrera eta ordainketa guztiak Getxo Kultura Tokiko erakunde autonomoaren kontabilitateari eta aurrekontuari egotziko zaizkie, itxita dauden aurrekontuen eta aurrekontuz kanpoko kontuen ordaintzeke dauden saldoen mugimenduak barne. Hori guztia, itxitako aurrekontuen egikaritzapenaren naiz aurrekontuz kanpo konplemenduen egoera horretan jasoko da. Zeinak kasu guztietan bi erakundeen bateratuko baitira 2025ko kontabilitatean. 5. Udalbatzaren erabaki aplikatuz, kulturetxea tokiko erakunde autonomaren banku kontu gordailu eta beste dosi finantza aktibolen titulartasuna izena aldatuko da. Eta horren ordez ondorengoa izango da erakundearena jarri, Getxo Kultura Tokiko erakunde autonomoarena. Alegia, nola nahi ere mantenduko dira aipatutako lehenengoari esleitutako identifikazio fiskala zenbakiak eta gintzariak. Horre guztiak ondoriok izango ditu 2025ko urtarrilaren batetik aurrera. 6. Udalbatzaren erabaki aplikatuz musika eskola tokiko erakunde autonomoari dagozkion banku kontuak ordailu eta beste edozein finantza aktibo izteak kudatuko da. 2025ko urtarrilean batean ondorioak izateko moduan. Horiek horrela Getxo Kultura Tokiko erakunde autonomoaren diru-sarrera eta ordainketetarako kontura intzuldatu beharko dira horien saldoak edo hala badagokio erakunde horren titulartu zeuneko den diru bilketarako murriztuko beste kontu bat ireki helburu berdinetarako. Hau ez dire ezestatu beharreko kontuak, hor agertzen dire kontu biak. 2025ko urtarrilaren batetik aurrera, Andres Isasi Musika Eskola Tokiko erakunde autonomoaren bete beharra betetzeko jarritako fidantza eta bal guztiek ondorengo tokiko erakunde autonomoaren Getxo Kultura Tokiko erakunde autonomoaren bete behar berdinei erantzungo diete erakunde horren ardurapean egongo baita horien edukitza eta zaintza eta berezko egongo da ere berme horiek dagozkien hartu beharreko erabakiak hartzea. 3. Hasierako akordio hauek Bizkaiko aldizkari ofizialen eta iragarki olean argitaratzea eta alegazioak aurkezteko 30 egun balioduneko epea irekitzea. Erreklamaziorik aurkezten ez bada, erabaki hau behin betiko bihurtuko da automatikoki. Behin betiko erabakia eta estatutuen testu osoa Bizkaiko aldizkari ofizialean eta ediktuodean argitaratuko beharko da eta estatuko eta autonomia erkideko eta toki sektore publikoko entitateen inventorioari jakinarazi beharko zaio. Estatutuak toki arobidearen organiko legaren 70. artikulan zeratutako epea igar ondoren sartuko dira indarrean eta inoiz ere 2025ko urtarrilaren bata baino lehen. 4. Erabaki honen berri ematea honen eraginpean dauden tokiko erakunde autonomoi eta udal arloi bere eskumenen esparruan erabakia betearazteko beharrezko erabakiak har ditzaten. 5. Egungo kulturetxea egungo kulturetxearen kontseilu errektorearen osaera berrestea Getxo Kulturaren kontseilu erroterarako.
Eta seigarren toki araubidearen oinarriak aurritzen dituen legaren ondago eta 5 artikuluan aurreikusitaren ondoritarako Getxo kultura, Getxoko udaleko kontu hartzailetza arloari atxikitzea. Uriarte Andrea. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea, egun ondan hori berriz be. Bueno, puntu honetan Andres Isasi Musika Eskola eta Getxoko Kulturretxearen arteko bat egitea dakargu. Dagoeneko musika eskola eta kulturretxeko artezkaritza batzordetan jorratu dugun gaia da, baita be antolakuntza batzordean. Beraz, puntu honetan, musika eskola kulturretxearen barruan integratzea da dakarguna. Horretarako, hainbat artezkaritza batzorde pasatu doguz, eta honek be, musika eskolaren LPS eta be kulturretxean sartzea ekarriko luke. Hainbat deialditan joan jatzue hainbat dokumentazio, espediente guztionek behar dauen informazioa, txostenak, teknikoak, baita presidentearen memoria, eta beraz bat egitearen helburuak honek dira, baliabideak optimizatzea, eraginkortasun operatiboa hobetzea, hezkuntza eta kultura eskaintza hobetzea, irismen eta ikusgarritasun handiagoa lortzea, kudeaketa eta koordinazioa hobetu, inpaktu eta ikusgarritasun handiagoa eta erkidegoa indartzea. Formakuntza eta sorkuntza eta erakusketa zikloaren garrantzia maiganean jartzea, honetan formakuntza, sorkuntza eta erakusketa zikloan eslaboi bakoitzaren balio erantziari jagokon garrantzia emongo jako eta tartean produkzioak edotako produkzioak txertatuz. Euskal kultura eta euskeraren garrantzia be presente eukiko dugu, euskal kultura eta euskera bat egiteak euskeraren irakaskuntza eta erabilera indartuko dauz kultura eta hezkuntza jarduera guztietan. Jarduera honen jarraipena eta belaunaldi barrientzat indartuz eta bermatuz. Errotzea eta tradizioak, dantza tradizionalak, sustrai tradizionaleko musika, bertsolaritza eta tokiko jaialdiak integratuko dauz kultur eta hezkuntza programazioan, herritarren artean pertenentzia eta arrotasuna zentzuna indartuz. Liburutegien, liburutegi artxiboen eta musika funtzen arteko sinergiak indartu. Barrikuntza eta tradizioak uztartu. Eta beraz, espero diren emoitzak optimizazio ekonomikoaz aparte, gizarte eta kultura kohesioa, barrikuntza eta sormena, kultura referentziak eta lidergoak. Ondorioz, Getxoko Kulturretxeak eta Andres Isasi Musika Eskola bat egitea aukera historikoa da udalerri kultura eta hezkuntza eskaintza indartzeko, baliabideak optimizatzeko eta Getxoko Bizkaiko lurraldean eta Euskadiko abanguardian erreferente kultural gisa kokatzeko. 2030 agendaren garapen iraunkorreko helburuaren barruan, ekimen honek persona eta eragile kulturalean erdigunean jarriko dauz. Inklusioa eta aniztasuna sustatzen dauz. Baita be barrikuntza eta sormena, etorkizuneko belaudinetzeko garapen kultural iraunkorra eta kalidadezkoa ziurtatuz. Aitatutako arrazoi honek erakusten dabe, Getxoko Kulturretxeak eta Andres Isasi Musika Eskolak Getxo kulturak bat egiteak sinergia positiboak sortuko dauzana. Baliabideak optimizatu eta kultura eta hezkuntza proposamen aberatsagoa eta anitzagoa eskainiko dutzoz Getxo osoari. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien, como ya manifestamos... Eskerrik asko Alkate Andrea. Bueno, artezkaritza batzordeetan esan bezala, logikoa iruditzen zaigu, fusio hau, batez ere simplifikatzeko helburuarekin egiten bada. Zentzu horretan, bi erakundeek arlo berberak lantzen dituzte, kultura, eta dokumentazioan adierazi bezala, espazioak partekatzen dituzte. Batzuetan horren bestez, fusio logikoa iruditzen zaigu. Hala ere, argumentu horiek, eraginkortasuna eta efizientzia hobetzearenak, eta balio digute baita ere nolabait planteatzeko kulturetxea udalaren barruan sartzea. Azken finean, arrazoi berberengatik, langileria, baliabideak eta partekatzeko.
se nos dieron algunos argumentos como que... Eta argumentu batzuk eman zizkiguten esate baterako, kulturetxearen kasuan, langileriaren kontratuak espezifikoa direla, ordutegi espezifikoekin, edo kultura promozionatzen jarraitu behar dela erakunde propio baten barruan. Nik uste dut horixe berbera ere aplika daitekela udal barrutik ere, udalean badaude langileak, askotarikoak, eta ez dago inongo arazorik pertsonal arlotik. Kultur sektoreak edo getxoko kultur etxeak oroar zerbait propio gisa funtziona dezake kultura sustatzeko helburu berarekin. Udalaren barruan egon arren. Horren bestez, uste dugu fusio hau positiboa dela, baina iruditzen zaigu egokia litzatekeela tarteko pausu modura planteatzea. Eta, 2016an elkarlanean hasteko pausua eman zen bezala, fusioa bukatzeko, uste dugu modu berean plantea dezakegula etorkizunera begira kulturetxea udalaren egituraren barruan sartzeko aukera. Beste udal batzuek egin duten bezala segure inguruan. Bestalde, estatutuen kontua daukagu, izan ere estatutu berriak onetsiko ditugu, erakunde autonomo berrirako, eta zentzu horretan 3 emendakin aurkeztu ditugu, lehena parte hartza hobetzeko, eta erakunde nagusien ekarpenak ere hobetzeko, parte hartze zuzen eta presentzialaren bitartez, artezkaitza batzordean, eta hau lerrokatuta doa aurreko legegintzaldian egindako eskaera batekin, kultureragileekin batera. Bueno, mahai hau artezkaritza batzorde barruan egon liteke eta ere gehiago aberastuko genituzke artezkaritza batzordearen bilerak. Bigarrenik, beste 2 emendakinak oroar hobekuntza teknikoak planteatzeko dira. Estatutuen testua hobetzeko, Alderdi Popularraren emendakinaren ostean geratu den testua ikusita. Oroar uste dut Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinen testua kontutan hartuta bere horretan onetsi zela, hobe daitekela oroar testua. Gainera, ez dira lenguaia inklusiboarekin idatzi ere, egin, konfusoak dira parte hartzaile kopuruari dagokionez, artezkaritza batzordearen parte hartzaile kopuruari dagokionez, eta ere larriagoa dena. Oposizioko taldeen indarra mugatzen du ezoiko batzordeak deitzeko, eta hau, emendakin hau batzordeetan aurkeztu dugun arren ez da honetzi eta harritzen gaitu. Andrade jaunak prentsan esan duelako gure eskubida murrizten saiatu direla, baina azkenean, lortu dugula. Zuek egiten ari zaretena da, gure eskubida murriztu are gehiago. Izan ere, momentu honetan zuek aurkeztu zuen emendakinarekin ezoiko batzorde bat deitzeko kideen eren batek eskatu behar du. Eta legeak zehazten du laurden batekin nahikoa dela. Beraz, babestuko genuke fusio hau, tarteko pauso modura ulertuta, etorkizunera begira udalean sartzeko, baina ezin dugune egin zera da. Estatutu batzu babestu legearen aurka doa zenean eta parte hartzan mugatzen dutenean, oposizioaren partetik. Girago Andrea. Fusio proposamen hau, gobernu talde osatzen dugun alderdien akordio batean jasota dago eta behar izana ikusi genuen hausnarketa prozesuan kulturplan estrategikoa lantzen ari ginenean. Hautezkaritza batzordetan eztabaidatu ahal izan dugu fusio honen inguruan, txosten tekniko zabala dago, abala emanez, memoria bat ere egin du, president Andreak, eta bertan helburu zehatz batzuk jaso dira, eta baita espero diren emaitzak ere. Esan bezala baliabideak hobetzea, sinergia positibak sortzea, eta proposamen kultural eta edukatibo anitzagoa eskaintzea getxostar guztiei. Kulturretxeko arduraduna jada azaldu du hori guztia. Eta emendakinen kasuan,
onartu eta sartu dira Alderdi Popularrarenak, eta Elkarrekin Podemosenak eztabaidatu dira ezohiko batzordean, pasaden astelehenean. Ez gatoz bat EH Bilduk aurkeztutako emendakinekin eta horregaitik ez ditugu eztabaidatuko eta esandako guztiagatik aldeko boto emango diogu proposamenari. Eskerrik asko. Eskerrik asko, egun guztiei. Hasiko nahi zuzenketekin. Lehenik eta behin gure zuzenketen zentzua salduko dut. Ez gara joango banan-banan, batzu gainera ja asalduten ez dute eztabaidatu nahi. Entzungo dutena bai da, finean bi helburu nagusi dituztela. Batetik agerian da, estatutu berriek azterkari batzordeari eskumenak kentzen dizkiotela, zuzendaritza eta lehendakaritzaren alde gure ustez. Esate baterako, lehen kulturpolitikak diseinatzea eta esartzea bazen azterkari batzordearen eskumena, oraintze, diseinu lan hori ukatzen zaio, eta gure ustez horrek izaera demokratikoaren kontra doa. Bestetik, herri partaidetzea ere agatu nahi dugu. Ezin dugu ahaztu, kulturetzea ez datorrela ezerezetik, bere azterkaritza batzordean kultur eragileen ordezkariek ahotsa eta bozka izan zutela, eta gutxienez horientzat ahotsa berreskuratu nahiko genuke. Baina ez gara oso baikorrak prozesu honen garapena ikusita. Hau ez da berria, hau ez da kontu berria. 2011an jatorria duen proposamena da, 13 urte igaro dira, eta orain presaka eta arineketan gauzatu nahi da. Egia da aurretik, urriaren 10ean, asmo honen berri eman zigutela, gobernuko taldeko bi ordezkarik, baina une hartan esan genien, eta gaur errepikatzen diegu, ez direla moduak. 13 urtetan egin ez dena, 15 egunetan egin nahi izatean. Ez du bukatzen batuketa beharrezkoa edo onuragarria izan daitekenik, baina gure kezka nagusia da nola eta zer baldintzatan gauzatuko den. Eta batez ere, eman zaigun informazioan ez dagoela daturik, ez dago azterketarik, eta ez dago ere ez langileekin adostasunik. Orain arte helarazi zaizkigun txostenak aztertuta, hainbat hutsune eta argitasun falta nabari dira. Baten, lehendakaritzaren memoria aurkeztu digute, bai, memoria, non helburu eta asmo orokorrak aipatzen diren, baina ez dira, datu zehatzak ematen, ez da helburu horiek nola gauzatuko diren ere. Daturik gabe, zaila da ulertzea zergatik iristen diren ondorio jakin horietara. Beste txosten batean, kulturetzean eta musika eskolan hausnarketa bat egin dela aipatzen da. Gaur ere bai hemen entzun dugu, baina argitu gabe dago nork egin duen hausnarketa, azterkaritza batzordeak ez baitira izan, nola, noiz, non, eta zer emaitza lortu den hausnarketa horretan. Horri buruzko informazio horik ez dugu jaso azterkaritza batzorretan behintzat. Ere bai esaten da, langileen integrazioa epe ertainean egin nahi dela. Baina optimizazioa bilatzen baldin bada, lehenik eta behin beharrezkoa da azterketa sakon bat egitea. Kulturetzearen eta musika eskolaren baliabideak zeintzuk diren, baliabide horiek nola uztartu eta batuketak ekarritzaken ondorioak zeintzuk izango diren zehaztu behar dira. Oraingoz, proposamena ustezko hipotesietan oinarritzen da, daturik gabekoa, datu objektiborik gabe, gainera askotan esaten da helburuak eta asmoak batuketarekin lortuko direla, baina daturik ez bada, litekena da, batuketa egin gabe ere emaitza berdina lor daitezkeela. Hori dela eta hausnarketa sakona eta datu zehatzagoak beharrezkotzat jotzen ditugu erabaki arduratsuak hartu nahi baldin baditugu. Ez dadila berriro gertatu, udal euskaltegian gertatzen ari dena. Udal euskaltegia kultur etxearen menpe dago, baina azken urteetan gatazka isil bat sortu da, eta euskaltegiko langileek baztertuak ikusi dituzte euren buruak eta udal euskaltegiaren egoera baita ere. Kesa horiek etengabeak izan dira, eta egoerak ez du hobera egiten. Beraz, ikusita eta hainbat kezka argitu gabe, gauzak ikusita eta hainbat kezka argitu gabe jarraitzen dutenez, gaurko osoko bilkuran ezezko botoa emango dugu. Batzordean esan genuen, gure ezezkoa ez dela behin betikoa, baina zuek
osoko bilkura honetan behin betikotzen ari zarete. Berriro ere, PP etorri zaizue laguntzera, zure mukuloan. Eskerrik asko, Andrea jauna. Eskerrik asko alkate anderea. Ados gaude, kultur-etxeak eta musika eskolak eskatutakoarekin elkartzeko eta arreta hobea emateko herriari. Uste dugu ideia ona eta zuzena dela, bere garaian esan genuen bezala, eta horregatik hain zuzen ere, eta duela asko esan ziguten bezala, fusioa ondo iruditzen zaigo, bi sailak uztartzea guretzat ona da, ez genuen oso argi, nola egingo ziren mugak kontseiluko kidei dagokienez. Uste genuen ordura arte lortutakoa mantendu behar zela. Gobernu taldeak zuzenketak onartu zituen, atsegin handiz, onartzen duelako gure eskubideak ezin direla mugatu. Lehenbizi, presidenteak, kontseiluak, artezkaritza batzordeak izendatu behar du, eta gobernu taldeak esaten zuen presidentak edo presidenteak onartuko zuela zuzendari kudeatzailea, eta ez, guk uste dugu hori kontseiluak egin behar duela, artezkaritza batzordeak egin behar duela, orain arte egin izan den bezala. Eta guk hori mantentzeko eskatu genuen, eta hala egin da. Horrez gain, gutxieneko bilera batzuk eskatzen genituen, gobernu taldeak 6 jasotzen zituen, artezkaritza batzordea 6 biltzeko eskatzen zuen, eta 11 eskatu ditugu guk hilean behin biltzeko, eta horrela gure egoera hobetzen da, eta horrela uste dut errespetatzen dela bazegoena, eta gainera minimo hori betetzen da. Horrez gain, lortu genuen ordezkaritza minimo bat ezartzea 9 eskatu genituen, eta zuzendariak 8 gehi bat 9 esan zuen, eta hori da gutxieneko oinarrizko gutxieneko bat da, eta ez zen jasotzen estatutuetan. Horrez gain, Elkarrekin Podemosek ez zuen proposatzen, ez zuten gutxieneko bat nahi, besterik gabe emendakin bat egiten zuten urtearen hasieran esartzeko, eta horregatik baliteke maiz 4 besterik ez egotea kontseilu horretan 9 egon beharrean guk eskatu dugun bezala. Bat alderdi bakoitzeko gutxi da guretzat, beraz, harrigarria da Elkarrekin Podemosek ez definitzea eta 9 izatea nahi ez izatea. Urrengo legegintzaldian alderdi bakoitzeko bat egotea zer genuen, eta gainera aukera ematen da alderdi politikoek proposamenak egiteko estatutuetan jaso bezala lehen. 3 dira eren bat osatzen dutenak, eta Elkarrekin Podemosek 25% eskatu du, 2,5 da, eta nola egingo da hori oso zaila da, beraz, sinesgarriagoa da 3 izatea, aukera dugunak aurkezpenak edo proposamenak egiteko, 2,5 zaila da bozkatzeko oraingo osaera kontuan hartzen badugu. Eta azkenik, herritarren parte hartzeari dagokionez, EH Bilduk emendakinak zuzenketak aurkeztu ditu, eta guk gobernu taldeak proposatutakoa zabaldu nahi izan dugu, eta 19an onartutakoa erreproduzitu nahi izan dugu herritarrek parte hartzeko batzordeetan. Eztabaida luzea izan genuen, eta baldintza asko aipatu ziren herritarren parte hartzeari buruz, eta horren ondorioz dokumentu bat onartu zen hemen urtarrilean 2019an zehazki, eta guk araudi hori aplikatu nahi izan diogu aurreko legegintzaldietan egiten zen bezala, eta nik uste dut alderdi on guztiak txertatzen direla. Eta gainerako zuzenketei dagokienez, uste dut ez dutela ezer hobetzen. Uste dut ez dutela hobetzen dokumentua aurkeztu du gobernu taldeak, eta guk zuzenketak egin ditugu, eta kulturetzeko zuzendariak horiek hobetu ditu. Beraz, alde bozkatuko dugu, noski proposamenaren alde bozkatuko dugu bere jatorrizko bertsioan luze eztabaidatu dugulako horren inguruan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Bi erakunde autonomotako zinegotzi presidenteak ondo azaldu dagoen moduan, bakar batean egingo dute bat, Getxo kultura izenekoan. EAJ PNVren ustez, bat egite hori positiboa da tal guztietan. Por un lado, fortalece la política. Batetik, kultura eta musika politika indartzen du Getxon
talde bermatzen ditu identitatea eta idiosinkrasia bi erakunde autonomo horietan. Eta hori gure ikuspegitik garrantzitsua da eta oso nabarmena. Izan ere, fokua jartzen du horretan eta argi uzten du zer nolako eskaintza dagoen Getxon eta zer nolako identitatea daukan erakunde bakoitzak. Horrez gain, sinergiak sortzen ditu, bai kultura prozesuan, bai sormen prozesuan, bai prestakuntzan eta profesionalizazioan, etorkizuneko Getxoko artistak sortzeko. Eta horrez gain, sinergiak sortzen ditu alderdi ekonomikoan. Horregatik, aurrekontu gehiago bideratuko da prestakuntza ziklora, sormenera eta erakusketa artistikora bere alderdi guztietan eta bereziki musikan. Getxo kultura erakunde autonomo barrian estatutuei aurkeztutako zuzenketei dagokionez, lehenengo esan behar dugu PPek kulturetxeko batzorde rektorean aurkeztutako guztiak onartu egin genituela. Y aquí sí quiero decir una cosa, Eta hemen, hauze komentatu nahiko nuke. Fusio proposamen hau egiten da, eta lehenik eta behin Artezkaritza Kontseiluetan aztertu da, informazio batzordeetan egon da, eta azkenik ona egarri dugu osoko bilkurara, horren inguruko informazioa eman zen aldi berean. Aldi berean eman zitzaien oposizioko 3 alderdiei, aldi berean eman zitzaien, eta ziur aski ados egongo gara hausnarketa berberekin, Alderdi Popularrak esan bezala, eta Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk esan bezala, ados egon gaitezke hasierako proposamena teknikoa zen, funtzean, eta ulertzen zen, administrazio fusioa eta kezka bat zegoen estatutuak mantentzeko, eta estatutuetan kudeaketa politikorako gaitasuna mantendu nahi zen. Ondo da, luzetik datorren ez, eta luz eztabaidatu dugunez horren inguruan, lehenik eta behin, Artezkaritza Kontseiluetan eta batzordeetan, emendakinak aurkeztu zituzten Alderdi Popularretik berandu heldu ziren Elkarrekin Podemosenak eta ziren heldu EH Bildurenak. Elkarrekin Podemosek aurkeztu zituen informazio batzordera. Onartuak ziren jada Alderdi Popularrenak eta EH Bilduk ez zuen aurkeztu emendakinik informazio batzordean. Eta horren ostean osoko bilkuran aurkeztu nahi izan ditu. Horietako batzuk agian egin dira presaka eta korrika. Horietako batzuk nahiko nasgarriak dira irakur daiteken bezala. Zuzendaritzaren oharrak ikusten baditugu ondoriozta daiteken bezala. Ezin da interpretatu non jarri eta nortzu esari den. EH Bilduk kritika egiten dio fusioari. Eta kritika berbera egiten du alderdi guztietan, oso hitzaldi orokorra da, ez da zehatza. Eta horraino gaitezke, hau da, aurka egin daiteke egiteagatik, eta arrazoiak egon daitezke aurka egiteko. Baina ez dakigu zeintzuk diren EH Bilduren arrazoiak, hala eta guztiz ere, zorionez, fusioa aurrera aterako da, eta Getxoko kultura eta fusi eta musika eskaintza indartua izango da, eskerrik asko. Uriarte Andrea. Bai, egunero barriz be. Hemen gauza batzuk esan dira, parte hartzearen inguruan, eta nik jakin asko gogoratu nauke. Artezkaritza batzordean herritarrek edo alkartek eurek parte hartzeko aukera auki badauki. Alde batetik, espedientean interesatuak baldin badira, Romak jasotzen dauen moduan, deklaratu egiten dabe interes hori eta parte hartzeko aukera daukie. Azkenik, galdezkeen ostean, alderdi politikoen galdezkeen ostean, herritarrek edo alkartek eurek parte hartzeko aukera badauke Artezkaritza batzordean. Baina hemen ikusten abilen agaitik, jendeari estatutuen 20. artikulua aiztu egin jako. 20. artikulua, herritarren parte hartzea. Herritarren parte hartzea bideratzeko, parte hartze kulturaleko foroak sortzea bultzatuko du erakundeak. Presidentziak zehaztuko ditu foro horien eginkizunak, osaera eta regulazioa. Beraz, con la finalizar de canalizar la participación. Herritarren parte hartzea aztertze aldera indartuko da herritarrek parte hartzeko foroen sorkuntza. Bai, egongo dira foroak horretarako. Eta bestalde. Sentido de los votos, de las enmiendas. Emendakinei eta bozkei dagokienez, honakoak izango dira. Como dice, sosten juridikoak dinaren arabera, hainbat
legeagaz bat ez datoz. Hain zuzen be, bederatzi artikulari gehitzeko lehenengo zuzenketa, hau da lehenengo emendakina, 2., 4., 5. eta 7. Beraz, legeagaz bat ez datozenez, edo juridikoki ez danez ondo ikusten, eragozpenak dauki emendakinak horrei ezesko emongo dutzegu. Eta beste gainontzekoei ezetza emongo dutzegu arrazoi diferenten gaitik. Alde batetik batzuk ikusten dugu zala ja idazteko era baten edo bestean jasota dagoalako, espiritu berean dagozalako jasota, beraz testu originalera edo emendakinen bidez osatutako testura mugatuko gara, espiritua berbera dalako, baina idazteko bestera bategaz, eta gainontzekoak ez dugu onartuko egokiak ez dugu zelako ikusten. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Benito jauna. Bai, ez da harrigarria, Andrade jauna, zuk egia ez esateko emendakinak txarto egin dituzuela. Ez du merezi agian erantzuteak, baina egingo dut. Ez da inoiz egongo artezkaritza batzorderik kide bakar batekin. Guk emendakina aurkeztu dugu eta jatorrizko proposamenak esaten du proportziozko ordezkaritza egon behar dela osoko bilkuran bezala. Beraz, ez da inola ere egongo kide bakarra. Baldin eta ez badute kide kopuru berbera alderdi guztiek, eta ikusiko dugu hori gertatzen den edo ez. Eta gero zera esaten duzu? Esaten duzu ezin direla pertsonak zatitu. Entzun esaten duzuna, eta onartu emendakinak ez dituzula ondo egin. Batzordeetan 11 kide daude, eta ezoiko bat deitzeko 2,5 behar dira, 4 bat, eta ezoiko bat deitu dugu duela gutxi, eta ez dugu inor zatitu. Besterik gabe, kontatzen jakin behar da, eta ez da tontakeriarik esan behar hemen, ez onartzeko azken finean ez direla ondo egin emendakinak. Besterik gabe hori esan nahi nuen. Herritarren parte hartzeari dagokionez, bai, 20. artikulua irakurri dugu, eta herritarren parte hartzerako foroak aipatzen dira, baina zer da hori, nola egingo da, nola deituko da, nortzuek parte hartuko dute, zertarako. Hori guztia 20. artikuluan ez da ezartzen, beraz. Guri, iruditzen zaigu, askoz definituago dagoela, eta definituago dagoela, elkartek parte hartuko dutela artezkaritza kontseiluaren barruan, eta beste foro batzuk egingo badira gaizeatzen inguruan, aurrera. Presidentziak eskatuta izango da, estatutuak irakurtzean ondorioztatzen denagatik, baina horrek ez du esan nahi, kultura elkarte nagusiek ekarpenak egin ezin dituztenik artezkaritza batzordean. Bai, igual ez da oso ondo ulertu esan dudana, baina, bueno, guk esan dugu, hasieratik esan duguna. Euki genuen bi ordezkari horiekin euki genuen bileran esan genuen, azterkaritza batzordean esan genuen, eta gaur hemen berriro esaten ari gara, prozeduran zalantza asko ditugula. 13 urte, orain dela 13 urteko proposamena izan da, 15 egunetan ezin dela egin. Gauzak ondo egin behar direla, datuak falta direla, ez ditugu datuak jaso, ez ditugu datuak ikusi, ez dira sakoneko hausnarketak eman, ez batzordetan, ez gudakigunek, beste inon, eta eman baldin badira, ez da horretaz informatu. Eta esan dut, argi dago, PPek albidetuko du, badakigu zelan egiten ari garen gauzak legebiltzaldi honetan, hortan ez gara sartuko, baina bai botako dut, 20. artikuluan, herritarren parte hartzearen inguruan hitz egiten da,
Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak komentatu berri du. Nik eratzuko dizut. Artikuluan garbi esaten du. Presidenteak zehaztuko ditu foro horien eginkizunak, osaera eta regulazioa. Guk hasieran, ezan duguna. Eta guk hasieran, gure zuzenketen zentzua esaldatzeko, esan duguna. Estatutu berri hauek, azterkari batzordeari eskumenak ketzen dizkiola, zuzendaritza eta lehendakaritzaren alde. Honekin ere, ez dugu ukatzen, eta berriro esango dugu, esan genuen bertan, esan genuen lehenengo bileran, esan genuen batzordean, eta esaten dugu hemen, ez dugu ukatzen, batuketa hau beharrezkoa edo oneragarria denik. Baina gauzak ondo egin behar dira, eta gure diskurtsoa edo zertarako balion baldin badu, agian da, udal gobernu honek gauzak beti berdin egiten dituelako, eta gauzak ondo egin behar dira. Hausnarketak ondo eman behar dira, eztabaidak zintzoak izan behar dira, eta bitartean, horrela ez den bitartean, gu ezezkoa bozkatuko dugu. Andrea jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Xavier Benito jauna. Batzordean. Hirigintza batzordean, ez gara 11 baizik eta 9 eta 3 sinatu zenuten Alderdi Popularrak proposatzen duen bezala eta ez 2,5 belarri batek ezin duelako sinatu. 9 gara, ez 11. Alderdi Popularrean inork ez du txosten juridikorik egin behar argibide batzuk eskatu zizkiguten, esan ez zuzenak zirela, eta onartu genituen zuzenak zirelako, eta horregatik aldatu da apur bat gure zuzenketen edukia. Nik espero dut, laster eskerrak ebate Alderdi Popularrari zuzenketa hauek egiteagatik, zuzendariari eta artezkaritza batzordeari eskertuko diogu egindako aldaketak egin izana. Nik uste dut, zuentzat, ez ezagunak zirela araudi hauek, eta hemendik aurrera aukera izango duzue lan positiboagoa egiteko kontseiluetan. Eskerrak gure emendakinei eta proposamenei, mi esker. Gaur, posik egoteko eguna da, azken batean getxo kultura sortzen da, aspaldiko asmoa izan da, aspalditik lan egin da honetan, eta bakarrik, eskerrak EAJ-PNV-ren izenean, eskerrak eman edizkiot getxo kultura presidenteari, berarnagatik, eta getxoko alkateari bere borondateagatik, bere impulsoagatik batuketa hau egiteko. Eskerrik asko. Bueno, honez beste enmendakinen bozketara pasatuko gara, nale? Hasieran Elkarrekin Podemosen enmendakinak ditugu eta ondoren EH Bildukoak. Lehenengo enmendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSE Euskadiko Ezkerra. Bigarren emendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hirugarren emendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Orain EH Bilduren enmendakinetara pasatuko gara. Lehenengo enmendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bigarren enmendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hirugarren enmendakina alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Laugarren emendakina alde, EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Elkarrekin Podemos. Bosgarren emendakina alde,
EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. 6. emendakina alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 7. emendakina alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta 8. eta azken emendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Beraz, 134. puntuko proposamena onartzera pasatuko gara. Hasierako onarpenaren proposamena, musika eskola toki erakunde autonomoa, TEA, desegitea, bateraketa bidez kulturetxea TEAk bereganatu dezan, izena aldatzea kulturetxea TEAtik, Getxo Kultura TEAra, eta Getxo Kultura TEAren estatutu berriak onartzea. Aldeko bozkak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, EH Bildu. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Eta honez beste, 135. puntura pasatuko ginateke. Hainbat ebazpenen berri ematea. Aurrekontu gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazten direnak. Batzordearen proposamena hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontuen aldaketaren ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire kredituak eta zenbakiak. Norbaitik hitza? Andrade jauna? Bai, eskerrik asko alkate anderea. Besterik gabe, puntu honetan. Arreta deitu nahi dugu. Kreditu gehigarri bati buruz. 250.000 euro bideratuko dira. Ludoteka berri bat eraikitzera Algortako auzoan. Zehazki, Padre Feliz de la Virgen kalean. Hori, Alderdi Popularra, PSE eta EAJaren arteko akordioaren ondorio da. Horrela, baliabide ekonomiko nahikoak emango ditugu martxan jarri alizateko ludoteka hau hain beharrezkoa dena Algortako auzoan. Eta espero dugu, laster, diseinuak ikusi alizatea eta plangintza ikusi alizatea ludoteka martxan jartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Beraz, 136. puntura pasatuko ginateke, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, kreditu transferentziaren erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi esku ordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire zintzu dire ebazpen horiek. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 137. puntura pasatuko ginateke, finantza iraunkortasunaren 14/24 zenbakidun txostenaren berri ematea. Aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2023ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako diruzaintzako gerakina 2024ko denboraldian gastu orokorretarako erabiltzea dela. Batzordearen proposamena hau da, bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako urriaren 6ko 2024 txostenaren edukiaren jakitun geratzea diruzaintzako geldikina erabiltzeari dagokionez 2024an lehenengo bigarren eta hirugarren hiruhilekotan aurrekontutako aldaketa finantzatzeko. Bigarrena 2024 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskuduna den sailari igortzea osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 138. puntura parkatu? Rodríguez jauna, zaitut ikusi. Vale, bueno, gure ustez, 2023 urtean 27 milioi euro terdiko aurrezki netoa lortzea ez da kudeaketa onaren adibidea, baizik eta egin ez denaren adibidea. Eta urtero hau gertatzen da udal honetan eta hori konpontzeko zerbait da.
Baina gero zer ikusten dugu, 18 alditan jo duela udal gobernu taldeak diruzaintzaren gerakinara 7 milioi eta erdiko euroengatik. Eta beste 22 milioi, ia 22 milioi irabili izan dira kredituak sartzeko 6 espediente finantzatzeko. Bestera batera esan da, 2023 urtean egin behar ziren proiektuak edo lana, baina egin ez zirenak edo bukatu ez zirenak finantzatzeko. Guzti horrek ez du kudeaketa onaren logika betetzen. Y sin duda, estas son herramientas. Eta zalantzarik gabe, tresna hauek hor daude kudeaketa errazteko, aurrekontuaren kudeaketa errazteko, eta aurreikuspen bat egiteko egunerokoari aurre egiteko, baina aurrezpena, ia aurrekontuaren 125 denean eta soberakinera jotzen denean 125 hori gaindituz, eta hori lehenbiziko hiruhilekoetan, logikak esaten du zerbaitek ez duela funtzionatzen. Eta aurrekontu berria egiteke dagoenez, lehenbizi eskatu behar diogu gobernu taldeari tratatzeko errespetuz eta ez izapide soil bat bezala. Inoiz ez betetzeko gero hori. Izan ere, ikusten ari gara, izapidek horrela funtzionatzen dutela oroar. Hemen, esaten zaigu, ordainketa epeak hor daudela, baina ez da kontuan hartzen horiek kontatzen direla fakturak erregistratzen direnetik. Beraz, ikusten dugu nola erabiltzen dituen udal gobernuak izapideak. Aurrekontua prestatzen dienean, mesedez aurrekontuak egokitu benetako errealitateari eta benetako udal honek dauzkan beharretara. Ze behar horiek eta azken aldi honetan ikusten da, udal honetan gabezi izugarriak daudela eta konpontzeko zulo izugarria daudela. Eta horrek ez du inolako logikari konpontzeko zulo izugarriak egotea urtero edo azken urtean aurrekontuaren 27 milioi euro aurrezki netoa izan zenean. Eta espero dut, argi izatea, baina badazpadan igual laburtuko dut. 27 milioi euro aurreztea ez da kudeaketa ona, eta aurrekontuak egitea beti gero ez betetzeko ere ez da kudeaketa ona. Tramite bezala hartzea besterik ez da. Espero dut hau argi geratzea, azken aldi honetan ikusten dut PNV-ko bozeramalaren batek ulergarritasun arazoak dituela. Orduan, enuke nahi nik ulergarritasun arazoiek areagotzea. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Alkateak, eskerrik asko. Bueno, no pensaba intervenir en este pleno. Ez nuen pentsatuta puntu honetan esku hartzea, nahiko ohikoa izaten delako besterik gabe kontu ematea. Izatea besterik gabe, 3 hilean behin ziurtatzen du udalak legezkotasuna betetzen dela, foru araua betetzen dela eta gainerako legeak betetzen direla ogasunari dagokionez. Eta xedapen ekonomikoak betetzen direla besterik gabe egiaztatzen da. Hala, Bizkaiko lurralde historikoan dagoen legeria betetzen dela, ziurtatzen da, eta soberakinaren erabilera oso legezkoa da, oso ohikoa da eta oso normala da. Eta noski, EH Bildu kudeatutako udaletan ere egiten da eta ez naiz hartuko zeinetan. Badaude kreditu gehigarri asko udal horietan onartzen direnak. Funtsean, inbertsioetarako, baina horiek dira kudeaketarako ohiko tresnak. Oso erraza delako hori egitea. Hala, ekitaldia urtarrilaren batetik abenduaren 31ra doa, baina programa, zerbitzu eta inbertsio asko luzatzen dira, berritzen dira ekitaldiaren amaieran, demagun, ezta? Ekitalditik harago doaz, eta horretarako daude tresna horiek. Horretarako ezarri dituzte Bizkaiko batzar nagusiek eta horregatik jasotzen dira foru arauan. Euskadi osoko erakunde publiko guztiek, EH Bilduk kudeatutakoak barne, hau da, guztiok, erakunde guztiok, gaitasuna izan dezaten tresna hauek erabiltzeko, foru arauak gaituta bere kudeaketa ekonomikoa egiteko eta horretarako dago kontu hartzailetza orokorra esateko hori zuzena dela. 3 hilean behin egiten den bezala, beste balorazioak egin daitezke noski, eta EH Bilduk egin nahi ditu balorazio horiek. Egin nahi ditu balorazio horiek, zalantzak sorrarazteko, baina irmoa da txostena eta oso argia ere bai. Dagokigun bezala jarduten dugu, eskerrik asko. Pedro jauna. Bueno, veo que continúan los problemas.
Bueno, ikusi dut ulermen arazoak ditugula oraindik ere. Esan dugu tresnak direla eta aurrekontua kudeatzeko daudela, kudeaketa ona egiteko. Baina tresna horiek gaizki erabiltzen direnean, kudeaketa txarra da horrek. Eta udal aurrekontu batean, erakunde autonomoak barne hartuta 120 milioi eurokoa dela eta 27 milioikoa geratzen denean zerbait gaizki kudeatu da. Bai, badaude proiektuak, urte artekoa direnak eta beste batzuk ez. Kontua da zenbat proiektu honesten diren aurrekontuetan eta gero ez diren egiten. Beraz, nik badakitea jotako bozeramaileak sarritan, basatza edo kaka, espartzitzen duela, baina nik ez dut haue boltsikotik atara, Txostenean bertan agertzen da 120 milioitiko 27 milioira pasatzen dela. Beraz, nahi baduzu jarrai dezakegu kontu hauen inguruan hitz egiten. Baina argi eta garbi ikus dezakegu zein puntutaraino ez diren betetzen udalonen aurrekontuak. Duela 2 urte Areneko parkea egitea erabaki zen estalki eta guzti. Beraz, lekzio horik ez eman. Argi dago argumentoren parte bat eta diruzaintzako soberakinaren erabileraren parte bat ohiko kudaketa teknikei dagorkiela eta benetan izugarrizko kudaketa defizita dago. Behin eta berriro ikusten dugu eta sarritan esan izan dugu nola dauden sail batzuk ez direla enteratzen erdigunean zer pasatzen den ere. Beraz, izan gaitezen serioak benetan gauzak ondo egin nahi baditugu. Eta batez ere, goazen entzutera, antza ulermen arazo asko ditugu eta. Uriarte jauna. Yo, desde luego, escucho, tengo... Nik entzuten dut, eta belarriak nahiko handia ditu gainera. Eta belarriak ondo garbi, beraz, entzuten dut eta gainera uste dut burbuineraino ondo iristen zaidela informazioa eta dena ulertzen dudala. Baina, hemen, aurrekontuaren likidazioen berri eman dugu, kontu orokorraren berri, eta dirusarreren zifrak urtez urte beti dira aurreikustekoaren 100 inguru. Bezatzuk 189, 101 hori beti, kontu emate guztietan. Eta osoko bilkuratik pasatzen dugu hori guztia. Aurrekontuan esaten denetik likidatzen denetara 100% inguru da, prebizioan 100% inguru, beraz, ia guztia betetzen da. Eta gastuetan, ohikoena da, aurreikusitakoaren 100% gainditzea. Izan ere, ia da batzutan diru laguntza europarra jasotzen ditugula, eta beraz, inbertsio gehiago egin ditzakegu. Egia da baita ere, el efecto que he descrito antes. Lehen deskribatu duan efektua daukagula, ez da, gastua baimendu da urte betean, eta egikaritu eta ordaindu da urrengo urtean. Eta hori gerta daiteke horrek distortzio pizka bat sor dezake, eta horrek konfusioa sor diezaioke EH Bilduko zinegotzi hori. Baina bera nahaztuta egoteak ez du esan nahi ez dela ondo azaldu eta ez ulertzea beste pertsona batzuek. Honez beste, 128. puntura pasako gara, kontu hartzailetzaren 16/2024 txostenaren berri ematea. Barne kontroleko 2023 urteko txostena da, Bizkaiko tokiko sektore publikoko erakundeen barne kontrolari buruzko araubide juridikoa arautzen duen Bizkaiko Foru Aldundiaren abuztuaren 22ko 117/2018 Foru Dekretuaren 37. artikuluari jarraikiz egin dena. Batzordearen proposamena hau da. Alde batetik, udaleko kontu hartzailetzak egindako urriaren 21ko txostenaren 16/2024 zenbaki edukiaren jakitun geratzea, txosten hori barne kontrolerako urteko txostena da. Bizkaiko tokiko sektore publikoko erakundeen barne kontrolari buruzko eurobide juridikoa arautzen duena, Bizkaiko Foru Aldundiaren abuztuaren 22ko 117/2018 Foru Dekretuaren 37. artikuluari jarraituz egin dena. Norbait egitza, Uriarte jauna. Puntu hau argiztuko dut. Puntu honen garrantziak berezi dagoelako, urtean behin kontu hartzaile Andereak bere txostena ematen digu eta garrantzitsua da bere kontrolean. Damos cuenta en este punto el informe anual de... Kasu honetan, txosten hau dakargu, legeria betez, zigorri dena, egoki den legoria betez hain zuzen ere. Régimen jurídico del control interno de las entidades del sector público local de Bizkaia.
Alde batetik laburpen bat ageri da, fiskalizazio espediente guztiena, hause jada plenoan, aurreko plenoan jakinarazi zen, eta finantza kontrolaren kasuan kontu hartzailearen txostenak ageri dira, eta laburpena ere bai. Bi kontrol jarduketen kasuan, urteroko kontrol txostenen ageri diren hoien kasuan, honako hau ondorioztatu da. Diru laguntzen kasuan, hitzez hitz irakurriko du. Documentación expresa y sucesivamente requerida y aportada por el área de cohesión social y por la propia Asociación Claretiana para el Desarrollo Humano Sortarasi, porque es lo que se miró con detalle. Y el informe de actuaciones finalmente... Eta bestelako jarduketa txostenean ere esaten da guztietan bete direla modu justifikatuan udalak jarritako kopuruak. Hau da, kontrol finantzarioa eginda, kontu hartzaileak diru laguntza jakin batzuk aukeratu ditu, oso xehetasun handiz aztertu ditu eta dena ondo dagoela ikusi du. Bestalde, gastu portzentaia ere aztertu da, eta ikusi da, analizi honetan jasotakoa aztertu behar dela batez ere kontratazio publikoaren arloan. Pertsonalaren gastu hori dagokionez udal gobernutik eginda, hau kontratu hauek kontrolatu behar dituen jendea, kontratu batzuk ondo daude, baina beste batzuetan gomendio batzuk igorri dira eta oroa denak dira kudeaketa hobea bermatzeko. Eta perfekzionatzeko, horretarako dago txosten hau, hobetzen jarraitzeko. Eta udal gobernua behintzat, bertan jasotako gomendio guztiak kontutan hartuko ditugu, eta egokiden arloari pasatuko dizkio gomendioak. Beste norbaitek, Bildusola jauna. Bai, egia esan eskartzen da gauza batzuk irakurri izan, gu beste gauza batzuk irakurri ditugu txostenean, eta espreski esango ditut. Sostener irakurri daiteke que sigue siendo una realidad que el Departamento de Intervención hitzez hitz irakurri du. Técnicos personales adicionales a los que existían en funciones de fiscalización a quienes encomendaran actuaciones específicamente de control financiero. Eta realitate honekin lotuta, badakigu dagoela hor txosten bat 7/2024 txostena eta ekarri nahi dugu gora. Bertan irakurri daiteke ere, la gran mayoría de las observaciones tiene que ver... Ohar gehienek zerikusia dute gastoi buruzko lehenengo kapituluaren aurrekontu kudeaketarekin lanpostu zerrendei dagokienez. Bestak beste kasuan kasuko administrazioaren benetako behar izanak eta egoerak eguneratzeari eta egokitzari buruzko gomendioak ematen dituzte. Gomendioak alaber, bitarteko eta aldi baterako langileen izendapenei eta kontratazioei buruzko aurreikuspenak egiteari buruz. Aldi baterako programak, zereginen pilaketa, bajen ondoriozko ordezkapenak eta horiek egiturazko dimentsionamenduen defizitak ez estaltzieri buruz. Ezin ahaztu izakegu zentzu horretan artezkarien lana mugatuta dagoela ez guk esan da, berak aitortzen duen bezala. Baina ere urte honetan ikusi ahal izan dugu nola egiten diren obrak lizentzirik gabe eta ez da inoren enteratzen. Edotan nola kontratu txikiak erabiltzen dira, gabeziak estaltzeko kontratazio legea bete gabe edo nola kontratu txikien bitartez ordaintzen diren kafeak eta itxaldi ponposoak eta inork ez ditu kontratatzen kontratu horiek. Beraz, guk behintzat esango genuke hau dena agian litekeena da langile faltagatik izatea naiz eta gobernuak oraindik hau ez onartu. Eta azkenik, txostenera, gaur txosten ekarri duten txostenera itzulita, honek formakuntza gomendatzen du esan den bezala eta baita ere dio que la presidencia de la entidad deberá formalizar... Erakundaren presidentziak ala badagokio kintza plan bat formalizatu beharko du urteko barne kontrolaren txostenean agertzen diren ahuleziak, gabeziak, akatzak eta ezbetetzak konpontzeko hartu beharreko neurriak zehazteko. Beraz, gobernu taldeari eskatzen diogu, lanean hasteko eta ez despistatzeko seriotasuna zalantzan jartzen duten idazkiekin. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Eiguren Andrea. Andrea, yo solo dos matizaciones. Bueno, matizazio batzu baino ez ditute egin nahi, EH Bildu komentatutakoaren inguruan. Berriro diogu,
Kontu hartzailetzatik egindako txostenean, pues se respalda la gestión del gobierno municipal. udal gobernuaren kudeaketa babesten dela eta datuak ikusteri besterik ez dako. 1667 espediente ditugu eta zenbakiak ikusteri besterik ez dago. Baina matizazio txiki bat egin nahi dut, esandakoaren inguruan. Uste dut hau jada iraileko osoko bilkuran landu zela, orduantze ekarri genituelako zenbait lizitazio eta plenoan bere sasoian honetzi izan zen hau eta orain zeren zain gaude. OPEaren ebazpenaren zain. Bortza horretako pertsonak, bete alizeteko pertsonal falta hori, aipatutako arloan, zer gehiago. Osoko bilkurara ekarri da, lantzen ari gara, eta espero dugu alik eta lasterren inkorporatu ahal izatea, manejatzen diren epeen baitan, eta administrazio prozesuak errespetatuz. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, mozioen eta interpelazioen atalean. Bai? Mozioen eta interpelazioen atalean sartuko gara. Bai? Uriarte Anderea, Uriarte jauna. Eberto, 129. puntua, Popular Udal Taldearen mozioa, 101, eraikinaren eraispenari buruzko ikerketa batzordea eratzeari buruzkoa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Orain arte egindako ohiko eta soiko batzorde guztiek ez dute balio izan 101 jauregitxoaren eraispenean gertatu zena argitzeko. Beste urrats bat eman behar da eta iraileko osoko bilkuran gure alderdia proposatu zuen bezala, batzorde berezi bat eratu behar da udal honetan benetan gertatu zena ikertu dadin. Gure araudi organikoak hauze sartzen du batzordeen inguruan. 23. artikula, osaketa. Kopurua izena eta osaera osoko bilkurak erabakiko ditu. Eratzean edo geroago hartzen diren eta horiek aldatzen dituzten osoko bilkuraren erabakien bidez. Udaltalde bakoitzak osoko bilkuran duen ordezkaritza kontuan hartuz. Aldaketak egiteko gehiengo soia beharko da. Horiek horrela, gure udaleko batzorde kopurua eta batzorden izena osoko bilkuren honen eskumena dira. Hildo beretik, azaroaren 28ko 25/08/1996 errege dekretuak, hauze dakar 124. artikuluan. Informazio batzordeak iraunkorrak eta bereziak izan daitezke. Informazio batzorde iraunkorrak izaera orokorreko informazio batzordea dira osoko bilkurak erabaki beharreko gaien banaketaren arabera eratutakoak. Osoko bilkurak erabaki behar ditu alkateak edo udalburua proposatuta, informazio batzorde iraunkorren hasierako kopurua eta izenak eta korporazioen agintalden izan ditzaketen aldaketak. Beraz, oro har osoko bilkura honi eskatzen diogu Alderdi Popularretik batzorde berezi bat sortzeko. Era berean, Alderdi Popularrak osoko bilkurare proposatzen informazio batzorde berezi bat eratzea eta aibatutako legeriaren arabera sortuko litzateke. Hau hartuko da kontuan, alkatea udalburua da batzorde hoien batzorde burua. Hala ere batzorde burutza edozein udalkideri eskuorditu algo ezaio batzordea bera proposatuta barruan hautaketa egin ondoren. Eta gero azaltzen da batzorde hori nola garatuko den. Hala, alkateak... Del mismo modo, proponemos que este pleno apruebe que esta comisión cuente con un asesoramiento y colaboración. Aholkularitza bat izan beharko du batzorde honek, hala proposatzen dugu. Eta datorren 2004ko azaroaren 12an astearte 12etan hasiko litzateke batzordearen jarduera osoko bilkuren aretoan.
Ez dago inolako udalaraurik jauregitxoan eraizpen lotutako politikarien, teknikarien eta enpresen funtzionamenduari edo agerraldiei dagokienez. Horrenbestez uste dugu Bizkaiko Batzar Nagusien araudia aplikatu behar dela era subsidiarioan. Horren 49. artikuluan eta hurrengoetan ezartzen baita ikerketa batzorden antolaketa eta funtzionamendua. Oiek horrela honako hau nabarmendu nahi dugu. 50. artikulua, ikerketa batzorden antolaketa eta funtzionamendua. Eta 4. puntua dio, ikerketa batzordeak batzordan agertzeko eskatu diezaioke edozein agintari publikori, funtzionariori edo herritarri, baldin eta ikerketan lagundu dezakela baderitxo. Artikulu horretan jarraitzen da esanez nola garatuko litzakeen batzordea. Beraz, batzorde hori deituta eta sortuta teknikari eta politikari deituko zaie. Aintzat hartuta eraikuntza enpresak idatzi aitortu duela jauregitxoaren esleizpena, zeina judizialki ikertzen ari baitira, uste dugu batzorde bereziaren zedea izan behar dela gure irigintzarloaren funtzionamendu ulertzea eta argitzea ondoren adierazitako gaietan kooperatibo horri mesede tratua eman ote zitzaion. Kooperatibo horretan bi udalkide gotagatik eta bietako bat sortzaile izatagatik. Lizenziak eteteko argitalpen 18 egun berandu argitaratzea tartean, obra lizentzia arin, hau da, 4 hilabetetan eman izana, gainerako herritarrekin alderatuta. 10 dokumentu falta badira eta akatzak ongitzeko 21 zuzenketa aurkeztu badira, lizentzia ematea ohikoa ote den, edo kooperatiba horri emandako tratu berezia ote den. Ohikoa ote den gure udalerrien tamaina horretako obrak hastea eta udalean ez sohartzea. Udaleko arloen arteko komunikazio falta ohikoa ote den edo ez. Eta zehazki, udaltzaingoak 2008ko otsailean eziolako irigintzarloari jakinarazi bilgailu astunak sartu zirela obra horretara. Kontuan hartuta udaltzaingoaren baimena behar dutela horretarako. Uren lantaldeak 2008ko otsailean eziola irigintza sailari jakinarazi ura mostera joan zirela obra batean zulo handi bat egiten ari zirelako. Hori guztia dela eta udalarren jarri behar izan zen eta eraizpena baino askoz lehenago eten obrak. Ba al zuen horren berri eta ez zuen esku hartu nahi izan? Aipatutako galderen erantzunak eta azalpenak ematen badira jakingo dugu kooperatiba horren aldeko mesede traturik egon ote zen. Hori ze baita argitzeko falta dena. Eraikitzailea dagoeneko aitortu baitu eraizpena eta hori dela eta erantzun beharko baitu auzitegietan. Horregatik, Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko Udalbatzak onesten du ikerketa batzorde berezi bat eratzea idazki honetan azaldutako moduan eta alkateari eskatzen dio bidezko neurriak arditzan udalbatzaren agindu hau betetze aldera. Eta bigarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Alkate Andrea, nik uste dut heldu dela momentua, nik uste dut zuk ere zure iritzia eman behar duzula. Nik ez dakit, zuk uste duzun ondo egiten ari zarela, edo jendeak zer egiten dizun, baina ez zara ondo egiten ari. Guk azalpena behar ditugu, eta uste alkate ez dela behar bezala erantzuten ari. Zuk lehenengo lerroan jarri beharko zinateke batzorde honetan, eta gaurkoan udalbatza honetan, hau, sorrera hau honetzi, eta lehenengo lerroan jarri, idatzen esan bezala, eta oposizioko kide baten esku utzi ardura, komisioaren ardura, eta bestela zuk ezin duzu prentzaguar bat atera, eta esan, ezoiko batzorde bat deituko duzula, eta EH Bildu eta Podemos ere etorri ziren, eta badakizu legez behartuta zaudela. Batzorde horra deitera, baina zu prentzaguarro horretan esaten duzu, eta idatziko dizut zer esaten duen zehazki, zuk esaten duzuna da. Udalbatzan ordezkatuta dauden alderdi politikoek jakinalko dute barruan zer gertatzen den galderen eta barren bitartez. Baina zuk hori diozu eta gero ez da egia. Hau ez da betetzen, prentzaguarren esandakoa ez da betetzen. Gero ezen nolako utzi galderak egiten, eta zuk hemen esaten duzu alderdi politiko guztia jasoko dutela informazioa eta ez da hala. Zuk esaten duzuna da udalak momentu oro legezkotasuna mantendu izan duela eta udal langileria defendatzen duzula. Eta guk ere gobernuaren partetik neurriak hartu eta guztia argitu nahi dugula. Alkate Andrea, hori ez da egia. Zu ez zara neurriak hartzen ari, hau argitzeko. Egunero ganera gai berriak agertzen dira. Zuk batzorde horretan etxeinien itzi funtzionarioi agerraldi egiten eta beraiek agertu behar ziren. Izan ere, esan duzu, zure alderdiko presidenta izanik,
gu teknikari faltaz gainerak esatzen gara eta presidentak esan zuen, berarentzat teknikaria bakarri doa zela, presidentak eskatzen duenean. Eta udaltzaingoaren burua ere batzordeetan agertu zen. Hau da, presidentea EAJaren ordezkari bat bada, teknikariak ez dira etorriko batzorde horretara. Horregatik nik uste dut dekretuetan eta barretan sinesten dugula esan, eta gainerako alderdi politikoi lan egiten ez utzi. Uste dugu ezin direla oztopoa jarri teknikarien agerraldiei edo dokumentuen elaborazioari. Zu prentsaguar honekin hain zuzen ere esan duzu galderak aldez aurretik aurkeztu behar direla ikusteko batzordeko kideek presta dezaketen erantzuna eta bar. Batzordea deitu zenan esate baterako galdetu genuen lizentziaen onespenen batez bestekoa zein den da esan zuten etzekitela eta galdera idatziz erregistratu zen astebete lehenago. Eta eskutzik etorri ziren batzordera eta gero alderdi popularrak esan behar izan zien zein zen horren erantzuna, 2 urte alegia. Eta hori gainera alkate Andreak prentsa oharrean esandakoaren kontra doa. Beraz, batzorde gehiago konbokatu arren ez dute zertarako balio, zuek kolaboratzeko prestez bazaudete. Horregatik uste dugu batzorde berezi bat behar dugula. Leioan egin zen bezala edo Gorlizen egin zen bezala alkate Andrearen kontuak ikertzeko. Eta uste dugu Getxastarrak merezi dutela hau argitzea. Beraz, alkate Andrea, zuk hartu behar duzu erabakia, ez utzi besteek zuri eragiten. Eta uste dugu zuk hartu behar duzula kontua zure eskuetan, batzordonen sorrera onetsi, eta batzorde horretan guri deitu, eta bertan guk ezarriko genituzke jokoaren arauak, eta horrela Getxok zer behar duen argi geratuko litzateke, kontu hau argitzea. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Lehenik eta behin, baiezko bozka emango diogu mozio honi, aurreko azoko bilkuran ere esan genuen hain zuzen ere, babestuko genituela oposizioaren iniziatiba guztiak hau ikertzera bideratuta bazeto zen. Hala ere, esango dut baita ere, alderdi popularreko kideek badakitela proposatzen ari diren hori ez dela gertatuko. Ez da beteko mozio aurrera atera arren. Izan ere mozio badelako, ez da? Eta benetan nahi baduzue batzorde berezia hau sortzea, eta zuek adierazi bezala egitea, gu gure partetik, pospozik gaude, beste batzorde bat sortzeko kontu hau aztertzeko, baina horretarako egin behar duzue akordio proposamen gisa aurkeztu. Baina horretarako lehenik eta behin batzordean prestatu behar duzue. Eta nire taldak hori egin zuen aurreko hilabetean. Zuek badakizuen mundu guztiak dakiena. Blokeo bat egongo da 2 presidenten partetik, lurralde batzordetik zein antolakuntza batzordetik. Ez dutelako erregelamendua betetzen doien ganera barrekari dira, baina zer esan EAJkoa dira biak eta kontuak horrela etxean geratzen dira. Egoera hori izanik alderdi popularretik zoritzarre zuek ezenuten ezer esan. Hau da, aukera polita genuen batzorde bat egiteko, informazio batzorde bat egiteko, eta alderdi popularretik etzenuten ezer egin. Izan ere argi dago eta orain gainera jakin dezakegu udal idazkariak egindako txostenaren arabera, behintzat antolakuntza batzordean batzorde honen sorreraren alde eta puntu hau gai zerrendan sartaren alde bozkatu behar zela, baina gainera Inazio Uriarte gaur aretotik atera eta parte hartzen ari esten horri blokeatu egin zuen aktiboki gai hau gai zerrendan sartzea batzorde hartan. Ikerketa batzorde bat egin zen pasaden astean, behintzat oposiziotik egin ahal izan dugun bakarra. Gobernu taldearen traba gora bera.
izugarrizko esfortzua egin dugu batzorde hau egiteko, eta hortxe ikusten da gobernu taldeak zer nolako interesa duen hau argitzeko. Beraz, alkate andreari gaur egin beharreko galdera hauxe da. Zer eskutatzen ari zarete gobernu taldetik, EAJ-tik? Erregelamendu eta legezkotasuna ere ez errespetatzeko preste egoteko. Horixe da argitu beharrekoa, zergatik? Zergatik ez duzue ikerketa batzorde hau egiterik nahi? Alkate Andreak bere prentsa oharrean, gero esango duzu prentsan asko ateratzen zarela, baina prentsagatik enteratu ginen, zer uste zenuen batzorde honen inguruan, eta bertan esaten zenuen zu zarela lehena jakin nahi duena kontu honegaz ze gertatu zen, baina gero batzordera joan ordez, lehenengo interesduna izan da, ez, erantzunak idatziz bidaltzen dituzu beste norbaitek irakur ditzan. Are gehiago, inplikatuta dauden bi zinegotziak ere ez ziren etorri. Beraiek ere idatziz bidali zituzten erantzunak, baina bizpahiru galderei bakarrik erantzun zieten. Kontu pertsonala zirelako besteak. Beraz, ondasunen aitorpen bat zerbait pertsonala da? Tokiko gobernu batzarra pertsonala da? Ardura politikoak, ardura edo interes politikoak aztertzea zerbait pertsonala da? Argi dagoen bezala ez. Eta batzorde hori, ezoiko batzorde hori egin bazen ere, oraindik zalantza asko ditugu. Eta ez zitzaien erantzun, zergatik, hirigintza disiplinako zinegotziak bilera teknikoetan parte hartu zuen, sustatzaileak proiektua, oinarrizko proiektua aurkeztu zuenean, eta oraindik ez dakigu nola den posible eraizpen hau gertatu izana, eta 8 hilabetetan udalak horren berri ez izatea. Ez ziguten esan ez da ere, zein epe zeuden erantzuteko, edo langileri arlotik nola funtzionatzen zuen, ez ziguten esan ez da ere Uriarte jauna zergaitzik ezen abstenitu antolakuntza batzordean eta botazioa blokeatu zuen, lehen esan bezala, eta horren inguruan zer ikus dezakegu. Zuek zuen partetik ez duzuela adorerik izan, eskatutako txosten horretan, esateko Uriarte jauna abstenitu behar zela batzorde horretan, ez duzu horretarako adorerik izan. Eta hemen diotzuet zuzenean, izan ere batzordean galdetu nizun, behin eta berriro, idazkaritzari eskatutako txostenean agustia lantzen zen, gai zerrendan puntua txertatzea lantzen zen, eta bai, lehentzen zen baita ere presidentaren abstentzioa, eta zen idan ezer erantzun, eta bazen ekiten adore falta gaitizela. Bigarren buelta izango duzu. Por alusiones, todos podría. Alusioengatik guztiok hitz egin genezake, ezta? Eskerrik asko, alkate Andrea, eta egunon guztioi. Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin, mozio honen funtsa ulertzeko ezinbestekoa dela ikustea zertaz ari garen ikerketa batzorde batez ari garenean. Ikerketa batzordi bat organo bat da, eta hori sortzeko konstituzioan esaten da korte orokorretan sortu behar dela. Eta helburua da ikerketa lan bat egitea gai konkretu baten inguruan, interes publikokoa dena. Laneko plan zehatz baten pean, eta kasuko ardura politikoak zehazteko. Horretan ezin da egin da, erantzukizun judizialik zehaztu. Organismo hauen nola funtzionatzen dute? Ondo funtzionatzen dute prebizio konstituzional horri esker, eta hor sartzen da ikerketa batzorde parlamentarioan aurrean agertzeko derrigortasuna. Zigorkodeak gainera delitu eta desobedientzia modura hartzen du horietako batean ez agertzea. Baina horrek ez du esan nahi ikerketa batzorderik egin ezin denik udaletan. Baina ez da oso ohikoa funtzionaltasun faltagatik. Izan ere, ikerketa parlamentariorako batzordeen edo autonomikoen kasuan ez ezik honek ez du legezko baliorik, eta hori badakizue beraz ezin dugu inongo zigor neurririk hartun. Sor dezakegu ikerketa batzorde bat bai, baina ez daukagu legezko tresnarik konparezentzira behartzeko. Eta hau ez da gertatzen bakarrik ikerketa batzordeetan, ikerketa batzorde parlamentarioetan behar bada bai, baina udaletan ez. Zue pasaden hilean eskatu zenuten batzorde honek konparezentzia eskatu alizateko, pertsona batzuen kasu konkretuan, eta zein da realitatea eskatu eska daitekela, baina ez badira gertzen ez dela ezer gertatzen. Bueno bai,
batzordeak ez zuela zentzurik izango. Eta konplikatua izango litzatekeela ondorioak ateratzea. Sortu nahi den batzorde soil balitzateke, gai espezifiko baten ingurukat hori da lurralde batzordean lantzen ari gara. Hain zuzen ere zuen nahi duzuena da batzordean 5 gauza lantzea. 5 galdera. Aurreko batzordean, lurralde batzordean esan duzue, galdetu zela eta eman zen erantzuna. Beraz, logika bera jarraituz gero, batzorde berezi bat sortu beharko genuke aurrekontuaren partida bakoitzeko, zalantzak izanez gero. Gainera, zalantza asko ditugu proposamen honen inguruan. Gaiari dagokionez, nik uste dut, luze hitz egin dugula batzordeetan, prentza horrak atera dira, zehapen espedientea martxan jarri lazanez, konstruktorari, kooperatibari, egia da, itortu beharra dugula, batzordean erantzun gabe geratu zirela, zenbait galdera, pentsatu zelako galdera pertsonala zirelako. Guk, alderdi sozialistatik, ez dugu lan egiteko modu hori partekatzen, guk nahi genuelako erantzunak batzordean bertan ematea, gardentasuna mantentzeko kargu publikoen partetik, eta ertatutakoaren bertsioa kontrastatzeko, ezta? Baina hori azken finean pertsona horien esku dago, era berean uste dugu ez dela momentu egokia ikerketa batzorde bat sortzea orain, espediente administratibo bat ebasteko zain gaudelako, eta horrek zehapenak ekar ditzake, zehapen espedienteak irekita daude, eta modurik garbienean, teknikoenean ebatzi beharko dira. Gainera, erantzukizun legalak daude, egon daitezke behintzat, eta horregaitik fiskaltzan dago kontu hau. Logikoa den bezala, prudentziaz jokatu behar dugu, kontu honetan. Ez duguna ikusi da lanerako plan bat, proposatzen duzunaren inguruko lan plana. Ezoiko ebazpenetan landutakoatik haratago. Ez gaude funtsarekin ados, ez gaude formekin ados, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan du mozio bat, ez da modua, ez da tresna hau eskatzeko. Kontu bat bukatu aurretik. Uste dugu beti errespetatu behar dela inozentzia presuntzioa. Uste dugu beti errespetatu behar direla legez ezarritako prozedurak zehapenak eskatzeko orduan. Eta horretarako pazientziaz jokatu beharra dago, prudentziaz. Era berean empatiaz jokatu beharra dago. Tartean dauden pertsona guztiengatik, judizio publikoaren pean daudelako. Egongo da momentua, erantzukizunak eskatzeko, baina zorroztasunez jardun behar dugu, kargu publiko guztien zorroztasuna da behar duguna. Eta guztiok daukagu obligazioa informatzeko eta karpenak egiteko. Baina, politikak eta dena delako, erantzukizun politiko zein legalak gora bera, izango dugu denbora hori ebasteko. Oraindik subjudize dagoelako dena? Eta espedienteak irekita daudelako. Esandako guztiagatik, ez dugu babestuko, zuen mozioa ez delako erabilgarria eta alderdi teknikotik ere ez duelako zentzurik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Gaia serioa da, esan dugu behin da berriro, serioa da, ondariari egiten diotelako, hemenik gabe 8 hilabete ageriko obrak egon direlako herri erdian eta inor ez duelako ezer egin, serio da hirigintzarloaren egoera eskasa agerian uzten duelako, serioa da balizko mesedeak eztabaidagai daudelako, eta serioa denez gaia, seriotasunez jorratu behar dugu. Y nos parece que esto no es una discusión de bar. Hau ez da tabernako eztabaida bat, ez da tabernako eztabaida bat ere. Alderdi Popularra ona dator erronka bat proposatu alkateari bideo publiko batean. Hori ez da serioa gure ustez. Ez dugu nahi beldurrik edukitzea alkateak, baina ez da serioa hori esatea. Lehenik eta behin mozioak agerian uzten du lehenik eta behin Alderdi Popularreko bozeramailea. Izan ere, Andrade jaunak iraileko osoko bilkurak esan zigun
Romaren 123. Artikuluak ikerketa batzordeak arautzen zituela, eta hori gezurra da, baina ere gehiago. Esan zuen, badirudiela, baten batek hitzesitz esan zuela, oraindik ez dakiela ikerketa batzorde bereziak egitea ahalbidetzen digun legeriarik dagoenik. Eta mozioak ezeztatzen du berak esandakoa irailean. Beraz, non dago seriotasuna? Non dago seriotasuna? Iraileko osoko bilkuran gezurra esan zuen Andrade jaunak, edo ez du legeria ezagutzen. Lehen, ikasbideak eman dizkigu. Estatutuak irakurtzeko kultur etxean ematen du ez ditugula ezagutzen guk estatutuak, agian berak ez ditu ezagutzen, baina aurrekari hauekin ezin ditugu bere ikasbideak kontuan hartu. Horrez gain, Andrade jaunak esan digu erritmoi buruzkoa dela hau. Osoko bilkuran esan zuen erritmoak bete behar zirela. Ematen du ez duela musika entzuten edo deskompasatuta dagoela. Andrade jaunak eta Alderdi Popularrak bi gonbidapen jaso zituen osoko bilkuran irailean. Bata izan zen bilera bat egiteko eta batera tratatzeko gai hau oposizioko taldeen artean, eta beste gonbidapen bat egin zitzaion ezohiko batzordearekin bat egiteko. Bi gonbidapen horiek ez zituen sinatu nahi gu geundelako eta zilegi da, baina gero ez zaigu ondo iruditzen ondo gardentasunerako esatea ez duela parte hartu eta zilegi da. Baina norbaitek ez badu parte hartu nahi bere errua da, eta ez beste ona. Eta orain fiskaltzaren esku dagoenean gaia eta fiskaltzak jotzen duen ikerketarako arrazoiak daudela, Alderdi Popularrak esaten du harago joan nahi duela, baina nora joan nahi du. Hemen argi eta garbi geratu den bezala, baina ez hori bakarrik. Andradek aitortu zuen bezala, osoko bilkunan eta bideoan ikus daiteken bezala ezin da inor derrigortu agertzera, alkatea gonbidatua izan behar dela esan zuen, Andrade jaunak hitzesitz, galdera, hauze da, nora joango gara, nora, zer egingo dugu, proposatzen du zeozer mozioan, eta alkatearen esku uzten du, eta denbora honetan zerbait agerian geratu bada, eta bileretan agerian zeozer geratu bada, hauze da, alkateak gardentasuna agintzen duela, baina ez dela existitzen, hemen esan daia da. Ezohiko batzordearen kudeaketa hasieratik oso txarra izan zen, horren kudeaketa esandakoaren adibide da. Eragotzi zen, ez teknikari soilik, eragotzi zen, alkatea barne, laukideek agerraldirik ez egitea batzorde horretan, ezohiko batzorde horretan. Hala, ohituren kontra, presidenteak irakurri zituen galderak oso azkar ematen zuen presa zuela. Galderak oso azkar pasatu zituelako. Galdera asko geratu ziren erantzun gabe, hori hemen esan da. Beraz, beno. Ez du ematen, borondaterik dagoenik gauzak argitzeko, baina ez hori bakarrik. Antolakuntza eta kontu batzordean, kooperatibistak diren bikideek bigarren aukera bat izan zuten galderari erantzuteko, eta antolakuntza eta kontu batzordean eta une horretan presidentea esen presidentea bera baizik eta beste kide bat, gobernu taldeko beste kide bat zen presidentea, eta presidentea den eta kooperatibista den kideak baimena ematen eskatzen zion esan behar zuena esateko. Beraz, egitateek erakusten dute ez dagoela benetako borondaterik. Esaten da borondatea dagoela gaia konpontzeko, baina gero egitateek ez dute erakusten hori, eta etengabe erakusten dute ez dutela benetako asmorik hori egiteko. Beraz, esan ziguten fiskaltzara jotzeko, eta jo genuen fiskaltzara. Eta hor dago, fiskaltza martxan da. Ezen gure naia, bazeuden beste modu batzuk jarduteko, eta hasieratik esan dugu gai hau larriagotzen ari da eta denbora luzatzen ari da, ez delako egon borondaterik EAJaren aldetik eta oskurantistak izan direlako eta oztopoak jarri dituztelako, eta azkenik gobernu krisi bat daukagu eta berrantolakuntza beharrezkoa zela esango digute, baina gure ustez argi geratzen da krisialdi horrekin zeo zer gertatzen ari dela, eta gobernu taldean zeo zer gertatzen ari dela, eta kontatu nahi ez duten zerbait gertatzen ari dela, baina gobernu krisi horrek agerian uzten du esandakoa. Eskerrik asko. Eguren Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egun on guztioi berriro. Pues como ya anunció el Grupo Popular... Alderdi Popularrak iraileko osoko bilkuran esan bezala, orain denboran ekarri du mozio bat eskatuz ikerketa batzorde bat sortzeko argitzeko zer gertatu den San Nikolas Hamaikako obran. Horren aurrean berriro ere esango dugu
zehatz-mehatz azaldu zen bezala lurralde batzordean irailaren 19an. Berriro ere azaldu nahi dugu esan bezala, jakin eta berehala, hau da jakin zenean sustatzaileak lizentzia urratu zuela, ebazpen bat igorri zela geldiarazteko obra. Horrez gain, eskatu zitzaien legezkotasuna berrezartzeko obra horri dagokionez. Era berean, zehapen espedientea abiarazi zen, zegokien erantzukizuna zehazteko jarduketa horren ondorioz. Izan ere, 3 fatxada eraitsi ziren eta horren ondorioak ezarri behar ziren. Zehapen espediente hori gaur egun abian da ebazpen epearen baitan. Hala, zehapen espediente horrek ezarriko du arau haustearen larritasuna eta horrek ezarriko du zigor arlora helarazi behar den baldin eta delitu bat badira. Horren ostean, iraileko osoko bilkuraren ostean, EH Bilduko 2 eta Elkarrekin Podemoseko bat, batek eskatu zuten ezohiko lurralde batzorde bat antolatzeko eta deitzeko galdera askorekin. Galdera asko planteatu nahi zituzten obraren inguruan. Batzorde hori deitzerakoan, alkate andereak konpromisoa adierazi zuen. Eta bai, paragrafoa hitzez hitz irakurriko dut. Beharrezkotzat jotzen diren beste batzorde egingo dira gaiaren inguruan. Argi utzi zuen bera dela interesdun nagusia hori argitzeko. Eta bera dela interesdun nagusia zehapen neurriak har daitezen baldin eta legezkotasuna urratu bada. Eta ezohiko lurralde batzordea urriaren 18an ospatu zen eta bertan behar bezala erantzun zitzaien galderei. Izan ere, antolamendu juridikoak eskaintzen digun tresna batzorde horiek dira, ezohiko batzordeak, zinegotzik proposatu duten bezala, bestalde, eta ezohiko batzordea antolatu aurretik, EH Bildu taldeak edabideetan jakinarazi zuen, fiskaltzari jakinarazi zizkiola egitate horiek ikertzeko zigorren bat dagoen. Horrez gain, gogorarazi behar da, herritargo batzordean EH Bilduk zenbait galdera egin zituela. Horiek erantzun ziren ezohiko lurralde batzordean, baina haiek berriro ere egin zituzten eta gero kendu zituzten. Eta era berean, antzeko zerbait gertatu zen antolakuntza batzordean. Eta zenbait galdera bertan bera utzi zituzten eta 2 utzi zituzten. Galdera horiei erantzun zitzaien ezohiko lurralde batzordearen aktara jos. Eta Alderdi Popularrak ez zuen galderarik egin. Ez batzorde horietan, ez lurralde batzordean. Alderdi Popularrak isiltasuna mantendu du orain arte. Zilegi da, baina isilik egon da Alderdi Popularra orain arte. Hala eta guztiz ere, orain Alderdi Popularrak mozio bat aurkezten du ezohiko ikerketa batzorde bat antolatzeko gertatutakoa argitzeko eta horren aurrean eta ulertuta alderdi politiko guztiek partekatzen dugula helburu berbera. Nik uste dut denok partekatzen dugula helburua, hau da, gertatutakoa argitzea eta dagozkion neurriak hartzea, dagokionean, nik uste dut ados gaudela horrekin. Guk uste dugu, hori kontuan hartuta, mozio honen aurrean, mozio bat ez dela tresnarik egokiena batzorde berezia sortzeko eta bestalde, ez naiz itzuliko proposamenera, baina mozioan proposatutako guztiarekin, uste dugu ez dagoela lege oinarririk edo lege euskarririk gure araudi organikoan. Eta errepikatuko dut, ez dago oinarri legalik. Aldi berean, uste dugu berebizikoa dela legezkotasuna berrezartzeko espedienteak bukatzea eta zehapen espedienteak bukatzea. Beharrezkoa da. Horiek ezarriko dute zein den jarraitu beharreko prozedura obrari dagokionez. Eta horrez gain, ustezko arau hausteak ezarriko ditu horrek. Eta erantzukizun administratiboak edo zigorarlokoak ezarriko ditu. Eta ezin dugu ahaztu, agertokia aldatu dela irailetik ona. Hala, Bizkaiko fiskaltza martxan da, eta Bizkaiko fiskaltzak jardun beharko du horren inguruan. Beraz, itxaron beharko dugu. Eta prozedura hori guztiak bukatzerakoan, ziur gaude, gertatutako guztia argituko dela. Eta gure ustez, hori da mozioaren helburua. Horregatik guztiagatik, proposamenaren aurka bozkatuko dugu. Baina hori gora behera, berriro ere esango dugu, borondatea dugula
beharrezkoak diren beste ezohiko batzorde antolatzeko. Eta ohiko lurralde batzordeetan jakinaraziko ditugu espedienten bilakaerak. Eta horrekin lotutako jarduera guztien berri emango dugula esan nahi dut. Mila esker. Bigarren vuelta, 3 minutu. Eskerrik asko. Es una pena. La verdad que yo la única palabra que quería escuchar hoy... Penagarria da. Alkateak esan beharrekoa besterik entzun nahi nuen. Beste alderdiek esandakoa ez da interesgarria. Elkarrekin Podemosi eskerrak eman nahi dizkiogu babesa emateagatik. Ikusten da, ez dutela ezer eskutatzeko, eta Elkarrekin Podemos ikusten da heldu nahi dela mugara. Nik erronka bat planteatu nahi diot eta planteatu diot alkateari berak esandakoa entzun nahi dudalako. Nik entzun nahi dut berak esan behar duena. Ez da errastasunik eman jakiteko zer gertatzen ari den 1 jauregiarekin. Eta baietz, esaten badutekidek, etor zaitez ikustera, lehen esan dudan bezala, batez besteko epea galdetzen bazaie teknikariei lizentziak emateko, 2 urteko batez bestekoa badago, 2022an 2 urte behar ziren lizentziak onartzeko eta enpresa honi 4 hilabeteko epean eman zaio lizentzia, zerbait egongo da. Ematen du nik egin behar dudala lana, naiz eta zuei eskatu dizueten lana egiteko, horrela ez da ezer errazten ari. Hala, teknikariak agertzeko eskatzen da eta zure alderdiko presidenteak esaten du ez dela laguntza teknikorik behar eta horregatik ez dela aurkeztu. Eta hurrengo astean beste teknikari bat aurkezten dute beste sail batean. Alkate anderea, gezurra esaten ari dira, agien esaten dute laguntzen ari direla aurrera egiten, baina ez dute laguntzen aurrera egiten. Eta alderdi sozialistari Karbeni pena da. Nik beti elkarguneak bilatzen ditut akordiotara heltzeko eta zuek lotura duzue AJarekin, baina honetan herritarren alde egon beharko sinatekete erantzuna eskatzen dutelako. Eta ez etorri aitzakiekin eta ez aipatu legeak, badakigu ez dela beharrezkoa agertzea, baina eraikitzaile bat eta kooperatibista bat egon bada bulegoetan atea itzita informazioa ematen eta nahi duzuna kontatzen badizu, zergatik ez du azaltzen batzordean. Ziur nago, hemen ez dauden kooperatibistak pozik egongo liratekeela azalpenak emateko eta ziurazki ondo emango lituzke azalpenak arkitektoak eta udaltzainen buruak. Ziurazki pozik emango lituzkete azalpenak ahaztu araudiak. Zu zara bakarra alkate anderea azalpenak emateko. Badakigu zuk daukazula almena hori egiteko, zuk duzu zure esku hori egitea eta bide batez. Fiskaltzara demanda aurkeztu zaio, ikaratuta zaudetelako, oposizioa egiten diozue eta berriro ere gaur gobernu taldea salbatuko duzue. Zuen boskarik gabe ikerketa batzordea sortuko litzateke zuek, salbatzen duzue gobernu taldea. Eta horri esker eta justifikazioarekin, bi zinegotzi horiek abstenitu ahal izan dira. Aurrea hartu diozue presio horregatik. Nik uste dut zerbait duzuela eskutatzeko. Eta lortuko dugu hori erakusten eta berriro ere alkate anderea. Deitu batzorde bat. Naiz eta ez den aterako EH Bilduri esker, batzordea ez da aterako, ez da onartuko batzordea, baina deituzuk, aukera daukazu, dekretua sinatu, deitu batzordea eta hori ikusiko da. Eta bestela, etorri batzordeetara eta ikusi zer gertatzen ari den. Nik uste dut ez duzuela, ez dizutela ematen informazio zehatza, informazio batzordeetan gertatzen denari buruz. Mila esker. Beste norbaitek? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bien, yo quiero insistir en una idea. Eskerrik asko alkate anderea. Nabarmendu nahi dut ideia bat. 2 bide daude hemen. Batetik, argitu behar da, edo ezarri behar dira zeintzuk diren administrazio eta zigor erantzukizunak, iguren andereak esan duen bezala argi eta garbi, eta horretarako prozedura administratiba martxan da. Eta fiskaltzaren salaketa hor dago, eta administrazio prozedurari buruz ez dago zalantzarik. Batzordean esan zen. Nola da posible, zehapen espediente hori hilabete beranduago arte ez irekitzea. Prentzan zegoenean jada gaia, orduan ireki zen zehapen espedientea. Zalantzak daude horren inguruan, baina noski zer gertatzen da. Badaude beste erantzukizun batzuk politikoak direnak. Erantzukizunak politikoak dira, eraizpenari dagokionez, eta hirigintza batzordean esendaturik eman. Izan ere, galdetu zen, zein egoeran zeuden udaltzaintzako eraikinak eta ez dakigu, hirigintza arloak ez daki zein egoeran dauden
udalzaintzako eraikinak, zer nolako zaintza da hori? Hala, ardura politikoak ezarri behar dira, eta zuek hori blokeatzen ari zarete etengabe, eta azkenean lortu dugu ezoiko batzorde bat egitea, baina horretan zuek ez zarete agertu. Garrantzitsuak diren pertsonak ez dira agertu, alkate anderea eta bizinegotziak, eta gainera ez zaie erantzunik eman galdera guztiei. Nik uste dut, erantzun bat eman dezakegula osoko bilkura honetan, eta zure alderdiak ez du kontu hau argitu nahi aktiboki. Baita legeria gaindituz ere, eta araudia gaindituz ere, eta argitzeko helburuarekin ados egongo bagina, agertuko zinateke batzorde batean besterik gabe eta informazio guztia emango zenukete, eskatutako informazio guztia zuzen ere. Eta horrela, ezin dituzkete aldatu beharko gobernu taldeko kideen eginkizunak eta ezin nukete esan beharko batzorde gehiago deituko direla. Ez baduzue deituko eta ez diezue erantzungo galderei zertarako balioko du. Erantzukizun bat badago eta argi eta garbi esan daiteke politikoa dela zuen alderdiarena. Ez duzelako argitu nahi, zer gertatu den eraizpenarekin eta hirigintzarloaren funtzionamenduarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Bueno, uno escucha a la portavoz del PNV. EAJko bozeramailea entzuterakoan, ematen du leku desberdinean bizi garela. Esan du antolakuntza eta kontu batzordean behar bezala erantzun zela. Hau da, ezoiko batzordean behar bezala erantzun zitzaiela galderei, eta antolakuntza kontu batzordean josela aktara, baina ez da esaten nola erantzun ziren 27 galdera horiek. Elkarrekin Podemosek gogorarazi duen bezala, esan zen gai pertsonala zela. 27 galdera zeuden eta gai pertsonala zela argudiatu zen. Eta beste batzuk hauek ziren, Alderdi Popularrak gogorarazi bezala. Zein da batez besteko epea lizentziak emateko, ez dakigu? Beno, horiek izan ziren erantzunak eta esatea ondo erantzun zela, hori bada erantzun ona, bueno, en fin, horrek ez du erabat, ez du batere laguntzen gardentasunean. Eta Alderdi Popularrak kezka handia dauka. Oso kezkatuta dago egitateak argitzearekin eta erronkak planteatzearekin. Eta Elkarrekin Podemosek mahai gainean jarri dio Alderdi Popularrari aukera bat. Aukera daukate antzeko proposamen bat egiteko batzorde batean, bide desberdin batetik joan dadin gaia. Eta zuek arazorik ez eukitzeko gure sinadurarekin. Guk ez dugu hori sinatuko, baldin eta zuek Elkarrekin Podemosekin bakarrik aurkeztu nahi baduzue, baina konpromiso hartzen dugu EH Bildutik hori babesteko. Edo nola ere. Gaztelaniaz esaten da por la boca muere el pez. Eta guk ez dugu esan zein den gure jarrera mozio honetan. Beraz, dena konpontzeko fobiak gainditu behar dira. Pertsonalak edo partidistak eta pentsatu behar da nola lan egin behar den herritarren alde edo nahi denaren alde. Hori da garrantzitsuena. Gainditu zer sina dezakedan alderdi bat badago edo ez badago. Hori da garrantzitsuena eta Alderdi Popularrak ez du hori ulertu nahi. Por la boca muere el pez, gaztelaniaz esaten den bezala. Mozioaren alde bozkatuko dugu. Eta ez eraginkorra izango dela pentsatzen dugulako, edo pentsatzen dugulako beldurra duenik alkate andereak eta kasu egingo diola. Baizik eta uste dugulako ez dugula oztopori jarri behar, erraste aldera apur bat gehiago argitzea orain arte gertatutakoa. Argi dago, gobernu taldeak ez duela argitzen. Gauza batzuk argitu dira. Zulo handi bat eta eraikin bat eraitzita eta obrak 8 hilabetez eta ez da inor enteratu udalerri honetan. Hirigintza sailean ez da inor enteratu naiz eta 19 langile dauden hirigintza sailean. Baina ematen du ez dagoela antolakuntzarik eta erantzukizunak hor daude. Ez ditugu zalantzan jartzen teknikariak, baizik eta hirigintza sailearen zuzendaritza jartzen dugu zalantzan eta hori EAJak dauka zuzendaritza hori. Beraz, hau da egoera. Eta alde bozkatuko dugun arren, gonbidatzen zaitugu Elkarrekin Podemosekin hitz egitera edo Alderdi Popularrak egitera zuzenean eta premiazko mozio bat aurkeztu batzorde batean bestela jarduteko. Alde bozkatuko dugu, lasai. Lasai, ez da kutsatuta ikusiko, baina alde bozkatuko dugu esan bezala. Eguren Andrea. Eskerrik asko. Bueno, en este segundo turno me gustaría
Bigarren txanda honetan, gustatuko litzaidake planteatutako kontu batzuei erantzutea. Alderdi Popularrari, esan beharra dago, alkate andereak erantzun ziela galdera guztiei, ezoiko lurralde batzordean erantzun zien galderei. Alkate anderea ez zegoen batzordean ez delako derrigorrezkoa agertzea, eta gainera ezin da eskatu, legeak ez duelako eskatzen, baina alkate andereak erantzun zien galdera guztiei. Izan ere, antolakuntza batzordea aipatu dut, EH Bilduk planteatu zuen batzorde horretan galdera batzuei erantzuteko, galdera batzuk erantzuteko alkate andereak, eta kendu zituen galderak ezoiko batzordean erantzun zielako galderei alkateak, eta ez naiz hartuko agerraldiaren kontua, baina nabardura bat egin nahi dut. Komisarioa ezen batzordean agertu, gerora Alderdi Popularrak esan bezala. Komisarioa agertu zen eta oso argi utzi nuen, eta bideoaktara jo nahi dut horretarako, komisarioa agertu zen presidenteak eskatuta. Beste batzuetan egin izan dudan bezala. Eta ez agerraldi bat egiteko eskatu zen bezala, eta ez dut denborarik losatzeko. Hirugarrenik, Elkarrekin Podemosek esandakoari erreparatuz, esaten du antolakuntza batzordeko presidenteak blokeatu zuela. Ez zuen blokeatu. Hala, prozedura ez zen zuzena eta idazkariaren txostenak hori esaten du, azaltzen duelako nola planteatu gai zerrendak, Elkarrekin Podemosek gaizki planteatu zuen eta presidenteak ikusi zuen bera zela presidentea. Naiz eta espedienteak ukitutako pertsona izan, bera zen presidentea, eta hortaz, egin zen zuen gauza bakarra izan zen parte hartu, esan ez txostena eskatuko zela, eta bestela egin behar zela, eta bai estatu da, txosten hori aurkeztuko dela, bai lurralde batzordeko presidenteak, bai antolakuntza batzordeko presidenteak ondo jardun zuten. Eta eskatuko nizuke bideoaktara jotzeko. Ez zuen lege oinarririk Elkarrekin Podemosen proposamenak eta Rodríguez jaunari agerraldi ez gain, galderei erantzun zitzaien, agian laburra izan zen erantzuna, agian ez aizu ondo iruditzen, baina ados egon ala ez, erantzun zitzaien galderei eta beste batzordetan gauza beratan. Nik neuk esan dut, bideoaktara jo daiteke, bideoaktak ditugulako eta ikus daitezkeelako. Eta benetan iruditzen zait, errespetu falta handia korporazioko gainerako kidentzat eta inuzentzia ustearen aurkako argudioak iruditzen zaizkit. Hala, berrantolakuntza dekretua nahazten da, susmoekin. Ematen du, susmoak egon daitezkela parte hartzeari buruz hori, errespetu falta bat da, inuzentzia presuntzioa gaineti dago eta proba batzuek hori aurkatzen badute, fiskaltzara jo denez, eskatuko nizueke jotzeko fiskaltzara. Eta ez ilundu gaia. Berrantolakuntza dekretu bat da. Alkate andereak hitzak kendu arte, ni hitz egiten ari naiz. Besterik gabe. Inuzentzia presuntzioa errespetatu behar da. Alusioengatik eta argitzeko. Denari erantzun die, bakoitza besteari erantzuten ari gara, hemen ez da errespetu faltarik egon. Baina gezurre, bai? Ez naiz horretan sartuko. Ez naiz horretan ni hemen isilik nago, gauza asko entzuten ditut, eta ikusten ari naiz nola erabiltzen diran, bai datuak eta bai egin diran gauzak. Nola okertzen diran, eta nola modu batean agertzen diran. Orduan, ez gera sartuko debate horretan, mesedez. Mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak ditugu. Eta honez beste, 140. puntura pasatuko gara, Popular Udal taldearen mozioa Gernika Parkean edaritegia irekitzeari buruzkoa. Muchas gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea eta egunon guztioi.
2012ko apirilean, Neguriko Gernika Parkea herritarrentzat ireki zen eta hilabete ondoren ofizialki inauguratu zen. Parkearen barruan zegoen gunetako bat edaritegia zen. Gutxi gora bera 120 metro karratukoa, zeina ostalaritzarako erabiliko baitzen. Hala baina, 2014ko martxora arte Udal Gobernuak ez zituen onetsi edaritegia ostalaritza establezimendu gisa ustiatzeko pleguak. Lizitazioa utzik geratu zen. Ordutik egondako askotariko Udal Gobernuek ez dute lizitazioaren lehiaketarik egin berriro. Eta uztaileko letren terraza egiten denean salbu, urtean 11 hilabete utzik dagoen higiezina da. Herritarrentzat ez duena ezertarako balio. Uste dugu hori aldatu behar dugula. Azaldutakoagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko Udalak beharrezkoak diren izapideak egin ditzan Gernika Parkeko edaritegia ostalaritza establezimendu gisa ustiatzeko. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal hedabideetan. Ondo da. Justifikazio partean esaten dugun bezala, Gernika parkea herritarrentzat ireki zen 2012ko apirilean. Parkearen barruan instalazioetako bat, anbigu bat izan zen. 120 metro karratu ingurukoa eta asmoa zen, publikoki aurreko alkate Imanol Landak esan bezala, ostalaritza zerbitzua ematea parkeko erabiltzaileei eta martxan jarri zenetik parkea gobernu taldeak 2 urte behar izan zituen zeo zer egiteko eta 2014ko martxoa esari gara. 2 urte behar izan zituen esplotazioaren pleguak egiteko ostalaritza establezimendu gisa erabilia izateko eta utzik geratu zen lizitazioa gobernu batzordearen aktak jasotzen duen bezala. 2014ko akta da ordutik ona eta 10 urte baino gehiago pasa dira. Gobernu talde desberdinak egon dira. Ez dira gai esan udal gobernu horiek beste lizitazio bat egiteko higiezin hau ustiatzeko ostalaritza establezimendu gisa. Eta berriro ere errepikatu nahi dugu, berriro ere ez dutela lizitaziorik atera, naiz eta hori den praktikariko ohikoena lizitazioak egiteko. Lizitazioak utzik geratzen dira askotan ostalaritzaren eremuan eta utzik geratzen dira beti arrazoi berberagatik. Kanona oso altua izaten da lizitatzaileentzat. Hau da, oso garesti ordaindu behar diote udalari. Gogorarazi behar dugu Romo Kulturetzeko kafetegian 2 lizitazio egin zirela eta Gobela Kiroldegiko lizitazioan 3 prozesu egon ziren eta Izerrotako errotan 2 lizitazio egon ziren eta Usategiko kafetegiari dagokionez 3. lizitazioa martxan da orain. Horregatik Alderdi Popularretik eskatzen diogu udal gobernuari utzikeriari usteko bai gai honetan bai beste gai batzuetan eta eskatu nahi diogu lizitazioa egiteko Gernika Parkeko edaritegia martxan jartzeko. Udal higiezin hau bakarrik erabiltzen da hilabete batean. Uztailean erabiltzen da, orduan letren terraza ospatzen da eta hori da erabilera bakarra. Gainerako 11 hilabeteetan ez da erabiltzen herritarrentzat. Pandemiaren garaian eta COVID-19aren garaian eragin nabarmena izan zuen gaietako bat hauxe izan zen. Herritarrak paper higieniko asko erosten zuten eta supermerkatuetan ez zegoen paper higienikorik. Arazo berbera egongo balitz, ez dugu nahi, baina Getxoko Udalak ez luke arazorik izango anbigu horretan paper higienikoa besterik ez dagoelako, biltegi bat da paper higienikoa gordetzeko eta hori da higiezin honen erabilera bakarra. Beraz, guri hori ez zaigu serioa iruditzen. Uste dugu ez litzatekela horrela izan beharko eta hortaz eskatzen dugu beste lizitazio bat egiteko ostalaritza establezimendu honekin. Hala, parkeko erabiltzaileek eta beste herritar batzuek eskertuko lukete zeo zer egitea horren inguruan. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea, berriro ere, sentitzen dut esatea, baina argi dago Alderdi Popularraren partetik behintzat, ez dira asko kezkatzen gure udalerriagaitik eta parke honengatik gutxiago, kezkatuta egongo balira hain zuzen ere, azkar konturatuko lirateke zer nolako disparatea proposatzen ari diren mozio honekin. Aurren parke bat taberna bihurtu nahi duzue. Hori ze dakarzue zuek gaurko proposamenean. Gernika parkea, ez badakizuen nik esango dizuet, da Neguriko parkerik handiena eta bertan
Ehunka familia goten dira seme alabekin, jolasteko, merienda jateko, eta hain zuzen ere, toki horretan, hain zuzen ere, kolumpioen aurrean, nahi duzu ideki taberna basuek. Beraz, nahi duzuena da, alkola kontsumitzea aurra jolasten dauden tokitik 5 metrotara. Eta hain zuzen ere, espazioa galtzea, terraza hori antolatzeko, letren terraza antolatzeko parke horretan. Beraz, mozio honi esan diezaiokedan gauza bakarra, mesedez arduratsuak izateko izugarrizko akatza egin duzu eta mesedez kendu orain. Erretiratu orain. Hau esan da, interes handiz, entzungo dut udal gobernuak mozio honi eman berriko erantzuna da benetan, espero dut negatiboa, eseskoa izatea eta berriro ere ez lizitatzea espazio hau ostalaritzarako jada, aipatu ditudan arrazoiengatik, baina dena den, bai kontu honetan gehiago sakondu nahi dut, izan ere uda honetan bertan, udala kerik gabeko ondartzetara batu da, Areaga eta Eskorriren kasuan, ez Arrigunaga izan da, eta Getxo Kirolaken instalazioak baita ere, beraz nik daukadan galdera zera da. Zentzu horretan aurrera egiten ari bagara zergatik beteko ditugu alkoholez eta kez aurrak dauden inguruan. Nik uste dut hau oso negligentzia larria litzatekela eta horregaitik pozik nago espazio hori lizitatu ez izanagaitik ostalaritzarako toki gisa. Hau guztia eztabaidatzen ari gara, gainera momentu batean zeinetan kongresuan lege aurreproiektu bat debatitzen ari garen, alkohol kontsumotik babesteko gazteak, jada ez gara esaten ari alkohol kontsumotik babestu behar direla. Ez hau gainera esaten ari garena da, demostratu dela inguru hauetan normalizatu egiten dela adin txikikoen aurrean alkohol kontsumoa. Eta hemen esaten da publizitatea ekidin behar dela eta kontsumoak ekidin behar dela eskola inguruetan eta barretakoetan. Eta berriro diot, parke hau espazio horietako bat da eta kolumpioak ere bai. Eta bukatzeko zera komentatu nahi dut. Jolasteko eremu asko terraza handien aurrean daude, taberna handien aurrean horregaitik, aprobetxatu nahi dut eztabaida hau udal gobernuari eskatzeko mesede zerbait egin dezan aurre espazioen inguruan dagoen alkohol kontsumoaren inguruan. Eta alderdi popularrari lehen esan bezala esango diet mozioa baztertzeko. Eskerrik asko. Gonzalo jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, gobernu taldeak legegintzaldiko planaren baitan hainbat proiektu ditu gazteei eta aurrei zuzendutakoak 1000 ditu. Eta proiektuen logika horren baitan koka dezakegu alderdi popularrak dakarren mozio hau. Ambiguaren ingurukoa. 2014 geroztik, hori izan zelarik lizitazioaren azken data, legebiltzarraren legeak, 2016koak, 31. artikuluan debekatzen du alkoholaren kontsumoa eta hornidura adin txikikoak diren espazioetan. Elkarrekin Podemosetik esan den bezala, baina indarrean den aurre proiektuaren kasuan 18. artikuluan debekatu egiten da adingabekoak dauden inguruetan era berean debekatu egiten da edari alkoholikoen publizitatea. Adin txikikoak tartan direnean eta hurbil direnean hezkuntza zentroak. Gizarte zerbitzuak eta parkeak eta bestelakoak. Beraz, araudia esparrua beren beregi esaten ez badu ere parketatik hurbil ezin dela alkohola
kontsumitu tabernetan badakigu ez dela legez jasoa eta kontra bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Zeinek, Bilbao Andrea. Eskerrik asko, egun on guztioi. Mozioa irakurrita ados gaude espazio horri bizitza ematearen ideiarekin. Horrelako espazio batek erabila anitz izan ditzake, eta gainera, parke batean egonda are gehiago. Mozioan azaldu bezala, bizitatzera ateratzen zen ostaleritzara bideratuta izateko eta geroztik utzi dago. PPek proposatzen du bertan administrazio publikoak bultzatutako ostalaritza zerbitzua sortzea, eta aukeretako bat da, baina ez bakarra. Hasteko, kontutan hartu behar dugu parke horren inguruan zerbitzu hori bera eskaintzen duten tabernak eta jatetzak badaudela. Errepide bat dute erdian, baina parketik gertu daude. Gure ustez, inguru horretan beharrezkoa izan daiteke kultura edo kirolarekin lotutako zerbitzua eskaintzen duen parkea. Eskaintzea parkean entregatuta. Esaterako, umeentzako eskaintzarekin lotuta daudenak. Mozioak bera letren terraza aipatzen du. Ipuin kontalariak edo bestelako ikuskizun txikiak antolatzeko ere erabil zitekeen. Horrela, erdigunetik urrun dauden auzoetan ere kultura egitaragoa antolatzeko aukera izango genuke, kasu honetan, Neburi Langileko edo Aiboa auzoan. Edozein kasutan, gure ustez, interesgarria izan daiteke lehenengo bertako erabiltzaileei galdetzea, jakiteko zehazki zeintzuk diren euren beharrak eta horren arabera erabakiak hartzeko. Horregaitik guztiagaitik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, efectivamente la parte expositiva de la moción. Hain zuzen ere, mozioaren alde espositiboan esaten da dena eta ez dut errepikatuko. Baina, bai esan nahi dut, azken urteotako esperientziaren arabera, ezaugarria kontutan hartzen baditugu eta lokalizazioa bera, eta kontutan hartuta baita ere ostalariak aldatuz joan direla pandemiaz geroztik, ez dute berriro gomendatzen hau berriro lizitatzea. Batzuk bazenekiten, baina tira. Hala ere, bai uste dugu erabilera desberdinak eman zaizkiola. Egia da, momentura arte, ez dela beste erabakirik hartun, beste aktuaziorik proposatu, baina badaude esperientzia batzuk kontutan arditzakegunak azken finean, nola esan. Guztiok batera egiteko hausnarketa bat eta akordioetara iristeko. Eta horrela erabakitzeko zein erabilera eman aldiogun tokiari eta akordio batera iritziz gero, egin. Ezezko emango diogu mozioari, baina ezezko horretaz harago uste dugu mezua bestelakoa izan behar dela. Ez da, mezua izan behar dela, aukerak aztertzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Zorrilla Lekerika jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Azkar. Elkarrekin Podemoseko ordezkariari esan behar diogu lantalde bat antolatu dugula eta mantenduko dugula mozioa eztabaidatzeko eta gero bozkatzeko. Esan duzu eta egia da, aurrentzako lekua dela, baina kafetegia bera, Arromoko kulturetxearen kafetegia bera Santa Eugenia parketik hurbil dago eta bertan tabernak bata bestaren gaine geratzen dira. Guztiok ikusi ahal izan dugu nola familia osoak terrazetan daudenak seme-alaba dituzten kolumpioetan jolasten, hori guztiok ikusi dugu. Beraz, nik uste du pizka bat exageratua izan dela zuk egindako afirmazioa, azkarregi aritu zaretela. Eta asoziatu duzue, ostalaritzako negozio bat alkoholarekin, baina tabernetan gehiago egiten da, ez da alkohola kontsumitu bakarrik egiten, eta ez diot nire izenean bakarrik esaten, nik nire gaixotasunagatik ezin dut alkoholik edan, baina ez dakit iruditu jat pizka bat gehiagizkoa. Konturatu behar gara, hainbat establezimendu daudela, ostalaritzakoak, eta, kirol instalazioetan ere, ostalaritzako horiek daude, Gobelan, Faduran, hainbat eta hainbat aurregoten dira bertatik, kirol jarduerak egiten, eta gero bertan ostalaritzako espazioa daude. Eta ez daude familia guztiak alkohola edaten. Horregatik pena ematen dira.
esta propuesta. Lo que no puede ser es que tengamos un inmueble construido o inaugurado hace 12 años y que solo tiene un uso una vez al mes. Eso entendemos que no puede ser así. O sea, Getxo tiene sus necesidades, nosotros entendíamos, porque esa fue la idea original, las cosas como son, fue la idea original del gobierno municipal, que fue quien lo construyó, pues el antiguo gobierno municipal, sustentado por los mismos partidos que gobiernan ahora, y entendíamos que era lo más razonable. Nosotros, simplemente un simple comentario para terminar, porque lo hemos dicho de una manera muy resumida, en Govela tuvisteis que bajar un 40% el canon para que hubiese una empresa licitadora. En la RKE, gracias a una enmienda que presentó nuestro partido, el canon se rebajó un 70% y en Usategui habéis tenido que rebajar un 45%. Esa es la tendencia que vosotros seguís respecto a los establecimientos hosteleros. Ponéis un precio muy alto y las empresas no confluyen. Y luego, hombre, entendemos esto que ha dicho el equipo de gobierno, sí, todavía no hemos tomado una decisión. Habéis tardado 9 años en poner el aseo en ese sitio. 9 años. O sea, poner un aseo público que tampoco es la cosa más costosa del mundo. Entonces, yo me alegro que por lo menos, o nos alegramos que por lo menos digáis que vais a pensar en algo. Es cierto que no nos habéis dicho que estabais trabajando en ello, como suele ser habitual, pero bueno, nos alegra de que por lo menos el equipo de gobierno piense algo y puedan desarrollar algo. Nosotros entendíamos que el establecimiento hostelero era lo más adecuado, pero bueno, lamentamos que no vaya a salir adelante esta moción. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartuko du? Ez, beraz, bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularrekoak ditugu. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak. Eta honekin batera 151. puntura pasatuko ginateke, Popular Udal taldearen mozioa eguneko zentroa irekitzeari buruzkoa. Buenos días, señor alcalde. Zeinek defendatzen du? González del Valle, no la había visto. Bueno, zurea da hitza. Apertura de un centro de día. El Partido Popular ve con preocupación la pasividad del equipo de gobierno que dirige este ayuntamiento en dar soluciones a muchos problemas y muy especialmente a los que atañen a las personas mayores dependientes del municipio. Y una de las necesidades prioritarias de este numeroso colectivo de Getxo es la creación de un nuevo centro de día. Motivo: lista de espera de 22 personas para ser atendidas en un centro de día. Causa: son muchos los años en los que las plazas de atención diurna que presta la Residencia Municipal de Getxo no aumentan. Lo que sí aumenta es el número de personas dependientes y, por lo tanto, la lista de espera. En resumen, 12 personas atendidas, 22 pendientes de atención. Las cifras son claras, la necesidad también. No solo el Partido Popular de Getxo considera más que insuficiente el número de plazas ofertadas en el centro de día municipal, 12. Lo mismo opinan nuestros vecinos, que así nos lo han hecho llegar. Está claro que es necesaria la creación de otro centro de día en la que nuestros mayores puedan interactuar y mejorar así su calidad de vida. Este centro se podría abrir en cualquiera de las lonjas cerradas existentes en el municipio, siempre previo acuerdo con el propietario de dichas lonjas, lonjas que cumplan con las condiciones de espacio y accesibilidad necesarias para llevar a cabo tal fin. Se contrataría personal cualificado para atender a las personas usuarias. En cuanto al horario, la oferta tendría que ser flexible, entendiendo esto como un horario que se acomodaría a las circunstancias de cada usuario. Por todo esto, el Grupo Municipal Popular presenta la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, la creación de un nuevo centro de día para personas mayores en el municipio. Segundo, la habilitación de un espacio existente para tal fin. Tercero, la contratación de personal cualificado para atender a las personas usuarias. Cuarto, que se informe de la presente moción en los medios de comunicación. Kafia jauzeate gustotik. Voy a justificar la... Bueno, orain mozioa justifikatuko dut. Son muchas las veces a lo largo
Legegintzaldi honetan eta aurrekoan askotan gobernu taldeak esan du pertsonan zentratuta dagoela eta neurriak hartzen dituela pertsona erdigunean jarrita. Hala, filosofia hau benetan gauzatu dute lan guztian? Ba ez. Eta zergatik diote ezetz? Ba, itxaron zerrenda 22 pertsonakoa delako eguneko zentroan sartzeko. Zergatik udala ez da pertsona horien beharri izanetan zentratu? Eta zergatik ez dira neurriak hartu defizit horri aurre egiteko? Mendekotasuna duten pertsonei zein idei eragiten die egoera honek. Udalak badaki behar izana badagoela. Eta hain zuzen ere, iraileko batzordean esan ziguten itxaron zerrenda hori existitzen dela 22 pertsona dituela. Eta pertsona kopuru hori ia hartatutakoen bikoitza da. Nola baimendu dezakegu Getxo bezalako udalerri batean 22 pertsonako itxaron zerrenda bat egote eguneko zentroan sartzeko eta zerrez egitea? 22 pertsona hoiez gain kontuan hartzen baditugu azkenean joan direnak, plaza urtez urte plazari ez esan zaielako, ba, imaginatu. Ez gara oso azkarrak izan behar ikusteko gure gizartearen egoera aldatzen doala, familia gero eta txikiagoa dira, emakumea lan munduan hasi zen aspaldi, eta bar. Eta mendekotasun egoeran dauden pertsonek zerbitzu gehiago behar dute harremanetan egoteko beste jende barekin, lagunak egiteko, jarduerak egiteko, labur bilduz, bizitza aktiboa emateko bakoitzaren afizioen arabera. Bizitza duina izateko. Eta ez pasatzeko orduak eta orduak telebistaren baten aurrean. Ilusiore gabe. Ez dezagun ahaztu ez da zaintzailea. Askotan, mendekotasun egoeran dauden pertsoneko 24 orduko arreta dute. Alzheimer kasuetan esate baterako, horrelako kasuetan eguneko zentruak oso ondo datoz eta hoiei esker zaintzailea ez da depresioetan edo agotamendu fisikoetan erortzen. Hala, bera ere zaintzaile izatetik ez da mendekotasuneko pertsona izatera pasatuko. Hala, apoan, agerri dira espazio batzuk non eguneko zentro berri bat, idi liteke, baina hoba da jada existitzen den espazio bat erabiltzea behar izanak alaskatzen duelako. Presasko egoeran gaude, egoera larrian, eta ezin gara itxaroten egon beste eraikin bat eraiki arte. Esan bezala, itxaron zerrenda handia dagoelako. Jada existitzen den toki balitzateke esate baterako poligono gorria ondo situatuta dagoelako, eta laneskoa ere ez da arazoa. Jende kualifikatu daukagulako. Eta erabiltzaileentzat garraiobide egokitu bat jarri beharko genuke irisgarritasuna bermatzeko guztiei. Eta ordainketa moduari dagokionez, modu berea izango litzateke, eguneko zentro guztietan erabiltzen dena, udalegoitzan esate baterako. Getxokoa bezalako udal batean, aukera eta baliabideak ditugu gauzak ondo egiteko, eta horrez gain obligazioa dugu hori egiteko. Udal funtsen dirua getxostar guztiek jarritakoa da, behar izanak asebetetzeko. Eta getxostar hoiei zuzenduta joan behar dira gure inbertsio guztiak. Azaldutako guztiagatik, Getxoko alderdi popularretik uste dugu ez dagoela inolako aitzakiari proposamen hau ez gauzatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Getxoko adineko pertsonentzako eguneko zentro bat irekitzeko eskaera hau historikoa izan da. Adinekoen elkarteek luzaroan egin izan duten eskaera bat da. Eta guk uste dugu hau lehenik eta behin beraiekin kontsultatu beharko litzatekeela, baina nolanahi ere iruditzen zaigu ezinbesteko proposamena dela eta horregaitik babestuko dugu. Eta Getxoko errealitatea zein da gero eta biztanleria zaharkituagoa daukagula, behar izanak aldatu dira. Eta eguneko zentro baterako beharra gorantzoa. Hala ere, hau bezalako baliabidetarako plaza publikoen kopurua ez doa gorantz.
Eta mozioan bertan azaldu den bezalase oraindik ere plaza kopuru berdina daukagu, baina jende gehiagorentzat. Itxaron zerrenda gero eta handiagoarentzat. Galdera da noiz arte? Mantenduko dugun plaza kopuru berdina eskaera gora egin arren. Eguneko zentroak gaur egun ez dauka edukiera nahikori, txiki geratu da, eta gainera bere kokapena ez da egokiena adineko pertsonentzat. Biztanleria gune nagusitatik urrun dagoelako, Algorta, Romo, zein Aretatik. Ez da mozio honetan aipatu, baina oso garrantzitsua da kontutan hartzea. Eguneko zentro berri bat sortuko bada, hirigunean egon beharko litzateke. Espazio egokian, behar izan guztiak esaltzeko moduan. Ez du guzti edozein lonja alkilatu balio duenik. Espazio handia izan behar da, irisgarria eta bar. Gobernu talde honek gehiago entzun beharko luke adineko jenteak esateko duena, beraien elkartek esateko dutena, bere garaian ez zuten egin, Romon nagusien etxea eraitsi zutenean, ez zuten entzun Algortan, Urgul zentroaren funtzionamendu irekiagoa eskatzen zenean, eta horregaitik uste dugu ezinbestekoa dela eguneko zentro berri bat egiteko eskaerari jaramon egitea presazkoa delako. Horregatik mozioaren aldeko botoa emango dugu. Eskerrik asko, alkate. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, nik uste dut eguneko zentro ez ari garenean Alderdi Popularrak egin du, baina Elkarrekin Podemos etor da gauzak nahastera, baina bergoazen ikustera zertaz ari garen. Eskaintzen diren gizarte zerbitzuak erregulatuta daude gizarte zerbitzuen legean zein dekretuetan. Eguneko zentruaren kasuan Aldundiaren eskumeneko zentro bada zerbitzu batzuk eskaintzeko, eta zerbitzu horiek bi bat fitzan ageri da, Sorroko dekretuan. Gure kasuan, udalok zer egin dezakegu? Eguneko arreta eman, eguneko arreta zerbitzuak antolatu. Zerbitzu desberdinak dira, eskumen desberdinak, eta administrazio desberdinenak. Eta haren ahazgarriago iruditu zaigu Elkarrekin Podemosek eguneko arreta emateko zentro ez hitz egitea espazio komunitario ez ari denean, adineko pertsonentzako espazio komunitarioak barremanetan egoteko, eta egia da, elkarte batzuk hori eskatzen ari direla udalerri honetan, eta lantzen aritu izan gara beraiekin. Zahartze aktiboa lantzen ari gara, bileratokiak izateko, baina begira. Hau araututa dago, eta bertan araututa dago, legetan araututa dago, zein pertsona zein zerbitutan sar daitezken. Esate baterako, eguneko arretarako sarbidea izateko, mendekotasun maila batekoa izan behar da. Eguneko zentro baten sartzeko, mendekotasun maila bikoa edo hirukoa izan behar da. Eta azken hauek eguneko zentroak zerbitzuen intentsitate altua behar duten pertsonentza dira, eta hau esan bezala Aldundiaren eskumenekoa da. Eta lehenengo mailako mendekotasunaren kasuan beste helburu batzu bilatzen ari gara. Autonomia mantentzea, alegia luzaroago. Bietan landu daiteke estimulazioa, baina eguneko zentroetan funtzio kognitiboaren estimulazioa lantzen dugu pertsona gaixoekin, eta hau ez da kasua, lehenengo mailaren kasua, lehenengo graduarena, parte hartzea ari gara. Eta egunerokotasun bat aramaten pertsonez ari gara. Goazen hitz egitera eguneko arreta zerbitzuaz. Eztabaida hau bestelako era batean planteatu dutelako, eta gobernu taldetik azalduko dugu. Esan bezala, Sorroko dekretuak dio zein den zerbitzua, eta gero mapa badaukago ikusteko gizarte zerbitzuek non dauden. Eta hortze ratioak eta plaza kopuru agertzen da udal bakoitzaren kasurako, biztanleriaren arabera beti. Getxoren kasuan, gu gara gutxietako bat, etxebizitza komunitarietako laguntza zerbitzu eskatzen duguna, hori ere, Sorroko dekretuan jasota dago. Ikertu hori, aztertu hori, ea zenbat plaza gaituz joan diren gainerako udalak. Eta esango dizuet, zergatik dio da hau. Getxon daukagun dimentsionamenduaren arabera, 12 plaza daukagu eguneko arretarako, eta 14
etxebizitza komunitariorako mundu guztiak dakien bezala fisikoki gaituta daude udalegoitzan. Eta momentu honetan, itxaron zerrenda eguneko arreta zerbitzurako laukoa da. Logikoa da kontutan izan da gure biztanleria inoiz baino zaharkituago dagoela, inguruarekin konparatuta, baina hain zuzen ere horregatik, ratioan goitik egon arren, indarrean dagoen legerian markatutakoaren goitik egon arren gobernu talde honek, bere legegintzaldi planean honetsi egin du, eguneko arreta emateko zentro baten irekiera etxebizitza komunitarioetan, eta hori da egingo duguna, helburu hori markatu dugulako mandatu honetarako, horretan ari gara. Lanean ari gara, Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan bezala, behar dugulako eguneko zentroak erdigunean egotea, eta behar dugulako hoiek areetan eta romon egotea. Izan ere momentu honetan, egoitzako zerbitzua da hurbilen gertatzen dena guztietatik. Eta zergatik ematen da hau etxebizitza komunitarioen zerbitzuarekin batera, pertsona askok bi zerbitzuak aldi berean erabiltzen dituztelako. Lo egiten dute eta elkarrekin bizi dira etxebizitza komunitarioetan eta gero eguneko arreta zerbitzura doaz. Ez da zuek esan bezain erraza lokal bat hartu eta bertan gaitu lau zerbitzu, ez. Hau araututa dago, dekretu bat dago egoitzei buruzkoa eta beste bat dago eguneko zentroei buruzkoa. Eta hoietan arauak ageri dira, arkitektonikoak, sanitarioak, zen zerbitzu eskaini bar diren, eta hoiek kontsultatzera gonbidatzen zaituzte zuen proposamenak egokiagoak izateko. Beraz, lanean ari gara, hau lortu bitartean, lanean ari gara zerbitzuaren prestazioaren arloan. Horrek zer esan nahi du, behar bada pribatura joan alko garela, koste batzuk ordainduta, baina momentu honetan badaude zentro batzuk eguneko, hobeto esan da, ez dago zentrorik zerbitzu hori emateko arlo pribatuan. Eta horretan lanean ari gara paraleloki, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zeinek? Zelaia, Anderea. Eskerrik asko. Lehenik eta behin, azpimarratu nahi dugu adinakoentzat arreta sistema hobetzeko beharra urte askotan aldarrikatu dugula. Eta behar izan hau, gero eta nabariagoa dela, hemen ere bezan da, Getxoko egoera demografikoa kontuan hartuta. Izan ere, Getxoko biztanlerearen 28%, 76 urtetik gorakoa da, eta etorkizunean portzentai hori handitzea aurreikusten da, eta horrek Getxo oso herri zahartua bihurtzen du. Adinakoentzako arreta eredua hainbat printzipioetan oinarritu behar da. Haien bizikalitatea hobetzeko helburuarekin. Pertsona ardatz duen plangintzaren bidez, babesaren ikuspegitik, baliabideak pertsonen ongizatea eta autonomia indartzeko moduan eskaini behar dira. Bakoitzaren ingurunera egokituta, hemen ere bai aipatu da gauza bat. Honekin, atal bat izango litzateke edo, guk horrela ulertzen dugu, eguneko zentroak. Eguneko zentroak arreta integratzaile eta inklusiberako beste tresna bat gisa planteatzen direnean. Horrela planteatu behar ditugu. Parte hartzea, prebentzioa eta mendekotasunaren arreta era naturalean lantzeko eguneak izango direnak. Eta balebide gutxien dituztenek, aukera eskasagoak dituztenek, arreta hori eskuratu dezaten publikoak izan behar dute. Inor atzean gera ez dadin. Horregatik beharrezkoa da Getxon, zentro publiko eta integralak sortzea. Garrantzitsua da ere, gure ustetan, herritarren parte hartzarekin osatutako sare komunitarioa sendoa sortzea. Adinakoek komunitatean integratuta bizitzen jarraitu al izan dezaten. Hemen, puntu honetan aipamen berezi bat egin nahiko nuke, Romo Ibar Nagusien etxeari. Romoko Ibar Nagusien etxeak urte luzez egin du lanagatik, aipamen berezi bat egin nahi nuke, adinakoen eskubideak eta behar sozialak defendatzea aldera. Eta entzun behar ditugu, eta batzutan ematen du edo ez ditugula entzuten, edo ez ditugula ondo entzuten. Urriaren batean,
adinakoen nazioarteko eguna ospatzen den egunean, Ibar Nagusien etxeak beste elkarte batzuekin, kalera atera ziren, eta beste behin ere euren aldarrikapenak atera zituzten. Beste behin ere, zentro publiko eta integral gehiagoren beharra, eguneko zentro publiko eta integral gehiagoren beharra atera zuten kalera. Gaitasun fisiko eta intelektualak sozializatzeko, kontrolatzeko, ebaluatzeko eta optimizatzeko eguneroko espazioa, zeinak beharrezko laguntza instituzional eta sozialeko neurriekin osatuta, gure etxeetan, gure auzoan eta herriarekin jarraitzeko aukera ematen diguna, beste aukera saihestezinak izan arte. Hau, Ibar Nagusien etxeko elkarteak esan da, beste elkarte batzuekin, mesedez entzun ditzagun ja. Getxoko adinakoen behar izanak areagotzen ari dira, hori ez dago zalantzan. Ikusten ari gara eta esaten ari gara. Beharrezkoa da, botere politikoak aldarrikapen horiek entzun eta adinekoen ongizatea bermatuko duen sistema integral eta komunitario bat eraikitzea. Horregatik, Getxoko auzo guztietan eguneroko zentro bat izatearen beharra aldarrikatzen jarraituko dugu, ez bakarra, auzo guztietan. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. La concejal responsable del servicio. Zerbitzuko zinegotzi arduradunak sozialisten bozeramaileak azaldu duia da, eta zehaztu ditu udal gizarte zerbitzuen eginkizunak arlo honetan. Horiek guztiak daude lotuta Alderdi Popularraren mozioarekin. Aipatutako zerbitzua aipatzeaz gain, Alderdi Sozialistako bozeramaileak beste xehetasun batzuk eman ditu gai honen inguruan, baina nik bi alderdi azpimarratuko nituzke. Hala, eguneko zentroak Aldundiaren eskumena dira argi gera dadin, eta hala eta guztiz ere, udalak babesten du hildo hau herritarrei ematen zaien arreta hobetzeko eremu honetan. Horrela aurre ikusten da, zinegotzi arduradunak esan duen bezala, horrela aurre ikusten da legegintzaldi planean, eta hori egin izan da azken aldean. Eta aurka bozkatuko dugu mozio honetan, baina eta garrantzitsuena hauze da. Bainaren ostekoa da garrantzitsuena, prest gaude hitz egiten jarraitzeko eta kezka honen inguruan gure iritziak partekatzen jarraitzeko, mila esker. Hitza hartuko duzu berriro, Gonzalo del Valle, zeurea txanda. Bai, posten naiz. Ikusten dudalako, osoko bilkurako alderdi guztiok gauderako kezkatuta adinekoen egoerarekin, gure udalerriko adinekoen egoerarekin. Badakit, eskumen asko Aldundiarenak direla, hori jakin badakit, baina Aldundian uste dut agintzen dutela alderdi berberek, eta ez dut zalantzan jartzen lan egiten duzuenik, ez dut zalantzan jartzen. Baina lanak ez du emaitzan dirik ematen, 5 urte daramatzat hemen zinegotzi bezala eta jarraitzen dugu plaza kopuru berberarekin. Zehazki plaza kopuru berbera daukagu. Nek nahi dudana da, zuen lana arintzea eta eraginkorra izatea. Hori da zuen lana, ez nirea. Eta ez aipatu edozein lokal. Nik ez dut esan edozein lokal. Alderdi Popularrak ez ditu adinekoak sartu nahi txamiso batean. Gaitutako lonjak aipatu ditut gaztelaniaz. Eta beharrezko gauza guztiekin gaitutako lonjak aipatu ditut. Mugikortasuna errasteko, ezagutzak bere ganatzeko, eta noski. Pertsona zaurgarriak kontuan hartuta. Adineko batzuk, ekialdetik datoz, ez dute gaztelaniaz hitz egiten eta komunikazioa erraztu beharko genieke, eskerrik asko. Beste norbaitek, Díaz Andrea, bigarren txanda. Bai, apur bat erantzutearren esandako guztiaren aurrean, hau da, nik esandakoaren ostean esandakoari erantzutearren. Mozioaren aurka bozkatuko dugu, proposatzen delako eguneko zentroak sortzea eta Aldundiaren eskumena delako, besterik gabe.
mendekotasuna duten pertsonen zaintzen eremuan, guri dagokigu eguneko arreta ematea lehenengo mailako pertsonei ezin da edonor sartu, preskripzio tekniko bat dago, eta pertsonak sar daitezke baldin eta legeriak esartzen dituen baldintzak betetzen badituzte lehenengo mailako mendekotasuna izatea eta 60 urtetik gorakoa izatea. Horiek dira baldintzak. Bigarrenik, topaguneak edo adinekoen elkarguneak mendekotasunik ez dagoenean edo mendekotasunak dituztenean, 3 elkarte daude udalerrian oso aktibo daudenak, Ajane, Urtealai eta Ibar Nagusien etxea. Zentro publikoak dituzte herritarren parte hartzerako eta horrez gain dinamizazio zerbitzua daukagu RKren 3. solairuan eta orguleko zerbitzua daukagu. Hala, elkarte hauek, zentro publikoak dituzte, lagatu dizkiegu, diru laguntzak dituzte, hain zuzen ere prebentzioa lantzeko eta sentsibilizazioa lantzeko. Eta elkartetako batek lokal pribatua du eta guk diru laguntza ematen diegu alokairua ordaintzeko eta udalak diru laguntza bat ematen du birgaitzea obren dirua ordaintzeko eta aldundiarekin prestatzen ari da lokal berri bat elkarte honentzat hain zuzen ere zuek eskatutakoa errazte aldera, hain zuzen. Eta horrek ez du zerikusirik eguneko zentroekin. Bigarrenik. Esan dudan bezala ja da. Alderdi Popularreko kideak esaten du ez direla igo baina araututa daude plazak. Plazak kopurua arautzen da herritar kopuruaren arabera eta esan bezala legezko ratioaren gainetik gaude. Hala ere, eskaria dagoenez eta zaintza publikoetan sinesten dugunez, talde honek legegintzaldi planean ezarri du lehentasun hori eta horregatik gaude lanean hori lortzeko eta edozein lonja esan dut baina ez modu despektiboan. Esan dut gure asmoa delako hori lotuta egotea etxebizitza komunitarioko zerbitzuekin optimizatzeko sukaldeak, egongelak, baliabideak eta optimizatzeko azken finean giza baliabideak. Beraz, zentzu horretan lan egiten ari gara eta ulertuko duzu egoitza bat muntatzea ez dela erreza eta gainera hori lehentasun bezala jarri dugu legegintzaldi honetarako. Beraz, esan bezala, atalasetik arago gaude eta gonbidatzen zaitut berrikustera zer egiten den beste udalerri batzuetan. Gure esfortzu gehigarria egiten dugu eta areagotzen jarraituko dugu esan dugun bezala. Legegintzaldi honetan esfortzua areagotuko dugu. Zaintza publikoetan benetan sinesten dugulako. Hala ere, bien bitartean eta lortu bitartean ez delako lortzen egun batetik bestera, lan egiten ari gara arautegietan eta oinarrietan zerbitzuarekin lotutako emakida emateko. Eta horrek zer esan nahi du? Egoitza pribatuetarako sarbidea bermatuko dugula, egoitza publikoetan plazarik ez dagoenean, eta behar duten familiei, zentro pribatuetako egonaldia ordainduko diegu zentro publikoak sortu bitartean. Niri oso ondo iruditzen zait, interesa edukitzea honekin lan egitearekin, eta EAJ-ko kideak esan bezala, ongi etorriak dira ekarpen guztiak baina mesedez, beti ere legezkotasuna betez, eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak izango dira. Eta honekin 142. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu udaltaldearen mozioa, etxebizitza hutsaren pisu turistikoen OHZ-aren gainkarga ezartzeari buruzkoa. Zeinek defendatuko du, Rodríguez jauna? Bai, agerikoa da Getxon etxebizitza arazoa larria daukagula. Gure herrian oso zaila edo ezinezkoa bihurtu da etxebizitza duina eskuratzea. Etxebizitzaren prezioa neurriz kanpokoa da eta azken urteotan eskubide izan beharko lukeena privilegio bihurtu da. Ondorioz, gure herriko gazteek beste herri batzuetara alde egin behar izan dute. Zein da Getxoren etorkizuna, gazte eta belaunaldi berriez uzten baldin bada? Nola egingo diogu aurre egoera honi? Gure ustez gazteek herritik alde egin behar baldin badute etorkizuna latza da. Daukagun arazoari irtenbide emotea ezinbestekoa da. Eta horretarako zenbait neurri indarrea jarri behar dira berandu baino lehen. Getxon alokairua sustatzeko urratsak egin behar dira. Eta bide horretan ezinbesteko iruditzen zaigu etxebizitza hutsak mobilizatzea. 2015ko etxebizitza legeak ezarri duen etxebizitza hutsagatiko kanona ezarri bitartean, ondasun higiezinen gaineko zerga ordenantzan aldaketak egiteko ordua da. Jakin badakigu,
neurri horrek ez duela ezer konponduko, baina borondate politikoaren adierazlea izango da. Gainera, merkatua ordenatzeko tresna bat izan daiteke. Horregatik guztiagatik honako akordio proposamena egiten dugu. Getxoko osoko bilkurari. Getxoko udalak ondasun higiezinen gaineko zerga ordenantzan 10. artikuluan gainkarga puntua gehitzea Foru Aldundiaren ordenantzan agertzen den moduan. Hain zuzen ere, Foru Aldundiaren 4/2016 maiatzaren 18koa ondasun higiezinen gaineko zergari buruzko ordenantzea bere 10.9 artikuluak adierazten den moduan. 10.2 artikulua gehitu. Gainkarga 10.2 ondasun higiezinek bizitegi erabilera dutenean eta sujeto pasiboaren edo hirugarren ohiko egoitza ez direnean, hirugarrenean kasuan errentamenduz edo lagapen bidaz, 50% errekargua izango da zergaren kuota likidoaren gainean. Errekargua zerga horren subjektu pasiboa exigiteko zaie, haren sortzapena zerga sortzen den une berean gertatuko da eta urtero likidatuko da kuotarekin batera. Bizitegi erabilera duen ondasun higiezientzat hartuko da ura kokaturik dagoen udalerriko erroldan egiaztatuta badago bertan biziren direneen ohiko bizilekua dela ondasun higiezinen zergaren sortzapen datan. Errekargu horren aplikazioan ondorietako etxebizitzaren eranskinak barruan sartuko dira finka erregistratu bakarra osatzen badute. Errekargu hori etzaile inoiz ere aplikatuko administrazio publikoen edo euren erakunde instrumentalen jabetzakoak diren ondasun higiezinei baldin eta arrazoizko prezioen alokatzeko eskubidetzen eskaintza publikoan sartuta badaude eta hirugarrenek laga badizkiete haiei merkatu libreko etxe bizitzaren lokalurako bitartekaritzarako programa publikoak betearazteko. Uste dugu egia esateko proposamena nahiko garbia da. Ibia edo ondasun higiezinen gaineko zerga aldatu nahi dugu eta bertan etxe bizitza utzei foru arauak aurre ikusten duen eta hainbat udaletan ezarrita dagoen gainkarga ezarri nahi dugu. Hori da gure proposamena. Eta esan bezala badakigu, proposamen honek ez duela ezer konponduko, berez, bera bakarrik. Etxe bizitzarazua oso komplexua da eta zentzu horretan behar ditu ez soilik neurri asko baizik eta norabide askotakoak ere eta zentzu askotakoak. Baina bai uste dut hemen uste dugu udal osoko bilkuru honetan egon diren honen inguruko eztabaida ugarien ostean eta bakoitzaren jarrerak mantenduz, badagoela aukera bat jendeari esateko nolabait udal honek badaukala etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko borondate garbi bat, epe motzean aurre egiteko borondate garbi bat, eta horri egiteko. Horregatik esaten dugu, adierazle bezala ulertzen dugula. Eta gero, ondorioz izango luke baita ere erroldaren egoera konpontzen lagunduko lukela. Decíamos, no es una propuesta. Esan bezala, badakigu proposamen hori urtean 250.000 euro baino gutxiago bilduko dituena ez dela nahikoa etxe bizitzaren arazoa konpontzeko eta seguruena ez da elementu erabakigarri izango utzi dagoen etxe bizitza mobilizatzeko. Askotan eztabaidatu dugu etxe bizitzaren inguruan. Eta bai, ziurazki aipatuko diguzue etxe bizitzaren kontua eta esango diguzue laster apok konponduko dizkigula arazo guztiak, baina apoak ez du mugiaraziko etxe bizitza hutsa. Esango duzue, estatu mailako etxe bizitza legea ez dela ona, baina ez gara hortaz ari. Esango diguzue, Eusko Jaurlaritzaren etxe bizitza legea oso ondo dagoela, baina 2015etik ez da aplikatzen. Beraz, borondatea erakutsi nahi dugu, proposamen honekin horrela, antolatuko dugu merkatua eta mezu bat bidaliko diegu herritarrei. Horrela ikusiko dute, gobernu taldea eta alderdi guztiak daudela konprometituta etxe bizitzari konponbide bat emateko, noski. Hor, sartu beharko dira denon proposamenak eta konponbide desberdinak eta neurri desberdinak jaso beharko dira, nola ez, eta hori eskatzen ari gara, funtzean. Funtzean, eskatzen ari gara, gainkarga bat sartzea utzik dauden etxe bizitzei, noski, gure ustez, horrek eragina izango luke pisu turistikoetan, baita inor erroldatuta ez dagoen pisuetan ere 2025ko urtarrilaren batean inor ez dagoen pisuetan eragingo luke legeak eta foru arauak aurre ikusten dute Foru Aldundian EAJk eta PSek gobernatzen dute, hori aurre ikusten da
gobernatutako beste udal batzuetan, EAJaren beste udal batzuetan, eta beraz, gustatuko litzaiguke proposamen hau kontuan hartzea. Hemendik proposatu da da, baina orain garaiz gabiltza modu eraginkorrean aplikatzeko eta denon konpromisoa erakutsi behar dugu arazo hori konpontzeko. Hemendik aterata, hau da, hemendik abiatuta. Eta apoari buruz hitz egingo dugu nahi baduzue, baina utzi alde batera santo griala eta har ditzagun neurriak eragingarriak izango direnak epe laburrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Benito jauna. Bai, eskerrik asko alkate anderea. Askotan esan dezakegu. Getxotarren arazo nagusia etxebizitzarako sarbidea da, eta ez dut nik esaten. Ez da nire taldeak ere edo osoko bilkurak. Ez horize. Herritarrek esan dute inkesta batean, udalak eskatutako inkesta batean. Hala eta guztiz ere inkesta egin zenetik, urtebete pasada, eta egintzaldi honetan oraindik ez dugu neurririk ikusi aurre egiteko etxebizitzaren arazoari. Aitzitik, zigarren mozio bat aurkeztu dugu, oposiziotik, hau da, 6 mozio aurkeztu ditugu jada, ez proposamen berriak egiteko baizik eta eskatzeko egikari ditzaten legeek ezarritako neurriak, izan ere, lege desberdinek, neurri desberdinak albidetzen dizkiote udalari eta erantzuna beti da berbera, ezetza. Alderdi Popularrak, EAJak eta batzuetan PSek ezetza esaten dute. Etxebizitzaren aurkako frontearen ezezkoa jasotzen dugu beti. Eta gobernu talde honentzat etxebizitza zinegotziak esan bezala konponbide bakarra dago. Apoa, batzordean esan zen bezala. Eta oso ondo ezagutzen dugu guk hori, ezagutzen dugu ja apoaren propaganda. Bai, pisu asko eraikiko dira, baina gobernu honetatik, hala ere, ez da kontuan hartzen, eta uste dut nahi egiten ari dela, ez da kontuan hartzen badagoela hanka bat oso garrantzitsua dena. Eta zein da? Existitzen den etxebizitzaren arauketa edo egiezinen merkatuan esku hartzea. Eta zentzu horretan, aurreko osoko bilkuraren batean, aipatu genuen beharrezkoa zela kalkuluak berriro egitea tentsiodunak diren guneekin lotuta. Esan genuen hori egin berzela eta ezetz. UHZ-aren gainkarga guk ere aurkeztu genuen iazko irailean. Gutxik dauden etxebizitzen kanena, ezerrez. Beti ezetz. Neurririk ez, besterik gabe, apoaren zain zaudetela esaten duzue, besterik gabe, eta bien bitartean, lehen egunean prentsan atera zen. Berriro ere zenbat etxebizitza dauden utzik Getxon. 888. Oso zifra borobila. Horrez gain, pisu turistikoak zenbatu behar ditugu, asko direlako gure udalerrian. Pisu turistiko hori ez noski, ez daude orain erabilgarri, egoitza bezala erabiltzeko. Beraz, utzik dauden etxebizitza hauek eta pisu turistiko hauek planaren zain egon behar dira, eta are gehiago. Zer planteatuko du planak? Planak ez du ezer planteatzen utzik dauden etxebizitzen. Beraz, zer proposatzen dute? Ezerrez. Ez dute jarduketarik proposatzen. Jakin badakigu nolakoa den igiezinen egoera Getxon, badakigu zenbat pertsonek eskatzen duten etxebizitza etxebideren bidez. 3.000 pertsona baino gehiago daude erroldatuta eta 3.000 baino gehiago ez erroldatuta. Getxon eskabide hori egiten dutenak eta horren aurrean berriro ere esango dut. Nabarmentzeko modukoa da, ezerrez egitea, gobernu taldeak ezerrez egitea nabarmentzekoa da. Gobernu taldeak ez baitu ezer egiten egoerari aurre egiteko eta egoera bideratzeka eta zintzoa izan nahi dut. Ez dago neurri magikorik, hori badakigu. Horrelako arazo bat ez da erraza konpontzea, ez dago arazo konponbide magikorik ez honetarako, ez beste arazo batzuetarako, baina zein da hasiera bateko arazoa. Ez da konponbide magikorik ez dagoela, baizik eta konponbiderik ezartzen ez dela ari. Zer egin behar dugu? Kombinatu behar ditugu, zenbait neurri, zenbait tresna, legeak baimentzen dituenak, lehen esan dudan bezala, esku hartzeko existitzen diren etxe bizitzetan, kasu honetan utzik daudenetan. Eta ziur nago, borondate politikoarekin aurkituko genukela konponbide bat edo akordio batera helduko ginatekela azkar konponbide bat lortzeko gai honetan. Baina ematen du zoritzarrez ez dagoela borondate politikorik horretarako. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Irago Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea.
EH Bilduk proposatzen du gainkarga bat esartzea etxebizitzen OHS-etan baldin eta egiezinek egoitza erabilera badute eta ez badira ohiko etxebizitza subjektu pasiboarentzat edo hirugarrenentzat. Eta foru arauaren parte bat gehitzea proposatzen dute gure ordenantzan. Bere proposamenaren arabera, ordenantzaren idazketaren arabera, alokatuta ez dagoen edo lagata ez dagoen etxebizitza batean gainkarga ezarriko litzateke 50%koa OHS-etan. Hala eta guztiz ere, ez dakigu zergatik, ez du esaten foru arau horrek aurreikusten duela aukera udalek bere zerga ordenantzetan kasu batzuk esartzeak gainkarga ezarri behar ez denean. Hala, EH Bilduren idazketarakin, familia ugari batek, urteko 39.000 eurorekin eta jabetzako etxebizitza batekin, lan arrazoiengatik joan beharko balira, adibidez, urtebeterako joan beharko balira, hau da, alokairua epe luzera esartzea zaila den egoera batean, ez lukete soilik galduko obaria. Baizik eta gainkarga bat ordaindu beharko luketela OHS-etan. Esaten dutenaren arabera, mozioan esaten dutenaren arabera, horrek ez du balio etxebizitzaren arazoa konpontzeko baizik eta borondate politikoa erakusteko. Deabrua dago zetasunetan. Eta hori da salbuespenen definizioa, zeinean oinarritzen den kontzeptualizazioa. Zer da utzik dagoen etxebizitza edo desokupatuta dagoen etxebizitza. Mozioak ez du egoera ebasten eta ez du hori aurre ikusten eta horregatik hain zuzen ere aurka bozkatuko dugu, mila esker. Muchas gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea eta egun guztioi. EH Bilduk mozio bat ekartzen digu osoko bilkura honetara 50%ko gainkarga ezartzeko OHS-etan utzik dauden etxebizitzetan. Proposamen hori maiz eztabaidatu egin da hemen eta lehenik eta behin jakitun gara etxebizitzarako sarbide arazo bat dagoela getxon batez ere gazteen artean. Ez dugu ukatuko zifrak eman dituztelako organismo desberdinek igo dira alokairu presioak, baina uste dugu proposatzen duten neurriak ez duela efektu positiborik alokairuaren eremuan. Eta konparatiba bat egingo dugu antzeko bi udalerriren artean, Getxo eta Barakaldo. Barakaldon urte batzuk daramatzate aplikatzen gainkarga bat, 40%koa OHS-etan utzik dauden etxebizitzei. Azkenengo 3 urteotan, alokairuaren presioa Barakaldon igo da 23%. Getxon 18% igo da presioa. Eta soilik azkenengo urtean, alokairuaren igoera Barakaldon 40%ko gainkargarekin 17%koa izan da, hau da, Getxoko 10% baino handiagoa. Zergatik igo da inbeste alokairu azkenengo urtean, badakizue zergatik igo den. Eta honekin, ez dugu esan nahi, Barakaldoko igoera handiagoa, Getxo eta Barakaldo nahiko antzekoak dira tamainari dagokionez, gainkargaren ondorioa denik igoera hori, ez dugu hori esan nahi, baina erakusten du efektu positiborik ez duela alokairuaren presioan. Eta gainera, naiz eta EH Bilduk asmo hori duen, ez da gainera tresna egokia antolatzeko edo ordenantzeko merkatua hori bai, gogorarazi nahi dugu, gure udalerrian, kaosa dagoela hirigintzaren arloan eta utzikeria handia duela gobernu taldeak, hori bai, gogorarazi nahi dugu. Horren ondorio, zain zuzen ere, etxebizitza planean aurreikusitako etxebizitza asko, beratziko etxebizitza asko ez dira eraiki. San Nikolaseko kasua daukagu, Konportekoa, Ormasako eta Iturribarriko parte batzuk ere, bai. Eta uste dugu, OHS-aren gainkargak soilik eukiko lukeela efektu positiboa gure kutxan. Getxon, etxebizitzak behar dira, bai, noski, aparkalekuak, hobekuntzak egin behar dira kirol instalazioetan, poliziaren presentzia handitu behar da, edo hiri autobusa esarri, baina ez da diru gehiago behar. Gogorarazi behar dugu, 2023ko abenduaren 31an diruzaintza soberakina izan dela eta ura edan behar da, ze denbora beharko dut esateko. Bai, denbora behar da esateko zifrau, bai. Soberakina izan da 51 milioi euro ingurukoa. Hori izan da diruzaintza soberakina. Bestalde, ez dugu uste, alokairu eskaintza handituko denik izan ere, jabe handiek edo esain handiek edo inbertsio funtsek edo pisuak dituztenek,
hau da, ohiko etxebizitza ez direnen jabeek 150 o 200 euros. 150 euro inguruko gainkarga edo sobrekostua ordaindu beharko lukete, eta horrek ez du eragin handirik izango gure ustez, etxebizitzaren egoera hobetuko da lankidetza publiko-pribatuaren bidez, etxebizitza sozialen promozioaren bidez, eta pizgarriak emanez, eta ez zigorrak ezarriz, eta horrez gain, udalmailako organismo bat ezarri beharko litzateke kudeatzeko behar bezala, eta egikaritzeko babeseko etxebizitza, gizarte etxebizitza getxon. Guk, aurka bozkatuko dugu, baina proposatzaileek esan duten ez bezala, horrek ez du esan nahi konpromisorik ez dugunik etxebizitzaren arazoarekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna. Bueno, egunon. Bueno, entre Ibon, que ya me ha dicho lo que voy a decir. Ibonek esan du jada zer esango dudan, eta Gonzalok datu asko eman dizkigu, eta ez dakit beharrezkoa den nik zeo zer esatea edo ez. Etxebizitzarako sarbidea, arazo nagusia da Getxoko gazteentzat, baita Euskadikoentzat, Espainiakoentzat eta Europakoentzat, eta ez da soilik arazoa gazteentzat baizik eta guztientzat. Etxebizitzak baliabide bat dira, eta etxebizitza lege desberdinek bai estatu mailan bai Euskadi mailan prozedurak sortzen saiatu dira merkaturatzeko etxebizitza utz desberdinak, eta azkenengo mozio bat aurkeztu zen uste dut iazko abenduan. Eta hor daude kanona eta gainkarga OHS-etan. Lehen bizikoari dagokionez, nabarmendu behar da lortutako emaitza. Ezer ezaren parekoa izan dena. Eta Elkarrekin Podemoseko ordezkariari esan nahi diot. Ez dago EAen udalerririk, kolore politikoa gora bera, lortu duena hori aplikatzea. Agian erraza da egitea? Ba, bentsa dezakegu EJ-ko maltzurrok ez dugula aplikatu nahi, baina uste dut guk onartu dugula legea eta ez badugu aplikatu zerbaitegatik izango da. Egia da oso zaila dela hori aplikatzea eta hori izan da arrazoia. Bigarren prozedura da OHS-etaren gainkarga eta EH Bilduk esan duia da. Neurri hau borondate politikoa adierazteko neurri bat da. Beraz, ondorio ez da daiteke Espainiako eta Euskadiko etxebizitza legeak ere borondate politikoa direla. Zenbait neurri jasotzen dituztelako, naiz eta oso zaila den hori guztiak aplikatzea. Eta beste batzuetan esandakoa etxebizitzarekin lotutako EH Bilduren neurriak marketing eta publizitate hutsa direla uste dut. Eta bigarren mailakoa da erabilgarriak izatea eta baliagarriak izatea, ez da ingarrantzitsua. OHS-etaren gainkarga ezarri da udal batzuetan eta Gonzalok esan duen bezala besterik gabe bilketan ditu da eta Ibonek aipatu du bilketaren igoera izango litzatekela 175.000 euro gehiago edukitzea ondo dago hori, baina uste dut ez dela helburu nagusia izan behar. Labur bilduz. Utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko neurriak eraginkorrak izan behar dira eta helburu bat izan behar dute borondate politikoa adieraztetik harago. Nik uste dut hori beharrezkoa izan daitekela eta begibistakoa den bezala beharrezkoa da, baina hala ere ez da nahikoa. Hala, proposamen zehatza egin da 10 bis artikuluak gehitzeko eta nire ustez, agian traketza naiz, araudi fiskala irakurtzean, baina horrek ez luke eragingo etxebizitza turistikoetan, azkenengo osoko bilkuran, aldaketa zehatz bat onartu dugu zeinean, erabilera aldatzen den, egoitza erabileratik hotel erabilerara pasagara. Horregatik hain zuzen ere, aplikatu beharko litzaioke beste OHS-eta. Eta, zehazki, etxebizitza batera aldatzen denean, beste erabilera batera, ez dago aurreikusita hori egitea. Beraz, besterik gabe, hauze da esan beharrekoa, berriro ere azpimarratuko dut. Neurriak abian jarriko ditugu eta abian jartzen ditugu etxebizitzak mugiarazteko. Eta lankidetzan aritzen gara Eusko Jaurlaritzarekin, bizigunerekin, gaztelagunekin eta sapekin. Horiek dira gure lankidetzarako programak. Beste proiektu batzuk ditugu eta legegintzaldi programan jasotakoak martxan jartzen saiatuko gara hurrengo aurrekontuaren bitartez eta berriro ere esango dut. Norbaitek lortzen badu kanona aplikatzea, noski jarriko gara hori aztertzera. Lan garrantzitsua egin dugu
etxe bizitzaren eremuan. Eta hori izan da kanon aplikatzeko lan handia. Hornitzaileekin hitz egin dugu eta helburua izan da etxe bizitzak utzik doen etxe bizitzatzat sailkatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbait gehiago? Rodríguez jauna. Bueno, vamos a empezar. A ver. Bueno, alderdi sozialistari. Aitzakia hobeak ikusi izan dituzuen partetik, baina bueno, zuek eskatuta bazaudete exentzioen regulazioarekin ondo. Alderdi popularrari, uste duzuek ere gaizaretela ulertzeko portzentaiak partidaren araberakoa direla. Ni batetik bira pasatzen banaiz eta 100 igotzen naiz, eta milioi batetik pasatzen banaiz, milioi bat 100 10 igotzen dut. Hori okurritzen zaizu, edo ahazten zaizuen zerbait da. Eta esan izan dugu, ez da, honen helburu ez da diru bilketa. Eta gero, EAJak esan digu. Lege diotenak ez duela efektibitaterik ez duzue, zer aplikatu. Horretarako legeak aplikatu beharko dira lehenbiziz, ez da? Azken finean aplikatzen ez badira, ezin jakin. Esan duzue baita ere kanonarekin egon direla arazoak. Kanonarekin egon den arazo nagusia izan da erregulazio baten zain zegoela erregulamendu bat, eta zuek legebiltzarrean behin eta berriro atzeratu duzue. Baina tira, arazo hauek guztiak, legeenak, estatuko legeak, ez du onartzen 2016an, analizi bat egin genuen Getxoko etxe bizitza hutsena. Inorren padronatuta etzeukatenena. Eta ikusi genuen 900 etxe bizitza mobilizatuta zeudela, baina momentu horretan estatu mailako etxe bizitza legea etzegoen indarrean. Azterlan bat egin zen eta listo, azterlan egin eta listo. Eta orain zer egingo duzu 2018 geroztik zain gaude eta. Beraz, zerbait egin behar da. Funtzionatzu ez duten neurrien zain bagaude, azken finean etxe bizitzaren arazoak Getxon ez dator oraindik. Gazteek denbora luzea daramate Getxotik ihes egiten, hau ez da kontu berria. Eta zuek hemen 40 urte daramatzazue gobernuan, erantzukizunen bat izango duzue. Zuen proposamenak antza ez du ematen emaitzarik. Beraz, eseri beharko gara eta ikusi beharko dugu zer nolako proposamen egin, baina zueri bat ere ez dituzue balio. Bat ere ez jabeen boltsilloa aukitzen badu. Eta kontua ez da bakarri boltsilloetara iristea, baizik eta beste, neurri batzuk hartzea, pizgarri fiskalak esate baterako. Baina zerbait egin behar da, ez da nahikoa osoko bilkura honetan esertzea da esatea, neurriek ez dute funtzionatzen, nola dakizu ez baduzu aplikatu. Bartzelonan eta barra aplikatu dute eta presioa jaitsi dute. Nola ez duela funtzionatzen ba? Ez du funtzionatzen martxan jartzen ez duzuna. Kotxe batek ez du funtzionatzen martxan jartzen ez baduzu. Baina kontua da, kotxeri gasolina botatzeari ere ez esaten diozuela, beraz ezin duzue esan hori dena dago txarto, baina zein da soluzioa? Apoa? Noiz egingo da etxe bizitza berria? 4 urte barru? Kasurik onenean 4 urte barru edo 5 izango dira? Behin betiko onespena, gero errekurtsoak ere badaude, ez dakizer, 5 urte izango dira? Zenbat jentek alda dezake bizitzeko modua eta egoitza 5 urtetan ez daukalako diru nahikoa ordaintzeko? Baina gaur egun, 2000 da 2000 eta piko euro irabazten dituenak ere ezin du etxe bizitza ordaindu. Beraz goazen zerbait egitera. Eta ez da nahikoa esatean, zuerak ez du funtzionatzen honek ere ez hori ez da nahikoa. Zerbait egin beharko da, eta ezin da esan ez duela funtzionatzen. Benito jauna. Bai, gauza bat esan nahi dut bigarren hitzartze honetan. Esaten ari gara OHZ-aren errekargua oso kantitate txikia litzatekela, eta bar. Baina arazoa zein da, mahai gainean izan dezakeguna da, IBIaren errekargu bat, baina 150 eta estatuko 3. xedapen gehigarrian jartzen da, ohiko etxe bizitzan, mugatuago dagoela OHZ-aren igoera. Eta hau Gipuzkoako Foru Araudira eraman da. Eta Bizkaiko Batzar Nagusietan horixe bera, 50-tik 150 igotzea proposatu zen jada Bizkaiko Araudian.
qué votaron ustedes? Partido Nacionalista. Nire taldeak, eta zuek zer bozkatu zenuten guztiok? Votaron que no. Ezetz. Oiga, aclárense. Beraz, mesedez, argitu ezin gara egon leku batean baietz esaten, eta gero ezetz. Ezin duguna da hau egin. Estatu mailako legea aurreatara mait, baina gero foru araudia atorrenean ezetz esan. Hau ezin da esan, ezin diogu esan etxe bizitzaren euskal legeari baietz, eta gero kanon aplikatu behar denean, ala gauzak egin gabe. Izan ere, nik ulertzen dut kanon aplikatzea komplikatua izan daitekeela. Baina 2016an aprobatu zen, eta dekretua 2021an, beraz, jaurlaritzak zein eudelek egin duten esfortzu aplikatzeko, esango nuke oso eskasa izan dela. Izan ere, badaude gauza komplikatuagoak azkarrago konpontzen direnak. Eta gainera, etxe bizitzaren euskal legearen kasuan, badakit zergabilketa hemen, bigarren mailako interesa edo hirugarren mailakoa dela. Hemen garrantzitsuena da etxe bizitza mugiaraztea, eta ez nuke esango neurri batek ez duela funtzionatuko oraindik ez baden aplikatu, eta etxe bizitzaren euskal legean ere jasotzen da utzik dauden etxe bizitzak ezinbestean alokairuan ateratzea, eta hori da landu beharreko bidea. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? González jauna. Bai, Ibonen adibidea jarraitzarren. Egia da neurria probatu behar direla, baina egia da baitaren neurriak probatu ezin badiren, da gaizki eginda daudelako. Nik kotxe izugarri bat izan dezaket, bikaina, baina gurpili gabe ez du funtzionatuko. Gasolina bota arren eta 300 saldiko motorra badu ere. Kanonaren kasua hori da, neurria bikaina da, etxe bizitza utz bat deklaratzea bikain egon daiteke, baina nola egiten da? Nola dago legean idatzita? Behar bada beste gauza batekin jalko da, baina legean jartzen duena konkretua da. Beraz, etxe bizitza utz bat aitortzea ez da erraza, ez da bat ere erraza. Eta ez diot nigaitik, zuek zain egon zarete beste hainbat udaltan da izan duzu egin. Beraz, gu 40 urte daramatzagu gobernatzen. Urte batzuk, zuen koalizioko parte den partidu batekin. Eta, 150% errekarguari dagokionez. 150% aplikatzen badugu, 400 euroko ibiarekin, 400 litzateke, bestela 600. Zuek benetan uste duzuek etxon etxe bizitza utz bat izatea 1000 eurogati bete bestean, merkatura ateratzeko moduan egongo dela gero? Ni oraindik zalantzan nago, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Honez beste 153. puntura pasatuko gineateke, EH Bildu udal taldearen mozioa, Aldapaz, Zubileta eta Andramari auzoetara zerbitzu publikoak eramateari buruzkoa. Zeinek defendatuko du? Bildusola jauna, zeure hitza. Eskerrik asko. Askotan eztabaidatua izan da, herrian ditugun abeak ez direla irisgarriak azokidu guztientzat. Bi bakarri ditugu herrian, bat Areetako elkartegian eta bestea Torrene kalean, Algortan. Argi dago gaur egungo eskaintza ez dela nahikoa, periferian dauden auzoentzako urrun daude eta gainera goizeko ordutegian egoten dira irekita bakarrik. Abei erreparatuz gogoratu beharra dago udaletxean bertan bazegoela bat, baina pandemia ostean udal gobernuak hau istea erabaki zuen udaletxeak zuen erreferentzialtasun hori kenduaz. Oraindik orain auzokideak gerturatzen dira udaletxera abeko izapideak egitera. Mozioen helburua ez daudeletxeko app berriro martxan jartzea, baina okeretako bat ere izan zitekeen, bati bat negurin bizi diren bizilagunentzat.
Izan ere, administrazioaren bete beharra da auzokideen eta udalaren arteko komunikazioa hobetzea. Zentzu horretan, herritarrek eskura izan beharko lituzkete abeak eta horrek herritarren parte hartzeari lagunduko zion. Beraz, herriko beste auzo batzuetan abeak ezartzea lagungarria izango litzateke komunikazioa hobetzeko. Hauek, periferian dauden auzoetan ezarriko balira, udala auzo hauetara hurbilduko litzateke. Horrekin batera, beste zerbitzu publiko batzuk eramango ahalko lirateke. Izan ere, badira herrian zerbitzu ezberdinen gabezia daukaten auzoak. Aldapa Zubileta eta Andramarin esate baterako nabaria da zerbitzu publikoan beharra dagoela. Erdigunetik kanpo ere auzo bizitza indartu nahi badugu, beharrezkoa da udaletik ere neurriak hartzea. Eta bat edo bestelako zerbitzuak auzoan bertan eskaintzea oso lagungarria izan daiteke. Are gehiago, bulego hauei bestelako zerbitzuak ere egitzen badizkiogu, besteak beste, lugoteka bat, erabilera komunitareko espazioa, liburutegi txikia eta abar. Guztia noski, bertako auzokideekin adostu beharko litzateke. Lehen esan dugun bezala, aspalditik utzita dauden auzoak dira hauek. Ez bakarrik oinarrizko zerbitzuak ez dituztelako, baizik eta gainerako herriarekin ere beharrezko konexiorik ez dutelako. Udalak ahalmena dauka auzo horietan lonja edo gune bat atontzeko, eta hori ez ditzateke izango esfortzu handia eta herritarrentzat onurak baino ez dituzke ekarriko. Hau funtzio publikoaren helburua baita. Horregatik guztiagatik, honakoa proposatzen diogu osoko bilkura honi. Aztertu bezala, aipatutako auzoetan, app bat, ludoteka edota erabilera komunitareko bulego bat sortzea edo espazio bat sortzea. Defentsara pasako zara? Bai. Mozioan bertan, azaldu dugu zer behar ikusten ditugun aspalditik ahaztuta dauden auzo horietan. Guztio dakigu auzo horiek dituzten zerbitzuak ez direla nahikoak eta esan dezakegu ia abandonatuta daudela. Uste dugu mozioan eskatzen dena ez dela asko, ez ditu baliabide ekonomiko asko behar eta azken finean behar diren oinarrizko zerbitzu batzuk ezartzea du helburu. Ez da onargarria herriko erdigunetatik aldentzen garen heinean herritarrek dituzten zerbitzuak gutxitzea. Horrek, kategoria ezberdineko etxostarrak sortzen ditu eta administrazio publikoaren helburua justo kontrakoa da. Denok aukera eta zerbitzu berdinak bermatzean datza edo hori da helburua, baina herri honetan hori ez da gertatzen. Horren adibidea, auzo hauek herri erdugunerako dituzten konexioak dira, izan ere, Aldapazitik Algortako erdigunara joateko irisgarritasuna hobetze aldera jarri diren rampek ez dute funtzionatzen. Eta ausartuko nintzateke edo ginateke esatera hauek jarri zirenetik egun gehiago egon direla ondatuta, martxan egon direla baino. Horrek, horrela ikusita, barrerak sortzen ditu. Eta horrek, aurko auzokidei zailtzen die, auzo horietako herritarrei zailtzen die abetarako sarrera edo abetarako heltzeko aukera. Eta hori ukaezina den errealitate bat da. Zer esan, Andramari inguruari buruz, urrenago dagoen auzoa eta komunikaziorik gabea. Badago ordu erdiro behin edo ordu oro behin, depende urteko zein egoeretan gauden, Bizkaibusiko autobusa pasatzen da. Baina, auzo hauen abandonoak argi erakusten digu zein den udal gobernuak daukan hirigintza politika. Auzoak bizitzarik gabe utzi eta bizitzarik gabeko auzoak eraiki. Eta ez bakarrik apo berriak dakarrena. Azken bolan ereki izan diren auzo berriek perfil hori daukate. Arimarik gabeko auzoak sortu dituzte. Baina uste dugu badagoela arazo horri edo egoera horri buelta emateko aukera. Eta mozioan aipatutako auzoei bizitza bueltatzeko aukera badago eta proposatzen dugunak uste dugu auzoetara bizitza ekarriko liokela eta behintzat zerbitzu minimo batzuk ezarrituko lituzke. Eta uste dugu ere, ez dagoela arrazoi sendorik ideia honi ezetza emateko. Beraz, esperoan gaude eta espero dugu zuen aldeko bozkak. Eskerrik asko. Benito jauna. Hirigunetik urrun geratzen diren auzoetan ez dago ia arreta zerbitzurik.
Eta elkartetatik proposamenak egiten direnean da gobernu taldera ertzen direnean, bueno, hortxe geratzen dira. Aldapasu bileta eta Andramarin fijatzen bagara argi dago zerbitzuak nahiko eskazak direla. Eta gure udal taldetik, aurreko legegintzaldetik, hainbat proposamen egin ditugu. Lehenik eta behin, esan genuen kulturetxe bat sortzeko Andramari zerbitzatzeko. Eta proposamen ordez zer egin da. Andramarin, buzeo automatiko bat, liburuak itzultzeko. Zerbait da, baina askoz hobea izan litzateke erantzuna. Eta gazteentzako ikasketak gelak ere eskatu genituen, baina hori ere etzen onartu. Eta pasadun urteko aurrekontuaren emendakinetan egin genuen proposamen bat aurreskola bat jartzeko eta zerbitzua emateko eta Aldapa eta Andramari auzoak zerbitzatzeko. Eta hori ere etzen honetzi. Bai honetzi zen, zerbait da gutxienez, diru laguntza handiagoa ematea urte alaiak elkarteari. Nolabai lokala hobetzeko edo bertan nagusin etxea moduko bat irekitzeko Andramari inguruan. Eta hori bai, aurrera atera zen. Gaurkoan EH Bilduk dakarren proposamena, oak edo ludoteka bat egitearena edo antzeko zerbait egiteana interesekoa da gure taldearentzat ere. Eta hain zuzen ere, arestian komentatutakoaren hildo beretik doala esan genezake. Guk ere aurrestian aurkeztu izan ditugulako proposamenak. Auzoetan zerbitzuak hobetzea ezinbestekoa da eta lehentasunezkoa izan beharko litzateke gobernu taldearentzat. Hain zuzen ere urte honetako martxoan eskatu genuen oakak irekitzeko eta gauza da ordutegia zabaltzeko ere eskatu genuela izan ere getxostarrek lan egiten dute eta goizetan eta ordutegi horietan ezin dira joan oaketara. Eta gure mozioa onetsi zen ordutegia luzatzearena, baina oraindik ere ez dugu informaziorik jaso jakiteko egingo den, ordutegia luzatuko den edo dena delakoa. Guk proposamen hau babestuko dugu, uste dugulako badela garaia, auzo hauetan zerbitzu hauek martxan jartzeko, eta, esaten digute gure bizilagunek gero eta bizitza gutxiago dagoela auzoetan eta oroar auzoetan periferian batez ere uste dugu biziagon behar dela eta ez direla lo egiteko auzoak utzik izan behar. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gure taldetik ere kezkatuta gaude EH Bilduk mozioan azaldutakoagatik eta uste dugu gure udalerriko auzoetan zerbitzu publikoetarako sarbidea egon behar dela. Hori bai. Mozio honetan planteatzen duena ideiak nahazten ditu alde batetik oak batzuk irekitza jartzen du da beste batzuk ludotekak integratzea, espazio komunitarioak eta bar. Gu bat gatoz aipatutakoaren garrantziarekin, oakak eta orar zerbitzu publikoak irisgarriak izan behar dira gure bizilagun guztientzat, baina uste dugu mozioa bera planteatu den moduan ez dela irtenbide argi bat ematen. Gobernu talde honen helburua ez da auzo bakoitzan oak bat irekitzea, modu indiskriminatuan, baizik eta zentralizatzea modu eraginkorrean funtzionatzeko eta funtzioa betetzeko ahalik eta moduriko berenean. Zentralizazio honek ez du esan nahi auzoak ignoratzen ari garenik. Kalitatezko zerbitzua ematen jarrai dezakegulako azpiegitura duplikatu gabe. Zentzu horretan oakako betzeko helburua markatu dugu legegintzaldiko planean etengabeko bekuntza bat hain zuzen ere herritarreak artatzeko eta horretarako leihatila bakarra sortzeko. Presentziala zein telematikoa. Uste dugu hori dela bide egokia kalitatezko atentzioa lortzeko. Eta oak bat irekitzeak inbertsio handia eskatzen du baita ere. Baliabide finantzarioak eta giza baliabideak bete behar dira, konpuesto finantzario eta operatiboak eta guztiak ere garrantzitsuak. Eta horregatik bideragarritasuna aztertu beharra dugu, benetan beharrezkoa den eta ze balio ekarriko duen jada abian diren baliabideen aldean. Oakak ez dira gehi egunero erabiltzen diren bulegoak. Horietan egiten diren izapideak garrantzitsua dira, baina noizean behin egiten dira.
Eta guk nahi duguna da, egungoak erako sarbidea erraztea eta horien funtzionamendu optimizatzea. Hala ere, gogoratu beharra dugu, egiten diren izapideetako asko online edo modu telematikoan ere egin daitezkela. Bestalde, eremu espezifikoan zerbitzua jartzari dagokionez, Zubietan Andramearin, konprometituta gaude eremu horieko betzeko. Baina uste dugu modu egituratuan eta pautatuan egin behar dela plangintzargi baten barruan. Horixe da gobernu taldeak hain zuzen ere daukana legegintzaldi planean. Eta ez ditugu erabakiak enfoke integralik gabe hartu behar. Horregaitik ez dugu bozioa babestuko. Eskerrik asko. Zeinek defendatuko du? Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Ez da lehenengo aldia honen inguruan aritzen garena. Adibide asko jar genetzake kontu honen inguruan, eta urtea daramatzagu gainera Alderdi Popularretik eskaera hau egiten. 2021 mozioak aurkeztu ditugu OAKak irekitzeko, eta udan bat itxi zenean inongo azalpenik gabe salatu genuen. Hau da, herritarrak horretan ere ziren kontutan hartu. Udal komunikabideak ere, jakinaren gainean jarri genituen, esan genien zaharratu ziala OAK hori alperri bidaiaz egiteko, udal taldeak egin zuen zerbait. Era berean 2023ko aurrekontuetan, zentro zibiko bat sortzea proposatu genuen industrialde batean, eta beraz badaku hainbat adibide gure proposamenen artean honen eskuti zenak. Andramariko polideportiboa handitzea, piztinekin eta debar. Momentura arte, ez da egon inongo borondaterik administrazio herritarrei hurbiltzeko guztiz, kontrakoa espazioak murriztu ditugu. 2010ean 5 OAK zeuden. Hainbat lekutan. Gaur egun 2 bakarrik. Eta presioari esker, guk egindako presioari esker eta arartekoari esker, aldez aurreko hitzordua eskatzeko beharra kentzeak lortu genuen. Administrazio honetatik COVID-aren ostean luzatu egin baitzen obligazio hori. OAK-etarako sarbidea oztopatuz. Alderdi sozialistak ordezkariari bai esan nahi diot, zerbitzu publikoko bulegoak ez direla bideragarritasunaren isla izan behar. Erabilgarriak izan eta punto. Galerak egon arren. Beharrezkoak dira eta ez gara hoietan bideragarritasun kontutan pentsatzen ibili behar. Online tramiteak, telematikoak, adinekoen kasuan imposiblea dira. Ez daukatelako zerbitzu online o telematikorik eta ez dute izango. Eta gauza bat, batzuk, jada bide telematikotik kanpo gaude eta zuri esango diut, helbideratze baten domiziliazioa aldatzeko. Ikusiko duzu ezin dela egin. Justo hori ezin da egin. Seguimos sin atender como es debido al público en general. Ez dugu publikoa behar bezala hartatzen. Esate baterako, udal ordainagiri baten helbideratzea aldatzea oraindik konplikatu egia da, beste dozein ordainagirirekin alderatuta. Gaurkoan badaukagu mozio bat berez positiboa dena, eta partekatu dezakegu. Eta Larrainazubi, Neguri eta beste hainbat eremutara zabal dezakegu. Baina konkrezio handiagoa eskertuko genuke. Ludoteka bat, OAK bat, eta Alderdi Popularren gobernu taldearen artean esate baterako, egin dugu hitzarmen bat, auzo batzuetan horrelako zerbait jartzeko, edo bulego bat erabilera komunitarioetako aipatutako auzoetan horrek azaldu dituzu, ezta hoiek egin beharko genituzkeela, ados egongo zarete esaten dudanean, hemen ez dela zehazten zer irekitzea nahi duten. Eta hain zuzen ere interpretazio modu asko daude, nebulosa moduko bat da. Eta getxon eta eremu honetan hori oso arriskutsua da. Izan ere jartzen bagaren, aztertzen, egin diren eskaera guztiak ez gara inora iritsiko. Eta aurreko guztiagatik abstenituko gara. Eta berriro diotsuet aztertu behar dela, dena analiziei esker, komun publikoak
jarri bai jarriko dira, baina ea noiz jartzen diren. Eta oraindik ere egiten ari garenean analizia nik uste dut guztio pentsa dezakegula kudeaketa eredua ez dela egokiena eta behar ditugula gauza zehatzak auzo zehatzetan. Eskerrik asko, Campillo Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea, egun on guztioi. Lehenik eta behin, mila esker zuen ekarpenagatik, ados egon algara parte baten jartzen duzuenarekin, baina, bi foko ezberdin ikusten dut horre eskarian. Alde batetik, herritarren arretarako bulegoa eta beste alde batetik bestelako zerbitzuak. Ludoteka edo bestelakoak, bestelako objektu bat daukatelako. Beraz, han eta hemen ibiliko naz aurkezteko erantzun honetan. Lehenik eta behin, lekueri buruz, Zubieta aldapa esaten dozue, lekueri buruz esan, aquí la verdad es que creo que... Hemen, egia esan, edo ez duzue legegintzaldi plana irakurri, edo, ala bada, agian matz bat egin dugu. Izan ere, gure legegintzaldi planean eta hitzez hitz irakurriko dut. 14. erronka jarduera hurbiltzea auzoetara eta ekintzetako batean esaten da hurbiltzea kultura jarduera auzoetara. Gaituz espazio polivalente bat Zubieta aldapa inguruan. Pentsatuta daukagu hau aurrera eramatea eta hor ados gaude nolabait. Bestalde, Andramarin, bestelako bi ekipamentu dauzkagu. Alde batetik, bentako erakinak, hor, auzotik auzorako ekimenak egiteko, eta bestalde batetik, Porikiroldegia. Porikiroldegian, bai, kirolarloan, bai, ikasteko gelak ere badauzkagu, Benito jauna, eta bestalde batetik, makina autotramitatzaileak ere badauzkagu. Bertan, gestio batzuk egin aldoguz. Aquí, ostiendo la mano... Nire eskua luzatzen dizuet. Hala? Nahi baduzue horrelako proposamenak aurrera ateratzea, gonbidatzen zaituztet proposamenak egitera 25ko aurrekontuetan, garaiz gabiltzalako horretarako. Bulegoa. Esan beharra daukat, ni hemen zinegotzi bezala nagoen bitzartean ez dala heldu. Ez keza, ez iradokizunik, ez bulego barriak irekitzeko, ez esaten duzuen tokitan, ez Zubietan aldapan, ez Andramarin, ez da udaletzean ez delako zerbitzurek emoten. Beraz, tal vez las percepciones a veces personales... Batzuetan iritzi pertsonalek eragiten gaituzte eta katzetara eramaten gaituzte. Jakin behar dugu benetan? Zeintzuk diren ohiturak gure herritarren artean, auzo desberdinetan, eta jakin behar dugu zeintzuk diren bere premiak auzo bakoitzean. Eta egia esan, gure herritarrak kritikoak eta exigenteak dira eta hori luzu bat da, noski. Eta ez dugu horrelako kesarik edo eskaerarik, eta horrek zalantzak eragiten dizkit, baina datuetara joko dut. Hain zuzen ere, makina autotramitatzaileak ditugu 4 lekutan eta horiek hurbiltzen gaituzte gure herritarren benetako ohituretara eta kasu honetan Torreneko makina erabiltzen da, kudeaketen 60%rako iaia aretakoa erabiltzen da, 28%an udaleko makina erabiltzen da, kudeaketen 5%rako eta Andramarikoa ez da heltzen 1%. Beraz, horrek erakusten digu gutxi gora bera nondik mugitzen diren gure herritarrak. Helburua ez da atomizatzea zerbitzua baizik eta zerbitzua eraginkorra izatea. Eta eraginkortasun horretan sartzen da ezagutzea non dagoen jendea, zer nolako pertsonak ditugun auzo bakoitzean, non egiten dituzten bere kudeaketak edo goizez hor dauden auzo horretan edo ez dauden. Eta arratsaldez irekitzeari dagokionez aurreko mozio batean esan nuen. Elkarrekin Podemosek proposatu zuelako arratsaldera luzatzea ordutegia eta berriro ere joko dut datuetara. Call centerrean 7 dei daude hilean 3:00 aurrera. Arratsaldeko 3:00 aurrera, alegia eta bai, egon dira irekita arratsaldez, denbora batean egon ziren irekita bulegoak arratsaldez. Eta langileek esaten zuten ezela inor joaten. Beraz, batzuetan pertzepzioak dira eta ni datutan oinarritzen naiz. Hala eta guztiz ere, zer gertatzen den herritarren atentzio bulegoetan eta zelako beharrak ditugun. Eraldaketa digitalak eta emongo diogun inpultsoa eta horretan lanean gabiltza urte honetan,
ikusiko dugu zer nolako behar izanak dauden. Zalde batetik, lehen esan bezala, lehengo mozioan esan bezala, hay gente que le molesta tener que ir... Pertsona batzuei esaie gustatzen oak batera jo behar izatea, eta beste batzuei gustatzen zaie. Eta hor jarri behar dugu fokua. Pertsonarik zaurgarrienekin dago hori lotuta, Elorza jaunak esan bezala. Eta hori ikusi behar dugu non dauden pertsona zaurgarri horiek eta nor aurbildu behar diegu zerbitzu hori arreta emateko. Ez dugu soilik arreta ematen, arreta emateko bulegoa topagune bat izan behar da, eta puntu bat izan da arazoak eta premiak detektatzeko herritarren artean. Ez dira soilik izan behar kudeatzaileak. Ez gaude guztiz ados, eta beraz ez eskoa buskatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Behin, Desola jauna. Bai, noski, ez dakit denbora emango dian, entzun dituan gauza guzti erantzuteko. Azkenengo hitzartetik hasita, cuando se ponen unas máquinas y solo se hace... Makinak jartzen direnean eta soilik ematen denean sarbidea makinetara erabiltzen direz dagoelako besterik. Beste aukera batzuk emango bagenitu, beste datu batzuk izango genituzke, eta agian datu hori beste maitza batzuk emango lituzkete. Baina hemen interes propioa duzue, eta esan nahi duzue funtzionatzen duela. Harritzen nago, beti erabiltzen duzue, gobernua beti erabiltzen du aitzaki berdina. Aitzaki, bueno, ez da aitzakia agian, ez dakit. Ez duzuela inoiz jasotzen inolako kesarik. Beti daukazu erantzun hori. Jendea ez da kesatzen, jendeak ez duela ezer esaten. Ni, betu, Basagoiti kalea hartuko dut gaur arratsaldeko 8etan, lagunekin paseotxo bat emateko, eta jendeak geldituko nau kesatzeko zehazki udal gobernuak egiten duen lanagatik. Eta une oro gauza berdina da. Eta guk ona ekartzen ditugun proposamenak ez da zuen aurka joateko, da gure herria hobetzeko. Eta ez da ulertu, ni el PP ni el PSOE, Alderdi Popularrak eta PSEek eta EAJak ez dute oso ondo ulertu zein izan den mozioaren helburua, baina mozioaren helburua hori da. Auzo asko daude udalerri honetan bizitza galtzen ari direnak. Besteak beste, Iturribarri auzoa eraiki zen bizitzerik gabe, eta mozioaren helburua hori zen. Guk azterketa bat eskatzen dugu. Azterketarik eskatzen ez badugu, ez dugulako eskatzen, eta espezifikoa den zerbait eskatzen ez badugu, zergatik ez dugu eskatzen. Berari asko azterketa bat egiteko eskatzen dugu, gutxienez ikusteko, ea konturatzen zareten egiten ari dena, gaizki eginda dagoela, eta auzo batzuk galtzen ari dira, hor, urruti, periferian, askotan esaten digute, PSek bezala, uler daiteke, bai, proposamena hortik dator, hemendik, bai, ikusten dugu premia dagoela auzoetan, baina ez dugu egingo. Gastu bat, eragiten duelako eta gehiegizkoa delako. Hala? Osoko bilkura honetan, soberakina aipatu dugu. Soberakina da Galdakako udalaren aurrekontuaren parekoa. Dirua badago, baina ez dago borondaterik. Eta hemen zer egin behar da? Proposatu, aztertu eta gauzak egiten saiatu. Eta asko gustatu zait aipatutako gauza bat. EAJak esan du, matz bat egin dugula. 14. puntuan, legegintzaldi planean, hain zuzen ere, antzeko zerbait jasotzen zutelako. Eta hori agertzen da zuen legegintzaldi planean oposizioak urtez urte proposatu duelako hori zebera egitea, planteamendu berbera egin dugulako. Beraz, saiatuko gara serioagoak izaten. Benetan, lotza ematen dit, aipatu behar izateak, aipatutakoa, eta serioak izan beharko genuke, eta gauzak egin behar diren bezala egin beharko genituzke, eta ez dira egiten. Kalera, atera behar da, eta jende antzun, besterik gabe. Ez dira online kesak edo makina baten bidezko kesak. Ez, kesak dira kalean entzuten direnak, eta normalean jendeak esatzen da kalean, eta ziurazki batzokietan jendeak esatuko da. Besterik gabe, herritarrak entzun behar ditugu, eta hori da egiten ez dena. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Bai? Kanpio Andrea? Bai, eskerrik asko. Datu txiki bat. 3.000 kesa dauzkagu urtean, eta bat bez oneri buruz, bastakit jendeak badakik jaketen. Egunero, pila bat keja sartzen izkigu, hemen landare bat jarri nahi dut, han testo bat apurtu da, han zuaitz bat ez dakizer, hau tonalizatu nahi dut, arreta bulegoan ez didate ondo tratatu, olakoak ere pasetan diraz. Eta bat bez ez dago olakorik. Beraz ez dakipa, keja erreza da jartzen. Eta bueno, esan barriro ere, aurrekontuak hor daude. Eta proposamen zehatz bat badaukazue errealitatearen lotuta, hori bai,
kontutan eukinda, biabilitate tekniko eta ekonomikoa albadan, ekarri, hor daukazue eskua. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, eta abstentzioak Partido Popularrekoak. Eta honez beste 154. puntura pasatuko gineateke EH Bildu udal taldearen mozioa, bigarren berdintasun teknikarien plaza sortzeari buruzkoa. Zeinek defendatu behar du. Arrakotxea, zeurea txanda. Bai, egunon. Berdintasunaren arloan egindako lanak gizarte bidezkoago eta inklusiboago bat eraikitzeko oinarria jartzen du. Eta Getxoko udalerrian horrek bere biziko garrantzia du. Genero berdintasuna sustatzea eta indarkeria matxistaren aurka borrokatzea ezinbestekoak dira pertsona guztiek jatorria, generoa, arraza edo bestelako ezaugarriak alde batera utzita, bizitza baldintza duinak izan ditzaten. Berdintasunak gizarte kohesioa indartzen du, elkarbizitza hobetuz eta gatazkak murriztuz, gizarte justuago eta anitzago baterako bidea irekiz. Irakaspen ugari eman dizkigu mugimendu feministak horretaz. Emakundek eta berdintasun legeek, bat 2023 legegintzako dekretua martxoaren 16koa, oinarriak eskaintzen dute erakunde guztietan berdintasuna sustatzeko eta bermatzeko. Udalean berdintasun arloa egotea ezinbestekoa da, gizarte bidezkoago eta inklusiboago bat lortzeko bidean. Arlo honek udalerri bakoitzaren errealitateari egokitutako politika zehatzak garatzeko aukera ematen du. Genero arrakalak identifikatuz eta horiei aurre egiteko estrategiak sortuz. Halaber, emakumeen eta gizonen arteko aukera berdintasuna sustatzeko ekimenak bultzatzen ditu. Eta berdintasunaren ikuspegia udal politiketan txertatzea bermatzen du. Udalerriko herritar guztien ongizatea eta eskubideen errespetua hobetuz. Udal gobernuak legegintzaldi planean 8. erronka benetako berdintasun eraginkorra lortzea, baita ahalduntzea eta emakumeak naiz LGTBIQ+ pertsonak herritar osoari izatea bultzatzea ere aurkeztu zuen. Horrekin batera, proiektu eta ekintza ezberdinak planteatzen ziren. Emakumeen etxearen sorrera eta kudeaketa, 5. berdintasun plana ezartzea, indarkeria matxistaren biktima diren emakumei arreta psikologiko eta juridikoa emateko zerbitzuak indartzea. Proiektu horiek ez dute bakarrik planifikazioa eta gainbegiratzea eskatzen, baizik eta etengabeko kudeaketa pertsonalizatua ere bai. Eta hori ezin da modu eraginkorrean egin berdintasun arloko teknikari bakarrarekin. Emakunderen jarraibideen arabera, EAeko udalek giza baliabide nahikoak eta egokiak izan behar dituzte tokiko eremuan genero berdintasuna benetan eta eraginkortasunez ezartzen dela bermatzeko. Hortaz, premiazkoa da arlo horretara bideratutako langileak eta baliabideak gehitzea, berdintasun politiken plangintza eta koordinazio eraginkorra ziurtatzeko. Inbertsio gehigarri hori gabe, oso zaila izango da genero indarkeriaren, LGTBIQ+ kolektiboaren, eskubideen sustapenaren eta emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasunaren aldeko borrokaren erronkei erantzutea. Udalak hartutako konpromisoetan eta emakunderen gomendioetan jasotzen den bezala. Hau guztiagatik, honako mozio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak konpromisoa hartzen du berdintasun teknikari plaza berri bat sortzeko behar diren urratsak lehenbailen ematea. Bi, plaza berri horren bideragarritasuna ziurtatzeko Getxoko udalak 2025ko aurrekontuetan beharrezkoa den diru partida gordeko du. Defentsara. Aurkezten dugun mozio nahiko argia eta zehatza da, eta egia esan tarte gutxi uzten du halako eztabaida sakon eta filosofikoetan sartzeko eskatzen duguna nahiko praktikoa delako. Getxon berdintasun teknikari bakarra daukagu.
Hau da, berdintasuna arloan egiten den guztia, pertsona batek egiten du. Getxok 76.000 biztanle ditu. Iruditzen zaigu ez nahikoa dela langile bakar batek horren handia den herri batentzako diseinatu behar diren berdintasun politikak egitea, koordinatzea, garatzea, azken finean aurrera eramatea. Urteak daramatzagu esaten eta eskatzen berdintasun arloa indartu behar dela, baliabide ekonomiko eta pertsonal gehiago eman behar zaizkiola. Urtero sartzen dugu emendakina aurrekontuetan, baina zoritxarrez, urtero ez estatua izaten da. Eta oso erreza da, diru kontua sari garelako, eta aurrekontuetan erabakitzen da dirua serie emango zaion. Udal aurrekontuek herri baten norabidea markatzen dute. Norabidea eta lehentasunak, eta horrekin batera zer usten den bigarren plano batean ere bai. Eta udal aurrekontuak aipatzen ditugu, horrelako proposamenak egiten ditugunean, esaten diguzuelako hau ez dela momentua edo ez dela tokia, proposamen hauek aurrekontuetan egin behar direla. Baina aurrekontuetan proposatzen ditugunean ez dituzue onartzen. Orduan, ona ekartzeko saiakera egiten dugu. Eta horrela urte bat, eta beste bat, eta beste bat pasatu egiten da. Esan bezala, lehentasun kontua da. Eta zoritxarrez ikusi behar izan dugu, udal gobernu honek lehentasuna eman diola, adibidez, 10 udaltzain berri kontratatzeari, berdintasun arloa indartzeari, baina. Eta hori horrela da. 10 udaltzain horietako 5, gainera, Euskara Profiaren eskaerarik gabe, beste kasu batzuetan aipatu dugun bezala. Bide batez, aprobetxatu nahi genuen tartetxo hau, udaletxe aurrean kanpoan kontzentratuta egon diren herritarrekiko atxikimendua helarazteko, ezin izan dugu egon, baina, astelehenean deitu den manifestazioan, bertan egongo gara. Baina gaira bueltatuz. Pentsatzen dugu Getxok beti nahi izaten duela punteroa izan. Batzuetan ere handikeria puntu batekin. Kruzerorik handienak eta zenbat eta gehiago be, musike barri eraikin faraonikoa, luxuzko hotelak 5 izar plus, Euskal Herriko etxe bizitza preziorik garestienetakoak, hori guztia hemen gertatzen da. Bai, batzutan guk bultzatuta eta beste batzutan, onartuta. Orduan, guk esaten duguna da, punteroak izan nahi dugu, izan gaitezen punteroak, ados, baina izan gaitezen eredugarri, izan gaitezen bere herritarrak zentroan jartzen dituen herria. Zaintza erdigunera ekartzeko planak garatuko dituen herria. Sakondu dezagun prebentzioan, gazteen eta ezen gazteen formakuntzan, ikusarazi ditzagun indarkeria matxistaren aurpegirik sotilenak, lagundu dezagun emakumeak alduntzen. Esan diezaiegun gizonei ezetz, ezin dutela nahi dutena egin, eta badela garaia gizarte honek esleitu dizkien privilegioak alboratzeko, az gaitezen LGTBIQ+ kolektiboko pertsonak kontuan hartzen, entzuten, bizi duten zapalkuntza eta bortizkeria aitortzen eta horren aurka lan egiten. Hauek eta beste hainbat dira aurrean ditugun erronkak, ez bakarrik Getxon, baina Getxon ere bai, beraz, hauei aurre egiteko ezinbestekoa da berdintasun arlo potente bat izatea, egin behar den guztia ganoraz egin ahal izateko, izan gaitezen beste herrientzako eredugarri, izan gaitezen punteroak gu, baina arlo honetan, beraz, besterik gabe, mozioa babesteko eskatzen dizuegu, eta babestuko ez baduzue behintzat, aurkezten dituzuenean aurrekontuak, eskaera hau jasota egon dadila. Eskerrik asko. Benito jauna. Bai, eskerrik asko berriro ere. Mozio hau oso interesgarria da egokia iruditzen zaigu, zergatik? Ez litzateke soilik egon beharko berdintasun arloa, badago berdintasun arloa. Baina existitzeaz gain, ondo egituratuta egon behar da, ondo egon behar da, giza baliabide nahikoak izan behar ditu eta aurrekontu nahikoa bere lan guztiak egiteko, eta zer ikusten dugu gaur egun? Gaur egun hori ez da gertatzen. Berdintasun arloa baliabiderik gabe dago, eta baliabiderik ez dagoenean lana ondo egiteko, azkenean zer gertatzen da? Bategiatut ikasten dela eraikitzen etxea, hau da,
Planteatzen ari gara politika publikoak egitea berdintasunaren arloan, udal batetik zeinak ez duen diagnostikorik eta barne planik berdintasunarekin lotuta. Eta behartuta dago hori egitera legez, eta esango duzu oraindik epea betetzeke dago, baina hilabete batzuk baino ez dira falta betetzeko, eta lan horiek ez dira ez da hasi ere egin. Diagnostiko edo berdintasun plan honetan, adibidez, ebaluatu beharko litzateke, udalaren egitura egokia den, soldata arrakalaren bat dagoen, hau da, kontu garrantzituak aztertu behar dira berdintasunarekin lotuta, baina ez da lan hori egiten ari. Oraindik ez dago protokolorik barne mailan sexu jazarpenari dagokionez lan eremuan, eta horrez gain ez da existitzen protokolorik jazarpenari aurre egiteko. LGTBIQ+ kolektiboko pertsonen jazarpenari aurre egiteko. Hori ere ez da existitzen. Por lo tanto, ¿qué es lo que vemos? Horren beste zer ikusten dugu? Udal bezala, ez ditugu betetzen lege errekerimenduak, bete beharko genituzkeenak. Hala eta guztiz ere politika publikoak egin nahi ditugu giza baliabiderik eta baliabide ekonomikorik gabe, behar bezala dimentzinatuta egon behar direnak, eta naipe gaztelua ezin da eutzi suskidura eta aurrekontu honeko arlorik ez badago. Esan dut zer egin behar den, baina horrez gain esan dezaket zer egin beharko lukeen udalak. Esan ditzaket zeintzuk diren beharrezko urratsak. Genero ikuspegia aplikatu ahalko litzateke kontratazio prozesuetan eta zeharkako taldeak sortu lirateke berdintasun politikak aplikatzen direla bermatzeko sail guztietan. Prestakuntzak eman litzaizkieke langilei eta genero ikuspegia txertatu ahalko litzateke txosten guztietan, sail guztietatik igortzen diren guztiei, eta genero ikuspegia txertatu ahalko genuke dirulaguntzen deialdietan edo berdintasun ordenantza bat sortu emakundek gidaliburu bat ezarri zuen 2012tik, baina ez da ezer egiten horren inguruan, eta zer esan nahi dut badagoela lana egiteke, lana dago egiteke. Bai, nahi dugulako, bai legeak esartzen duelako, bai berriro ere esango dut, baliabiderik eta aurrekonturik gabe ezin da zer egin. Zuek ez duzue suskidura nahikorik ematen eta horregatik ez dugu ezer lortzen, eta gaur egun errealitatea jasan ezina da arlo honetan. Hala, pertsona bakar batentzat, helburua da segimendua ematea alduntze eskolari martxoaren 8ko eta azaroaren 25ko kanpainak prestatzea. Eta beste kasu batzuetan ere bai, funtzionamendua mantentzea berdintasun kontseiluan. Horrez gain, orain, koordinatu behar du emakumeen etxea. Hau da, gure ustez, zalantzagarria da bi pertsonek hori guztia egin alizatea, are gutxiago egin dezake hori guztia pertsona bakar batek. Beraz, konpromisoa badago berdintasunarekin eta benetan politika publikoak egin nahi badira, eragin izango dutenak eta segimendua emango dietenak politika horiei bere eraginkortasuna eta sarpena neurtzeko, hori egin behar da baliabide gehiagorekin, langile gehiagorekin eta aurrekontu handiagoarekin. Bestela? Albiste bat besterik bilatuko genuke efemerideetan, baina konpromisorik gabe salatu egin dugun bezala, maiz esan dugun bezala. Eta bai, berdintasun plana badago, baina ez da betetzen segimendurik ematen ez bazaio. Eta horrek ez du ezertarako balio. Eta zoritxarrez hori esan behar dut, horregatik guztiagatik alde bozkatuko dugu proposamenaren alde. Eta kritika egin nahi dugu. Udalak ez du bere bete beharra betetzen. Udalak ez ditu langileak zaintzen, gainkarga handia dutelako langileek, hain garrantzitsua den arlo honetan, hain zuzen, berdintasun arloan, eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, por dónde empiezo. Ez dakit nondik hasi. Adituak daude, ematen du, kideen artean, langileen kopurua neurtzeko, baina horretarako interesgarria da akatsik ez hartzea abiapuntutzat. Akats larriak egin dira, ez dakit ez ezaguna delako egoera edo nahita egin delako. EH Bilduko bozeramaileak esaten du berdintasun arloan egiten den guztia pertsona bakar batek egiten duela. Hala izango balitz, arazo larriak izango genituzke. Bai, estapen hori egin da, eta irmoki izan da gainera, baina legezkotasunaren aurka joatea da eta errealitatearen aurka joatea da. Hala, berdintasunaren arloan ekintza asko egiten dira egunero eta zorionez asko aurreratu dugu. Zuk esaten duzun hori iraganeko kontu bat da. Hirigintzan, polizian, kirolean, kulturan, gizarte zerbitzuetan, erkidegoko
eskuartzean eta arlo guztietan egiten dira berdintasunarekin lotutako jarduerak, nola ez? Zoramena izango litzateke, pertsona bakar batek egin behar izatea hori, berdintasun teknikariak hori egitea ezinezkoa izango litzateke. Hori esan da, eta kontuan hartuta hori ez dela egia, zaila da teknikariaren atazak ezagutzen ez baditugu, gaitasun edukitzea dimentsionamendua baloratzeko. Hortik aurrera, ez gaude ados. Ikusiko dugu zertan gauden ados. Gure taldetik aitortzen dugu eta defendatzen dugu erabat gainera garrantzitsua dela berdintasuna sustatzeko politikoak garatzea, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzeko, batez ere genero indarkeriari aurre egiteko. Bere bizikoa da inguruneak eraikitzea zeinan eskubideak berberak izango diren bai emakume bai gizonentzat. Gizartea kohesionatuagoa eta bidezkoagoa izan dadin eta logikoki baliabideak eman behar dira horretarako, giza baliabideak eta baliabide ekonomikoak berdintasun arloan beste ekintza batzuen artean. Arduraduna naiz ni, berdintasun zerbitzuan, eta uste dugu emakumearen etxearen irekierak eramango gaituela beste azterketa testuinguru batera. Espazio berri honek, 3 profesional berri izango ditu, lanaldi osorako lanean daude jada 3 profesional horiek, eta horiek kudeatu eta dinamizatuko dute emakumeen etxea. Baita alduntze eskola ere, gaur egun, programazio eta kudeak eta erantzukizuna, berdintasun teknikariak hartu du bere gain, baina emakumeen etxea irekitzearekin eta kontratu berriarekin, sama hori talde tekniko berriak hartuko du bere gain. Eta garrantzitsua da hori kontuan hartzea, berregituratuko direlako premiak, berriro ere ebaluatzeko zeintzuk diren berdintasun zerbitzuaren premiak. Zentzu horretan, garrantzitsua da itxarotea emakumeen etxea abian egon arte. Gerora, egin ahalko da azterketa bat ikusteko baliabideak nola eragiten dion berdintasun sailari. Horrela, azterketa horrekin ondo dimentsionatu halko dugu zerbitzua eta ikusi halko dugu beharrezkoa den edo ez beste teknikari bat kontratatzea. Momentuz, egia da. Etxea abian jartzeko atasek esfortzu gehigarria eskatzen dutela eta horregatik, langileria arloari eskatu diogu eginkizunak pilatzea. Eta espero dugu ahalik eta lasterren kontratatzea pertsona bat. Gauza bat da predikatzea eta beste gauza bat da egitea. Berdintasun zerbitzuak dimentsionatu ditugu beste udalerri batzuetan, Bizkaiko, Tamaina antzeko udalerrietan, Barakaldo, Santurtzi, Portugalete, Basauri, eta esan beharra dago denek dutela berdintasun teknikari bakarra zerbitzuei aurre egiteko. Horrez gain, bigarren kapituluaren bidez, Basaurik 2 teknikari ditu eta horietako bat aldi baterako dago kontratatuta. Portugaleten bakarra dago etxea kontratatzeko eta Getxon orain beste 3 daude lanaldi osora berdintasun teknikariaz gain. Eta esan bezala 3 hori kontratatu dira emakumeen etxerako. Badago teknikari bat OHZ-aren bidez, RPT-aren bidez eta beste bat dinamizatzeko eskola eta etxea. Horregatik, erantzukizunak berriz ere banatuko ditugu, agertoki berria daukagu eta aukera berria daukagu zerbitzua berregituratzeko eta analisi hori egingo dugu aurrerantzean. Eta aztertuko ditugu aukerak langile berria kontratatzeko. Hala eta guztiz ere, esan beharra dago balorazioa hau ez dela soilik politikoa, baizik eta teknikoa ere bai. Teknikariekin egiaztatu da, horiek eskuartze komunitarioko unitatea kudeatzen dute, arduradunak dira horretan eta giza baliabideekin kudeatu da eta hortaz hausnarketa gobernu taldearena da, baina teknikariena ere. Horregatik hain zuzen ere ez dugu alde bozkatuko mozio honetan eta azaldu behar dizuet, horrez gain, batez ere Elkarrekin Podemoseko bozeramaileari, barne protokoloak langileria arlotik egin behar direla. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zeinek hartuko du, Elorza jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Creación de plaza de técnica de igualdad. Berdintasun teknikari plaza sortzea berriro ere begiratu behar izan dut eskatutakoa. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esandakoaren ostean ez nekien mozio ondo irakurri dudan edo ez. Mozioaren helburua da sortzea berdintasun teknikari baten plaza. Udaleko zerbitzuak hobetzea beti izango da gure lehentasuna, zalantzarik gabe. Eta Alderdi Popularretik horretan lan egin dugu eta lan egiten jarraitzen dugu. Hala, irailean, onartu genuen lanpostuak areagotzea zerbitzu hobea emateko udaletik. Horrela, errepikatuko dut, sortu ziren administrari 2 plaza gehigarri diru zaintzarako
gizarte langile postu bat eta eskuhartze sozialeko beste lanpostu bat gizarte kohesioko arlorako, ekonomialari bat, kontu hartzailetzarako, atezain bat Santa Clararako eta 10 plaza udaltzaingoan. Herritarrek asko eskatzen dituztenak. Interpretazio maltzurra egiten du EH Bilduko bozeramaileak eta ematen du soilik eskatzen genituela udaltzainak. Baina ohikoa den bezala hori gezurra da. Eta jakin badakigu, langile berri hauekin guztiekin ez garela helduko hobekuntza osora, baina urrats bat da, beste urrats bat da, izan ere, 16 postu berri sortu dira arlo desberdinetarako eta eginkizun desberdinetarako, eta zuen aurkako bozka gora bera onartu zen. Zuek funtzionamendua hobetzearen aurka bozkatu zenuten, gure herritarrei ematen zaien zerbitzua hobetzearen aurka egin zenuten. Hobegarria da dana, hau da, hobetzeko tartea badago noski, eta ziurazki beste batzuek baliabideak behar dituzte bere lana hobetzeko, eta agian berdintasunean langile gehiago behar dituzte, eta horretan lan egiten jarraitu behar dugu, baina deigarria da, eta hemen nota bat neukan eta galdu dut, baina beno, ez dut, baina beno, harrigarria da, gaur bertan Rodríguez jaunak aipatu duelako desbarajuste itzela dagoela azpiegitura sailean. Esan du 26 milioiko aurrezkia dugula. Kezak helarazi ditu zuzkidurarik ez dagoelako hirigintzan, azpiegituretan eta kontratazioan. Beraz, zuek aitortzen duzue berdintasunaz gain, badaudela beste arlo batzuk, oso zuzkidura txarra dutenak eta hobetu behar direnak. Ziurazki, ez dakit baliabiderik ez dagoelako kontratazioan edo utzikeriagatik, gaur zenbait faktura ekarri dira guk onartzeko. Ziurazki, ekarri dituzte, egin behar zuenak ez zuelako bere garaian egin, eta ziurazki, zuzendu behar zuena ezelako konturatu langile nahikorik ez zegoela. Hau da, gobernu taldeak askotan ez du egin beharrekoa egiten organismo desberdinei beharrezko giza baliabideak emateko gauzak epe barruan egiteko. Nik uste dut, egokienak gaur izango litzatekeela arlo bakoitzaren premiak aztertzea. Lan hobea egin dezagun. Arloak hobetzeko, langileak behar diren arloak hobetzeko, eta ez mugatzeko soilik arlo batera, hau da, berdintasun arlora. Horregatik guztiagatik, eta espero dugunez proposamen handizaleago bat egitea, arlo gehiago kontuan hartuta, agian ez guztiak, baina arlo gehiago kontuan hartuta, abstenituko gara. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Kate, Andrea, eskerrik asko. Bueno, mozio honetan gure botoa abstentzioa izango da. Bardintasun zerbitzuaren betebeharrak handitzen joan dira. Gurari etxea zabalduko da, adibidez. Bere ordutegiaren arabera, asteburuak eta arratsaldeak enpresa bat kontratatzea komenigarri ikusi genuen bere momentuan. Ikusi genuen. Holan egin zen eta ikusi beharko da noraino heltzen diran zerbitzu barri horren onurak. Bardintasun teknikariak ez dau berak bakarri lan egiten, talde baten barruan egiten dau lan eta talde horren babesa dauka. Talde teknikoa eta gero alde politikoa. Arlo baten barruan dago eta talde bat osatzen dago. Bestalde aurrera atera behar diren politikak transbertsalak dira. Aipatu dan moduan, bardintasun politiketan askotan beste arlo batzuk egin behar dabelan eta egiten da. Dena den, gizarte kohesio arloko taldeak hausnarketa bat egingo dau, behin dena martxan dagoenean, gurari etxea, esan edot, eta horren arabera, horren arte hartutako erabakiak barriro beha aztertuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek hitza? Bai, Larrako etxea, zeurea, bigarren txanda. Bai, egia esan posten gara EAJaren abstentzioagatik, ez nuen espero. Egia esan entzun ditugu hitz okerragoak PSren aldetik, EAJaren aldetik baino, eta orduan apur bat deskolokatuta utzi nauzue, egia esan. Ze galdera izango zen,
ez estatu dituzu nire hitzak nolabait. Galdera izango zen, baiestatzen duzue arloan ez dagoela gainkargarik, berdintasun teknikariak ez daukala gainkargarik, ze hori geratu da apur bat agerian, eta lankarga dagoela, gainkarga dagoela agerikoa da. Emakumeen etxearen prozesuarekin egon gara azken urteotan, eta horrek mugatu du, adibidez, jabekuntza eskolan urtero antolatzen diren hainbat eta hainbat ikastaro, erdira murriztea, edo erdira baino gehiago murriztea, eta hori izan da, ezin izan delako lana ganeroaz aurrera eraman. Pertsona batek ezin izan duelako hori guztia egin, hori esan duzu zuek berdintasun kontseiluan, orduan, bueno, me remito a vuestras palabras, duela 2 urte proposatu genuen herriko sarreretan halako seinaleak jartzea, indarkeria matxistarik ez dugula onartzen getxon esaten zuten seinaleak, eta esan zenuten ezela lehentasunezkoa beste lan batzuk zeudelako horren aurretik. Zilegia, baina pasatu dira 3 urte eta ezin izan zaio eskaera horri heldu. Orduan, gainkarga badagoela argi dago eta, konpartitua dela esango nuke. Bestalde, adibidez, Bilbon, aipatu dituzu beste herri batzuk, baina Bilbon badaukate teknikari bakarra ere, baina taldean, eta hor benetan lan egiten dute, taldean beste zerbitzu batzuk ematen dituztelako beste pertsona batzuen bidez. Orduan, hori izan daiteke esploratu daiteken bide bat. Hemen ez bezala. Baina, hala ere, pentsatzen dugu, hausnarketara eramango duzuela, uste dugu ez direla sartuko aurrekontu hauetan, baina, ia emakumeen etxea bukatuta, inauguratuta dagoenean, datorren urterako posible den 2. teknikari bat izatea. Eskerrik asko. Diazan. Benito, jauna, zure txanda. Bueno, apunte txiki bat. Ez dugu nahaztu behar, teknikari profesionalaz zer den, udalaren proiektu batzuetan hasi denean lanean zerbitzu batzuen bitartez, hori ezin dugu konfunditu udaleko berdintasun teknikari plazekin, udaleko errepeten sartzen diren plazekin. Egia da beste zerbitzu batzuen kasuan, guk uste dugu goraren etxearen kasuan, zuzenean egin beharko litzatekela udaletik, baina egia da lan batzuk, Pero seguimos pensando que hay potencial para... Egin daitezkela, hala ere guk uste dugu potentziala egon badagoela udaletik askoz gehiago egiteko, hainbat gauza daude egiteke eta egin daitezkenak. Eta berdintasun ez da zerbait isolatua, udalaren egituraren baitan. Zeharkako arlo moduko bat genezake, zeharkako moduen aplikatzeko genero ikuspegia udalaren politika guztietan. Eta zentzu horretan uste dugu beharrezkoa dela langile gehiago izatea arlo horretan. Eta beste udal batzuk aipatu direnez esango dizuet baita ere, beste udal batzuetan biztanleriak gutxiago dutela eta teknikari bat baino gehiago dutela. Beraz, adibideak jartzen baditugu, goazen adibide horiek benetan ondo aztertzera. Díaz Andrea. Alkate Andrea, no sé qué... Ez dakit zer esan ahal izan dudan, baina benetan ikaratu nahi zehatze bilduko zinegotziak esandakoaren arira, ni benetan gaizki ulertu baduzue barkamena eskatzen dizuet. Guk esan dugu ez gaudela zuek eskatutakoaren kontra, ez gaudela teknikari postu berri bat sortzaren kontra, bakarrik esan dugu ebaluatu behar dela egoeraren arabera. Zer gehiago? Alduntze eskolaren kasuan, entzun behar da zer esan den berdintasun kontseiluan. Eta alduntze eskolan atara diren ikastaroak beste batzuetan baino gutxiago dira, baina zergatik, pleguetan, enpresaren pleguetan, eskatzen zaiolako proposame bat diseinatzeko alduntze eskolarako. Beraz, pizkanaka zerbitzu honetatik joan gara ikastaro horietako batzuk diseinatzen, eta azaldu izan dugu informazio batzordean zein
berdintasun kontseiluan nola egingo dugun, eta ala ikastaroak jarraituko ditugu egiten Alduntz Eskolaren bitartez, 3 pertsonako lantalde tekniko honen bitartez. Nik Bilboko udala ez dut aipatu, teknikari badutela esan duzu, eta teknikari horrek unitate partekatu batean lan egiten duela beste talde tekniko batzuekin. Horixe da kasua Getxoren kasuan ere. Azken finean, udal teknikari honek beste arlo batzuekin batera lan egiten du, zerbitzu guztiak batera eskaintzeko. Hala, zerbitzu hauek zeharkako modura lantzen dira, sinergia osoz, berdintasun arlotik, haurtzaroarako, gazteentzako baita ere zerbitzuarekin batera, zahartze zerbitzuarekin batera, garapenako lankidetza, hezkuntza, hain zuzen ere lankidetza estuan gabiz, berdintasun programekin, eskola zentro guztietan, eta hezkuntza heziketa afektibo sexualare lantzen dugu, LGTBI kolektiboekin ere lanean are gara, indarkeria matxistaren prebentzioan ere bai, eta hau gainera aspalditik egiten da. Horregatik berriro diot, guk ez dugu mozio hau babestuko, abstenitu egingo gara, eta zergatik berriro ebaluatu beharko dugulako, emakumeen etxea martxan dagoenean, nolako litzateken 3 teknikari izatea lanaldi osoan, azken finean jada egiten ari garelako lan hori, besterik ez. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Uriarte jauna. Yo, por añadir, siguiendo el hilo de la que ha ido marcando la portavoz del Partido Socialista. Bueno, Alderdi Sozialistako bozeramaileak esandakoaren hildotik ni partekatzen ditut bere hausnarketak. Eta kanpo kontratazio ez ari garenean zerbitzu zehatz honetan kontutan izan da azken finean lantalde bat daukala, prebentzio soziokomunitarioarena, interbentzio soziokomunitarioarena esate baterako, eta koordinatzaile bat dago, eta koordinatzaile hori osatuz joan da. Nola funtzionatzen du? Badaude zerbitzu batzuk modu batera edo bestera, kanpo kontratazioaren bitartez eskaintzen direnak, beraz, udal gobernu bezala, proposamen teknikoak normalean babesten dira, ezta? Hemen esate baterako esaten ari da langile zerrenda indartu behar dela, batzuetan hain zuzen ere falta horrengaitik kanporatzen dira zerbitzuak eta eskaeraren arabera egiten da. Behar bada, eskaintzen da. Kontua da, emakumeen etxea irekiko denez, lehen euskeraz esan bezala, lan handia egin behar da, arratsaldetan eta asteburuetan. Beraz, hausnarketa hori partekatzen dut, baina azken finean, erabaki dena da, zerbitzua kanpoko enpresa batek eskaintzea, zerbitzu kontratu bada. Eta pertsona profesionalek eskaintzen dute, arlo horretan profesionalak direne. Askotan, esaten dugu zer egin behar den, baina gero praktikan egiten dena da garrantzitsuena, eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara, bozketaren aldeko, mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Kontra, ez dago, abstentzioak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste 145. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldearen mozioa, udal hilerrian gune bat sortu dadin haurdunaldirako jaiotza inguruko eta jaioberritako dolua oroitzeari buruzkoa. Benito jauna. Sí, primero voy a leer la moción. Lehenengo mozioa irakurriko dut. Haurdunaldiko eta jaioberritako heriotzen doluaren nazioarteko eguna oroitzen da urrian. Jaiotza inguruko dolua isildu eginda, baita baliogabetu ere. Alabaina, azken urteotan hori guztia aldatzen dabil pertsona askok askotariko espaziotatik egindako lanari esker. Osasun langileak protokoloak sortzen eta indartzen ari dira tratu bihozberagoa emateko. Halaber, familiak elkartetan antolatu dira, non prozesu gogor horretan laguntzeko, gaia ikusarazteko, osasun protokoloak hobetzeko eta gizartean naiz administrazioak sentsibilizatzeko asmoz egiten baitute lan. Una de las iniciativas promovidas por estas. Aipatutako azken hori sustatutako ekimenetako bat tokiko administrazioi dagokiena hilerrietan haurdunaldietako doluguneak sortzea da. Familiek zendutako haurtxoak oroitzeko toki bat izan dezaten. Beste euskal udalerri batzuetan ekimen hori gauzatu dute jada, hala nola Gasteizen, Bilbon eta Hernanin.
Uste dugu positiboa dela Getxoko udalak bat egitea jaiotza inguruko doluagatik mina pairatzen dutenei laguntzeko proposamenarekin. Helburua baita Udalerrian dorrungune bat sortzea ordunaldiko jaiotza inguruko eta jaioberritako heriotzagatik doluan daudenei zuzendutako espazio izatea. Horren bitartez horrelako egoeraren bat jasan duten familiei toki bat eskainiko zaie oroitzeko, babestuta goteko eta mina erreparatzeko. Horregatik erabaki proposamen hau dakargu. Bat, Getxoko udala konpromiso hartzen du Udalerrian gune bat sortzeko ordunaldiko jaiotza inguruko eta jaioberritako dolua oroitzaldera. Erlijio konotaziorik gabeko gune izango da, pertsona maitatu bat galdu duten familiak elkartzeko tokia. Bi, udala konprometitzen da espazio memorial honen diseinua arlonetan diharduten elkartekin batera egitera. Eta hirugarrena, 2025ko aurrekontuko partida bat bideratuko da beharrezkoak diren lanak egiteko. Eskerrik asko. Antzara. Bien, paso efectivamente a defender la propuesta. Traemos para este... Bai, proposamena defendatuko dut. Bueno, urrian, 15ean hain zehazki, esan dako nazioarteko guna ospatu genuen, eta espero dugu alderdi politiko guztiak ados egotea testu honen garrantziarekin. Egia da, tradizioz, gai hau tabua izan dela. Eta ez dela asko hitz egin honen inguruan. Familiei esan zaie baita ez dela ezer pasatzen, beste haurdunaldi bat edo seme-alaba bat etorriko dela, eta guk uste baino sarriagotan gertatzen da, hori da egia. Datu ofizialen arabera, 4 haurdunalditatik bat galera involuntarioan bukatzen da, eta haurdunaldien 110 eta 120 lehenengo hiruhilekoan bukatzen da. Eta horri deitzen badiogu haurdunaldian zeharko edo lehenengo urteko heriotza tasa Espainian kalkulatzen da 80.000 eta 80.000 emakumek galtzen dutela seme-alaba. Zoritzarrez, ez da raroa, ikuste ospitaletan edo osasun langileen artean, ez dagoela, kasu askotan, protokolorik edo jardunbide egokien gidalibururik kasu horietarako. Zorionez, esan bezala, eta batez ere elkarten eta zeniden lanari esker, asko egin dugu aurrera kontu honetan, eta jada protokola daude ospitaleetan. Horretarako prestatutako langileria ere ikusten dugu, eta topaketak ere antolatzen dira gai honi ikusgarritasuna emateko. Esate baterako indarkeria obstetratikoaren jardunaldia pasaden astean Bilbon egin zela. Lantzen ari garen proposamen guztien artetik, gaur hemen daukaguna da, proposamen bat martxan jartzeko udalerrietan espazio bat, Getxon gure kasuan, eta espazio oro dolurako eta memoriarako izango litzateke eta Udalerrian kokatuko litzateke. Espazio horrek balioko luke nolabait familiak bertara joateko dolua iztera. Eta balioko luke baita ere ikusgarritasuna emateko gertaera honi haurtxo hauek existitu zirelako. Euskadin lan izugarria egin du esku utzik elkarteak, Bilbo, Gasteiz eta beste hainbat udalen lanari esker, Hernaniko udalari esker, hainbat ekimen polit egin dituzte, kasu honetan proposatzen duguna bezalakoak. Zalantzarik gabe, bigarren puntuan esan bezala, uste dugu ekimen hau elkartekin batera egin beharko litzatekela. Eta labur bilduz, ekimen hau simbolikoa litzateke, baina oso erabilgarria izan alko litzateke familia askorentzat. Gainera, ekimen hau gauzatzea oso erraza da eta errealitate nabarmen bati erantzuten dio. Asko ari gara aurrera egiten, ikusgarritasuna emateko honi eta oso garrantzitsua da baliabideak ere eskaintzea alde neurrian guk geuk ere babesa emateko. Horregatik guztiagatik aurkeztu dugu mozio hau, eta espero dugu alik eta adostasun handiena lortzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bildutik, zeinek... Parkatu. Gilau Andrea. Lante. Eskerrik asko, Alkate Andrea. El duelo gestacional, perinatal y natal, dolu mota hau por las pérdidas que ocurren en cualquier momento de la gestación. Haurdunaldian
jaiotza momentuan edo ostean gertatu ahal da. Momentu honetan, 44 galera ematen horrelakoak minutuko. Haurdunaldiaren 22. astetik 28 eguneko bizitzara arte 2500 haur inguru hiltzen dira urtean. Eta egunean 6 familiari eragiten dio honek. Datu hauetan alere ez dira kontutan hartzen, 28. egunetik aurrera gertatutako heriotzak, ez da interrupzio voluntarioak, ez ilegalak, ez lehenengo eta bigarren hiruhileko haurdunaldietan gertatutako galerak. Hala, kalkulatu da guztira haurdunaldien 125, lautik bat, ez dela umea jaiotzarekin bukatzen. Dolu honek familiari eta inguru guztiari eragiten dio baita osasun langilei ere. Hala, laguntza eman behar da, oso garrantzitsua da maila sozialean aldaketak egotea, informazioa, baliabideak eskaintzea eta jarraipena egitea zenidei baita. Honetatik pasatu diren edo pasatu behar duten familiek arreta berezia, espezializatua behar dute. Eta esku utzik elkarte honetatik, getxon egoitza duen elkarte honetatik, bultzatzen da lagunei, zenidei hobeto esan da, laguntza ematea baita osasun langilei ere. Horren bestez, ezinbestekoa da familien behar izan honi erantzutea eta toki fisiko bat jartzea bertan gogorarazteko hildako haurtxoak. Uste dugu ezinbestekoa dela Euskal hirietatik erantzutea behar izan honi eta horrela lagunduko dugu hau normalizatzen eta ikusgarri egiten, oraindik ere isilarazitako dolua delako gure gizartean. Doluak isilaraztea beste kasu batzuetan gertatzen ez delarik, gehiagotu egiten du emakumea jasotzen duen mina, hori azken finean gu inbalidatzeko modu bat da. Landu gabeko doluek sufrimentu gehigarriak har dezakete eta gaixotasun mentala kasu batzuetan. Guk uste dugu erreferentziazko puntu fisiko bat izatea, haurtxoa gogorarazteko, lagungarri izan daitekela emozioa kudeatzeko zeniden kasuan. Formatu desberdina daude, espazio hauetarako, estatu guztian zehar ditugu erreferente, memorialak, estatuak, zuhaitzak, edo beste ekimen batzuk esate baterako izar bat jartzea hildako haurtxoaren omenetan. Horrela, Bilboko, Gasteizko zein Hernaniko hilerrietan sortutako espazioak oroimenerako gune bihurtu dira. Oso garrantzitsua da espazio hori sortzeko orduan zenidekin kontatzea, elkarteekin baita ere, eta udalarekin lankidetzan egitea. Horregatik guztiagatik eta esandako guztiaren harira, aldeko boto emango diogu mozio honi. Cementerio de Getxo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oren bai, Barañano jauna. Egunon guztioi. Gaur Podemosek ekartzen digun mozioak gai mamitsua zelarazten du. Dolu perinatala gure gizartean historikoki zilarazi eta ikustezin bihurtu den esperientzia mingarria da. Urrian, haurdunaldi eta jaio berrien galeren nazioarteko eguna ospatzeak aukera ona eskaintzen digu minori ikustarazteko eta familia askori eragiten dien gai bati buruz beharrezkoa den elkarrizketa sustatzeko. Datoi buruz ez dut hitz egingo, aurretik eman direlako. Testuinguru honetan, Getxon, dolun gune bat antolatzeko proposamena ekimen positibo eta beharrezko ikusten dugu. Espazio horrek, jaiotzera iritsi ez ziren haurtxoak gogoratzeko leku fisiko bat eskaintzeaz gain, haien existentziaren eta haien familiek pairatzen duten minaren aitorpen simbolikoa ere ekarriko luke. Familiek, dolua prozesatu ahal izateko laguntza eta respetu ingurune bat sortzea funtsezkoa da, haien ongizate emozional eta mentalerako. Beste udalerri batzuetan, Gasteizen, Bilbon edo Hernanin, horrelako guneak sortzeak erakusten du ekimen hori bidegarria izateaz gain, eskerronez hartu dutela galera horiek izan dituzten herriek.
Neurri hori hartzean, Getxoko udalak dolu honetan arreta humanizatzea, osasun protokoloak hobetzea eta batez ere tragedia mota horri aurre egiten dioten familiei, benetako laguntza eskainiko die. Gainera, osasun langileen eta familia elkarteen laguntza funtsezkoa da prozesu hori garotzen ari direnei tratu gizatiarriago eta sentikorrago emateko. Gizartea eta administrazioak dolu perinatalaren errealitatea, sentsibilitatea funtsezkoa da doluan dauden familiek sarritan aurre egin behar izaten dioten estigmari eta baliogabetzeari aurre egiteko. Gizarte empatikoagoa eta solidarioago bat eraikitzeko urrats esanguratsua izango litzateke Getxoko dolugune gestazional bat. Ondorioz, Getxon dolugune bat jartzeko proposamena errukizko ekintza bat izateaz gain, familia askok aurre egin behar dioten minaren balioa aitortzea ere bada. Ekimen hau sustatzeak, dolu perinatala ikustarazten laguntzeaz gain, galera horiek duintasunez eta errespetuz gogoratzea ahalbidetzen du. Sendatzeko bidean urrats bat eta haurdunaldiaren eta jaioberrien galeraren esperientzia bizi izan dutenentzako sostengu irmoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Andrea Diona. Eskerrik asko, alkate Andrea. Madrid, Valencia, Sevilla, Zaragoza, Alicante, Mallorca, Córdoba, Tenerife, Almería, Murcia, Valladolid, Salamanca, Burgos, Rioja, Cáceres, Ceuta eta Melilla alderdi popularrak gobernatutako hiriak badituzte hoielako espazioak. Eta gu ere bat gatoz ekimen honekin. Eta baiezko bota emango dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko. González jauna. Bueno, dolu... Las madres y los padres tras la pérdida de un bebé. Dolu hau guztio dakigu zein den, azaldu den bezala, eta dolu mota bakoitzak bere ezaugarria ditu, bereziak gertatzen den momentuaren arabera. Eta benetan mingarria izan daiteke guk babesa eman nahi diegu familia hoiei guztiei, guraso guztiei, galera hori hobeto eraman dezaten, min hori hobeto eraman dezaten. Eta tradizio kultural eta sozialagaitik tabu soziala eta familiarra bihurtu da. Duelo gestazional edo perinatala edo neonatala, tristezia ekar ditzake baita zerrea, kulpa edo lotza edo isolamendua ere. Eta oso frustragarria izan daiteke. Dolu mota bakoitzaren kasuan prozesu bat dago. Eta familiei, gurasoei, zein zenidei espazio bat eman behar diegu mina partekatzeko eta emozioak balidatzeko. Eta galera horrek euren bizitzetan izandako eragina bermatzeko edo aitortzeko horregatik baiezko emango diogu emozio honi eta bat gatoz elkarkidetzan aritzearekin elkarteekin. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Bai, Benito jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, eztabaida izteko. Pozik nago benetan eta eskertuta adostasun zabala lortu duelako ekimen honek. Esan bezala, Euskadiko zein estatuko gainerako tokitako elkartek sustatu dute, guk hona ekarri baino ez dugu egin, mozio modura, Getxoko udalak proposa dezan, eta besterik ez, eskerrak eman nahi ditut babesagatik, eta benetan espero dut neurri hau bete araztea eta diseinatzen hastea elkartekin batera. Eta ea egiten den gure udalilerrian. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, hau batez, mozioa onartua geratzen da. Honekin batera, 156. puntura pasatuko gara, Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa, neguko ostatu zerbitzua betzeari buruzkoa. Bien, dice así la moción. Mozioak honela dio, Getxoko udalak Uribe Kostako mankomunitatearekin urtero eskaintzen duen neguko ostatua berangon dago eta urtez urte guneko premiazko zerbitzu gisa esartzen. Servicio de urgencia.
Gaur egun 10 plaza ditu eta azaroaren 21-etik martxoaren 31-ra aktibatzen da. Baina temperatura 5 gradukoa edo gutxiagokoa denean soilik irekitzen da edo alerta laranja edo gorria dagoenean prezipitazioengatik. Irekitzeko irizpide hori ez da duina eta ez du zerikusirik dagoen benetako eskaerarekin. Baina gainera ez da eraginkorra eta ez da nahikoa. Udalak emandako datuen arabera eta apirilean salatu genuenez, joan den neguan 122 egunetatik 11 baino etzen ireki. Eta eskaera handia izan zen. 7,6 pertsona gau ireki bakoitzeko. Data batzuetan 4 graduko temperaturak izan ziren gauean, eta etzen irekitzera iritsi. Horren adibiderik onena honako hau izan zen. Getxoko portuak Italiako bi itsasontzi militar ekaitzagatik hartzen zituen bitartean aterpetxea itxita zegoen. Era berean, eskualdeko egungo egoera larria da, pertsona asko bizi baitira gaur egun kalean eta laguntza zerbitzuak gainezka baitaude. Premiazkoa da pertsona horien kalteberatasun egoerak eta gizarte bazterkeriako egoerak ez kronifikatzea, egungo premietarako behar besteko arreta emanez. Jakin badakigu mozio honen proposamena berez ez dela nahikoa egoera hau modu integralean arintzeko, baina udalerritik gaur egun ematen diren zerbitzuak hobetzeko borondatearen barruan kokatuko litzateke. Horregatik guztiagatik, erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udaleko osoko bilkurari. Getxoko udalak Uribe Kostako mankomunitatearekin koordinatuta neguko aterpetxea bere funtzionamendu aldian zehar egunero irekitzea proposatuko du. Eskerrik asko. Bien, paso a defenderla. Jarraian, mozioa defendatuko du. Ikusiko zenuten bezala, hotza gero eta gehiago nabarmentzen da egunerokotasunean, udazkenean gaude eta neguran zogoaz. Eta horregatik hain zuzen ere, nabarmen zailduko da kalean bizi diren pertsonentzat. 2023ko memoriaren arabera, udaltzaingoak egindakoa, 126 pertsona bizi dira kalean Getxon. Hala, begira da, irekitzen badugu eskualde osora, entitate batzuek lan egiten dute kolektibo honekin, eta 100 pertsona kalean bizi direla esaten dute, egoitza bazterkeria egoeran. Bestetik, neguko ostatu zerbitzua abian jarriko da azaroan, berangon dago, eta aterpetxe hori baliabideen sareko parte da kaleko pertsonentzat, eta Getxoko udalak hori jartzen du martxan Uribe Kostarekin batera, beti ere gizarte zerbitzu zorroaren arabera, eta jakin badakigu garrantzitsua da, eta kontuan hartu beharko genuke neguko ostatu zerbitzu bat ez dela egiturazko erantzuna etxe bizitzaren arazoa konpontzeko edo kalean bizi diren pertsonen arazoa konpontzeko gure udalerrian, baita eskualdean ere. Baina esaten den bezala, zerbaitegatik hasi behar da. Eta guk uste dugu, aukera bat dela, hobetzea eta duinago egitea egungo baliabideak. Horri dagokionez, aurretik esan izan dugun bezala, batzorde desberdinetan, eta mozioaren justifikazioak esaten duen bezala, kezkatzen gaituzte funtzionamendu irizpideek. Neguko dispositiboaren funtzionamenduak kezkatzen gaitu. Ez dugu ikusten irizpide teknikorik, are gutxiago giza irizpiderik ere bermatzen duena 0,5 gradutik gora onargarria izatea pertsonek kalean lo egin behar izatea neguan. Horren bestez, badago baliabide bat, egiturazkoa dena, existitzen den eta egiturazkoa den baliabide bat itxita egoten da negua izan arrean gainera, esan dugun bezala, eta datuak ikusita, bildutako datuak ikusita, irizpide horrek ez du funtzionatzen, ez da ere, urtearen hasieran, gurutzatu genituen udalaren datuak, aterpetxearen datuak gurutzatu genituen AEMeten datu meteorologikoekin, Getxora zuzendutako datuekin, noski, eta ikusi genuen, egun batzuetan, temperatura 5 gradutik berakoa izan zela eta hala ere ezela ireki ostatua. Egun batzuetan, euri asko egin zuen eta hotza itzela izan zen, baina hala ere zen zerbitzua ireki eta adibide bezala, nabarmendu behar da esandakoa. Asteburu batean, 2 ontzi militarrek babeslekua behar izan zuten eta babesleku hori Getxoko kostaldean lortu zuten, baina neguko aterpetxea asteburu horretan itzita egon zen. Berriro ere esango dituz. Jakin badakigu ez dela erantzun bat egiturazkoa dena, ez da egiturazko erantzun bat, ez da konponbide bat. Babesleku premia zetzeko gure udalerrian eta eskualdean, baina hori goera behera, kontuan hartuta aterpetxea hor dagoela, uste dugu ez duela zentzurik itzita egoteak. Aipatutako irizpideetan oinarrituta, zalantzagarriak direlako eta ez dutelako ondo funtzionatzen. Zergatik esaten dugu hau?
Neguko aterpetzea ez da ohe bat, besterik gabe, naiz eta zerbitzua gaua pasatzeko besterik ez den eskaintzen. Neguko aterpetzea sarrera izan daiteke pertsona batzuentzat, gizarte laguntzarako sarrera sartzeko gure udalerrian edo eskualdean gainera, izan daiteke gizarte bazterkeriatik pertsona bat aldentzen duen baliabidea. Eta ikusita pleno honetan aipatu ditugula gauza asko, beti, esan nahi dut, osoko bilkura honetan gauza asko aztertu izan ditugu eta segurtasuna eta prebentzioa aipatu izan ditugu, baina oso gutxitan edo inoiz ez dugu aipatzen gizarte bazterkeria. Ez dugu horretaz maiz hitz egiten. Beraz, galdera bat egin nahi dizuegu. Zeren zain gaude 100 pertsona horiei arreta emateko? Egun, gizarte bazterkerian daude pertsona horiek edo gizarte bazterkeriako arriskuan. Zer espero dugu? Benetan gizarte bazterkerian egotearen zain gaude orduan arreta emateko? Horrek ez du inolako zentzurik. Ez du logikarik. Uste dugu? Serioak izan behar dugula eta arreta eman behar zaiela pertsona horiei gizarte errealitateari erantzun behar zaio eta urratsak eman behar dira. Baliteke nahikoak ez izatea, zuen ustez, baina beste ekintza batzuekin batera, norabide bat bilatuko lukete zerbitzuak hobeto planifikatzeko eta bestalde hobeto dimentsionatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eskerrik asko, alkate Anderea. Bueno, estoy molesta con esta presentación y le iba a decir que no sé si usted tiene caradura o desconocimiento, pero teniendo en cuenta su formación me quedo con la primera opción. De verdad que no iba a ir por estos términos, pero con lo vertido, a ver, yo le pregunto, ¿por qué y en base a qué en base a qué datos plantea esta? Zertan oinarrituta planteatzen duzu proposamen hau. Neguko estatuaz ari zara eta esaten da egunero irekitzeak hobetuko duela bere funtzionamendua. Neguko estatua zerbitzu gehigarri bat da. Bat 8 fitxarako araututa dagoena zorro zerbitzuen edo zerbitzuen zorro dekretuan eta jakin behar da norentzaten eta zer eskaintzen den. Ez da baliabide bat kalean bizi direnentzat. Ez. Zorro dekretuaren fitxak esaten du gizarte bazterkerian dauden pertsonentzat dela. Eta gizarte bazterkeria baloratzen da eta preskripzio teknikoa du. Eta baloratzen da iten batzuk pasatu ostean eta balorazio tekniko bat egin ostean. Beraz, zerbitzutik pasatzen diren pertsonak dekretuak esaten du irekia dela eta utzi behar ditugula pertsona guztiek sartzen utzi. 3 egun igarotakoan, epe horretan, pertsonei balorazioa egiten diete gizarte langileek, hain zuzen ere zerbitzuan lan egiten dutenek, egiten dute balorazioa eta behin balorazioa egindakoan, gizarte bazterkeria egoera batean badaude eta geratu nahi badute, aukera daukate baliabidean geratzeko, espezializatura pasatu arte. Eta arriskuan dauden pertsonei dagokienez atera behar dira zerbitzutik. Zergatik, pertsona horiek gaitasun onak dituztelako, agian ez dute etxerik, agian ez dute seniderik edo sarerik, baina bere gaitasunak behar bezala daude. Eta, dimentsionamenduari dagokionez, 19 plaza daude, 15 gizonentzat eta 4 emakumeentzat. Zerbitzu horri erreparatuz, mapak esartzen du zerbitzu hori eskualde bezala eman behar dela, ez udal bezala. Horregatik, hain zuzen ere, ematen dugu Uribe Kostarekin batera, mankomunitatearekin batera, naiz eta Getxok kudeatzen duen, dakizuen bezala, Getxok guri agintzen digulako hori kudeatzea. Horrez gain, beste zerbitzu bat irekitzen dugu, hori mai gaineratzen ari da, eta hori da neguko aterpetzea hotza egiten duenerako, negurako. Eta nik ez dut esaten politikoki baizik eta teknikaria kontsultatu digulako proposamena. Hala, dimentsionatu behar den edo ez aztertzeko kontuan hartu beharko da zerbitzuaren erabilera eta zerbitzu hau gainezka egoten da, baina ez arriskuan edo bazterkerian dauden pertsonengatik, baizik eta beste pertsona batzuek arrisku egoera dutelako. Lehenik eta behin, ezin dugu zerbitzu hau ekipamendutik atera, Uribe Kostako hitzarmenaren barruan dagoelako hurrengo urteko azarora arte eta gainera bete behar ditulako bertan jasotako baldintzak. Baina ezin dira sartu pertsona batzuk kontsumo arazoak badituzte edo jaukabide arazoak badituzte eta batzuetan hotza handia egiten duenean leku berezia irekitzen da exigentzia maila txikiagoa duena. Dekretuak esandakoak gora bera, hotz handia egiten duelako eta jendea hil daitekelako kalean, baina arriskua hitz egin nahi baduzu eta pertsona guztiak aipatu nahi badituzu, horri buruz hitz egin. Egia esan, arazo hori larria da. Duela 2 urte,
20 pertsona zeuden Getxon, eta gaur egun 130 baino gehiago dira. Eta gauza bat esan behar dizut, zuek gobernatzen duzue, mankomunitatean, zerbitzu hauek ematen ditugu lekuetan, Urdulizen eta Sopelanan hor zaudete. Mankomunatutako zerbitzua ematen dugu eta zuek erantzukizunak dituzue udalerri batzuetan eta zer esan nahi dizut, immigrazioaz hitz egin behar da eta immigrazioaren harreraz hitz egin behar da eta badakizu eskumen horiek ez direla soilik tokiko erakundenak, baizik eta beste administrazio batzuenak ere bai, baina tokiko administrazioak gauza asko egin ditzakegu eta erroldaz hitz egin behar da, gizarte erroldaz, jantoki ez, hitz egin behar da prestazio ekonomiko ez, AES eta MNP laguntze eskudeak eta giza baliabide ez, eta esango dizuet zer egiten duten gobernatzen duzuen udaletan. Eta alde handia dago, pertsona batzuk hartzen ditugu zerbitzuan, eta 3 egun beranduago atera behar dira, ez delako bere zerbitzua. Getxok inklusio bideak sortu ditu pertsona horientzat, horietako asko, ez daude egoera regularrean, zailtasunak dituzte enplegura sartzeko pertsona horiek ez dute gaztelania hitz egiten beraz, nola lantzen da horien gizarteratzea, baina oso modu desberdinetan, udal desberdinen artean. Getxok errolda kudeatzen duela nahikotxo, kudeaketa eredu bat du erroldarako erreferentzia dena urrengo eta ondoko udalerrientzat, osasuna, prestazio ekonomikoak, gizarte zerbitzuak, kudeatu behar dira Eusko Jaurlaritzaren eskumena direnak eta 80.000 euro jartzen ditugu jantokia kudeatzeko. Eta finantzatzen da langilea ona etorri dena. Eta zer egiten du Uribe Kostako mankomunitateak ez du dirurik jartzen. 300.000 euro jartzen ditugu Getxotik San Nikolas Zabaliken eta pertsonalden etxe bizitzekin, 36 plazarekin eta babes sozioedukatiboarekin eta talde teknikoekin arrea komunitarioa egiteko, eta mankomunitateak ez du dirurik jartzen eta denbora agortuko zait. Baina, Getxok baliabideak ditu, arreta baliabideak ditu, etxerik gabeko pertsonak kontatzeko, eta zer egin du mankomunitateak, zuek gobernatzen duzuen mankomunitatea, ez kontratatu, dirurik ez dutelaren argudioaren pean. Eskerrik asko. Bildosola jauna. Bai, ni mozioan eskatzen dena zentratuko naiz, mozioak zer esan duen eta Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak azaldu duenan oinarrituko naiz. Eta mozio honi erantzuna emateko edo egoera honi erantzuna emateko eta gaur hemen esateko, guk kontsultatu izan dugu hortan lanean daudenei, kontsultatu izan dugu hor inguruan lanean daudenei eta argi dago egoerari buelta bat eman behar zaiola eta argi dago gaur egun ez dela nahikoa egiten denarekin. Hitz egin dezakegu sobre el decreto de cartera eta horrelako gauzei buruz ados, hitz egin daiteke horren inguruan, baina beti ere maksimoak hor daude eta maksimoak gainetik pasatu ditzakegu ere bai. Eta, mozioan eta azalpenean egoerak aipatu izan dira eta datu batzuk botatu izan dira eta bota izan dira eta gainera, honen inguruan, inoiz gizarte kohesioko batzordean eztabaidak izan ditugu gauzak argitze aldera. Eta guk esan bezala, honen inguruko egoera nahiko ondo ezagutzen dugu eta horren inguruan proposamenek ere baditugu, hau da, jakitun gara egoeraz eta esan bezala baditugu proposamenak egiteko eta mozioaren arira eta azalpenaren arira eta egoeraren arira guk uste dugu bebai ondo legokela irekiaren denbora tartea handitzea. Proposatu izan dugu hainbat bileretan eta erantzuna beti izan dira nahiko harrigarriak edo, baina uste dugu udazkenetik uda berrira artera ireki zezakela, uste dugu agian beste 3 hilabete gehiagoz ireki altzera, badakigu orain gutxi hitzarmena berriro ere sinatu dela eta hitzarmenaren inguruan eztabaidak egon direla eta mahai gainean dagoen proposamen bat dagoela eta hori dela justo hemen eskatzen dena urte osoan irekita egotea. Badakigu ere, temperaturaren gaia, ez dela oso erreza horri heltzea, baina badakigu ere flexibleak izan gaitezkela eta temperatura hori mugitu zitekeela, ez hain zurruna izatea. Eta naiz eta legeak batzutan temperatura batzuk ezarri, hor flexibilitate falta argi eta garbi eta argia da, eta argi ikusten dugu hori mugitu daitekeela eta moldatu daitekeela. Eta pentsatu dugu ere, eta horrela esan dugute, egoera hobetze aldera,
nahiz eta marka batzuk egon, eta lege batzuk egon, eta neurri batzuk egon, agian posiblea izan alzala, hor egoera honetan, gozariak eta afariak ematea, eta ez bakarrik zerbitzu hori emate aldera. Hor ere kontrolatu genezake ze elikadura mota izango luketen kalean dauden horiek. Eta bukatzeko, beti horrela pentsatzen dugulako, ondo legoke pertsonal gehiagorekin dotatzea espazio hauek zerbitzu hori emate aldera. Eta ez dakite denbora gehiago daukadan, baina hemen asko hitz egin da mankomunitateari buruz, mankomunitatearen ardura, baina mankomunitatea estruktura handi batean dago, eta mankomunitateak daukan adibidez aurrekontua, Getxoko udala daukan aurrekontuaren, baina txikiagoa da, beraz, ondo dago gauza batzuk esatea, baina espero dugu esaten diren gauzak benetakoak izatea eta oinarrituak egotea. Porque datuak horrela eta horrela botatzea ez da nahikoa. Datuak botatzerako orduan oinarri bat behar dute, eta oinarri hori gustatuko litzateke jakitea zein den, porque ez dut ulertzen zergaitik beti jasotzen dugun erantzun berdina. Eta eztabaidatu izan da batzordeetan, bai Elkarrekin Podemosek eraman da eta bai guk eraman da, eta argi dago hemen zeozer egin behar dela. Beraz, ez gaitezen joan araudietara eta joan gaitezen benetako zentzuz jokatzera. Ez. Zeinek. Arantzi Andrea. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Guk ere erantzungo diogu mozioari eta ez Alderdi Sozialistak esandakoari. Alderdi Popularrak uste du neguko estatuaren funtzionamendua absurdoa dela. Logikoa izango litzateke martxora arte irekitzea, erabaki beharrik gabe gauero irekitzen den edo ez temperatura kontuan hartuta eta meteorologia aurreikuspena kontuan hartuta. Negua da, graduak gora behera, eta konponbide bat eman behar zaie pertsona guztiei, kalean dauden guztiei. Erabili nahi duten edo ez, gora behera, bermatu behar diegu neguan ostatu hori dutela eta aukera hori udalak berak eman behar du. Baita Uribe Kostako komunitateak ere kalean bizi direnen jakin behar dute bertara joan daitezkeela eta gizarte zerbitzu onaren adibide bezala ireki beharko litzateke pertsona horiekiko eskuzabaltasuna erakutsiz. Guk uste dugu horrela kaleko pertsona batzuk aterako gintuzkela kaletik, eta modu bat izango litzateke pertsona horiekin egoteko. Pertsona horiek zailtasunak dituzte komunikaziorako, noski gure harreratago lotuta ontziekin. Italiako bi ontziek babesa lortu zuten gure portuan. Konparazio horrek ez du zentzurik eta gainera ez da ezagutzen nazioarteko hitza zuzen bidea, baina hori alde batera utzi eta mozioaren alde bozkatuko dugu. Uste dugulako, esfortzu guztiak egin behar direla pertsona horiei laguntzeko eta horrek lagunduko duelako pertsona horiek gizarteratzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Bueno, la línea que ha defendido la portavoz del Partido Socialista. Alderdi Sozialistak defendatutakoaren aritik, beharrezkoa da ez nahastea ematen diren zerbitzu desberdinak. Neguko ostatua aipatzen ari da. Dekretatuta dago eta antolatuta dago araudian. Eta larrialdi bezala dago antolatuta. Langile teknikoak daude eta langile teknikoek erreferentziazko araudiak dituzte parametroak esartzeko. Eta ezin da erabili beste kontu baterako. Gero larrialdia altzen denean, balitekelako beteta egotea, okupatuta egotea eta ezin erabiltzea. Beraz, zer proposatzen da? Zerbitzuak nahasten ari dira, baina beste zerbitzu batzuetara jo behar da. Gizarte kohesioko zinegotziak esan duen bezala. Berriro ere esango dut beharrezkoa da gaiak ez nahastea. Bestela, proposatzen denarekin, ikus dezakegu larrialdiko baliabide bat beteta dagoela beharrezkoa denean. Larrialdiak daudenean, prestatuta egon behar dela behar denerako. Ezin da ezer asmatu. Eta gero erabili gabe egon daitezen eta aurka bozkatuko dugun arren, ados gaude kezkarekin. Ematen du Elkarrekin Podemoseko kideak eskatuta dagoela. Beharrezkoa da implikazio handiagoa izatea baliabidearen gandik, Uribe Kostako komunitatearen gandik. EAJak oso argi dauka kezka partekatzen duela, Uribe Kostako mankomunitatea gehiago inplikatu behar da. Eta zehazki faltan botatzen da, hitzaldi politikoen atzean, hemen entzuten direnen atzean,
Urduliz bezalako edo Sopela bezalako udal batzuek EH Bilduk Elkarrekin Podemosekin gobernatutakoak norabide berean joatea eta laguntzea berriro ere eta herritarrek jakin behar dute, Carmenek esan duen bezala, Alderdi Sozialistaren izenean, Berango eta Getxo bakarrik geratzen gara arreta ematerakoan zaurgarrienei eta kalean dauden pertsonei. Beraz, eztabaida hau eraman daiteke beste osoko bilkura batzuetara. Eta espero dugu behingoz neurriak hartzea, gobernu bezala dituzuen erantzukizunak zuen gain hartzea, espero dugu. Behingoz, eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Gracias, señora alcaldesa. A ver. Eskerrik asko alkate anderea. Zuek ari zarete gaiak nahazten. Hala? Negu kostatu baliabidea aipatzen da, besterik gabe. Baliabide guztiak aztertu behar dira, bai, baina hemen aipatzen da besterik gabe neguko ostatu baliabidea. Eta hortik aurrera, tamales, Díaz anderea, zue zaude eroso mozio honekin proposatzen dugu besterik gabe baliabide bat hobeto erabiltzea, ez dut ulertzen zergatik sentitu zaren irainduta. Ohikoa izaten da, zuk ez erantzuteko, hau da, gizarte laguntza beharrezkoagoa da orain eta normalean zuk gauzak nahazten dituzu, zerbitzuen zorroa aipatzen duzu, dekretu hau eta bestea, eta hori gertatu da eguneko zentroarekin, eta hori gertatzen ari da aterpetxeari buruz egindako hitzartzearekin. Bueltak ematen dituzu, baina ez duzu zehazten. Beraz, bi galdera zehatz egin nahi dizkizut. Erantzun beharko zenituzkenak, zure bururako bada ere. Ondo dago baliabide bat iztea 6 gradu dagoenean gauean neguan? Hori da lehenbizikoa. Eta badaude pertsona batzuk kalean bizi direnak, ostaturik gabe geratzen direnak, gure udalerrian eta gure eskualdean neguan? Alderdi Popularrak oso ondo ulertu du eta azkar esan du baietz bi gauzei, beraz berrikusi behar da nola funtzionatzen duen baliabide honek. Berriro ere esango dut, irizpideak daude irekitzeko, baina ez dut inolako zentzurik horiek pena da esatea, baina ez dira duinak. Hala, 5 gradu daudenean irekitzen da. Eta bestela izten da. Naiz eta baliabidea hor dago, disponible erabiltzeko eta negu osoan erabiltzeko moduan dago. Beraz, ez dauka zentzurik. Eta horrez gain, ohikoa da, errua botatzea beste udalerriei eta mankomunitateari. Zeinetan gobernuan gauden udalerri batzuetan zehazki. Eta mankomunitatean gobernu aldatu da azkenengo urtean. Eta esango nuke, azkenengo urte honetan, nabaritu duzuela jada, gobernu aldaketa bat egon dela. Eta harrigarria da EAJko bozeramaileak orain exigentziak egitea mankomunitateari naiz eta haiek gobernatu duten urte askoan. Baina berriro ere esango dut. Zorroen zerbitzuak eskualdek antolatzen dira. Ez da kontua beste batzuek egiten dutela eta nik ez. Ez, eskualden artean egiten da. Eta uste baduzue beharrezkoa dela baliabide gehiago hornitzea, jo dezakezue Bizkaiko Foru Aldundira, bertan gobernatzen duzuelako zuek. Edo bestela, jo daiteke eskumenak eskatzera Eusko Jaurlaritzari pertsonei arreta emateko, hau da, migratzaileei eta gizarte bazterkeria egoeran dauden pertsonei arreta emateko. Ez dira soilik migratzaileak, pertsona batzuek ez dute etxerik, ez dute gure hizkuntza hitz egiten eta gizarte bazterkeria egoera larrian daude pertsona horik. Beraz, jo ezazue Eusko Jaurlaritzara bertan gobernatzen duzuelako, baina momenturen batean hasi beharko da zezena adarretatik hartzen eta jasan ezina da egoera hauia da. Díaz anderea. Mire, para que no me acuse... Ez esateko arauekin liatzen naizela, agian ez badituzu ulertu, ez dituzu ulertzen. Argi esango dizut, gehiago dimentsionatzeko zerbitzu bat, beharrezkoa da zerbitzu hori beteta egotea eta gainezka egotea. 19 plaza ditugu gehi 10 hotz egiten duenean, eta ez da zorizkoa. Preskripzio teknikoaren eta valorazio teknikoaren araberakoa da. Zergatik? Benito jauna, plaza horiek ez direlako betetzen, ez dira betetzen urtean zehar, ez dira betetzen pertsona zehatz batzu eta dagoelako zuzenduta zerbitzu hori. Bera, zertarako irekiko ditugu plaza gehiago, baldin eta zerbitzuaren plazak ez badaude beteta. Pertsona batzuek erabil dezakete eta ez da betetzen. Ez daude inbeste pertsona bazterkeria egoeran. Badaude pertsona asko eta gero eta gehiago arreta behar dutenak. Eta arrisku egoeran daude pertsona horiek, eta atzerritartasunak eragiten du hori, eta migrazio egoera bat da, eta horri arreta ematen diogu. Arauek esaten dutena baino gehiago hartatzen dugu egoera hori, eta hor dago aldea.
ala arrisku egoeran dauden pertsonek jotzen dute baliabidera, eta hortaz, balorazioa egiten da, 3 egun daude eta gero zer egiten da, haiekin, baliabidera jotzen dute, eskualde mailakora, eta hor dago Getxoko udala, eta beste 7 udal, horietako batzuetan zuek gobernatzen duzue, eta nik bizitatu dut Uribe Kostako mankomunitateko presidenta, eta esan diot, arazo bat daukagu eskutik heldu behar dugu. Pertsonak banatzen ditugulako eta jotzen dutelako gure baliabidera. Automatikoki orduan jotzen dute zerbitzuetara, gizarte zerbitzuetara, 2 Getxora eta 1 mankomunitatera. Getxora datozenean, beste gehigarri bat dute mankomunitatera jotzen dutenean, ez dute. Getxora datozenean, sarbidea dute jantokira. Mankomunitatera jotzen dutenean, aldiz, ez dute. Getxora datozenean, udal laguntza ez aldizkakoak dituzte, eta mankomunitatean ez. Eta horrela, beste adibide askoz gehiago daude, eta urte hauetan, heldu berriak zarete urtebetean, ez du denborarik ematen urtebetean, baina badakizu zer? Kalkulua egitea borondate kontu bat da, eta ez duzu egin. Agian ez duzue jakin nahi zenbat pertsona dauden Faduraren atzean eta zuen udalerrietan. Getxok jakin badaki lan egiten dugulako, horretan kontratatu dugulako, eta bateragarri egin dugulako. Eskerrik asko, ez eman ikasbiderik, mesedez, ez eman lekziorik. Eskerrik asko, beste norbaitek gehiago hitza hartu nahi du? Bai, noski. Bildosola jauna. Bai. Jode, Carmen, menudo rapapolvos que le has echado tu... Zelako bronka bota diozu gobernu taldeari. Azaldu behar zaie pertsona guztiei, hemen daudenei, Bilduk eta Elkarrekin Podemosek urtebeteko gobernua da izan duela mankomunitatean. Urtebeteko ibilbidea egin dugu, edo gutxiago. EAJak onartutako aurrekontuekin uste dut, EAJak gobernatzen zuela aurretik, beraz, heredatu ditugu aurrekontu batzuk, eta maniobrak egiten ditugu, eta oztopoak gainditzen ditugu, gutxi gora bera, aurrera eramateko egin izan ditugun gauza guztiak, eta gainera, izan beharra dago, herentzia utzi duela EAJak eta hori guztia konpondu eta garbitu behar dela, horrek denbora eskatzen du, eta urtebetean, ez dugu denbora nahikorik eduki, zabik esan bezala gauza asko egin dira urtebetean, beraz, beno, esateagatik gauzak ondo dago, baina azaldu behar zaie, pertsonei zein den errealitatea. Hori azaldu behar digu herritarrei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Uriarte jauna. Bueno, ojalá la indulgencia con la que... Indulgentzia askorekin hitz egin du EH Bilduko ordezkariak, horrela tratatzen ditu gobernuak urtebete, iruditzen zaie denbora gutxi dela, ematen du denbora gutxi dela urtebete gobernatzeko. Espero dugu indulgentzia berbera edukitzea gobernu honekin ere bai. Denbora gutxi bada urtebete gobernatzeko, guretzat ere bai, ez da, urtebete gutxi da. Simetrikoa izan beharko zenuke. Hala izatea espero dugu, ez duzu erakusten, baina espero dugu hala izatea. Hitz egiten ari naiz, barkatu. Ni hitz egiten ari naiz, barkatu. Badago kontu bat borondatearekin lotutakoa. Espero dugu borondate hori benetakoa izatea eta ikusi izatea urrengo urteetan. Espero dugu urrengo urteetan Urdulizen sopelan laguntzeko asmoa egotea, eta EH Bilduk gobernatutako mankomunitateak laguntzeko asmoa duela. Espero dugu hori ikustea eta ikusi nahi dugu hori zehazten dutela, baina badago egitate bat. Alderdi sozialistako bozeramaileak esan duena, eta hori da pertsonen kontaketa, kalean daudenen kontaketa eta kalkulua. Hor, mankomunitatea desagertu egin da. Eta hori kudeatzen da oso egun gutxitan, ez urtebetean. Hori oso egun gutxitan egiten da gure ritmoarekin. Eta zuk esaten duzu, geldoa garela. Urtebete behar bat duzu benetan errekontu hori, kalkulu hori egiteko, ez dakit zenbat beharko duzu beste gauza batzuk antolatzeko. Hori oso denbora gutxian egiten da. 10 egunetan, 15 egunetan, gehienez jota. Ez da egin, mankomunitateak ez du egin, eta hor erakusteko aukera zenuten. Zuen borondatea erakusteko aukera zenuten, baina ez duzu egin. Eta helburu ez da soilik hitzaldiak egitea baizik, eta egitateak kontatzea. Hitz egitea oso erraza da, baina gero egin behar da, eta erakutsi behar da egindako hori. Eskerrik asko. Bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontrakoak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta honekin batera galde eskaeren atalera pasatuko gara. Ez dakit baditu zuen galde eskaerarik, bai? Rodríguez jauna. Bai, nik eskaera badaukat.
El pasado 10 de octubre, el concejal responsable personal firmó una resolución... Urriaren 10ean langileen zinegotzi arduradunak ebazpen bat sinatu zuen, behin-behinekoa zena. Udalaren 9. tagen egonkortze prozesuaren emaitza de facto aldatzea helburu duena. Hautagaietako bati, bigarren sailkatuari, lanpostu aukeratzeko eskubidea ukatzen dio, eta gainerakoei eskubide hori aitortzen die. Ebazpen horrek udalagile bat kaltetzen du. Eta gutxienez hautagaietako bat kaltetzen du. Beste udalangile baten mesedetan. Prozesuaren oinarriak modu bidegabean aldatzen ditu gure ustez. Beraz, denbora daukagunez oraindik ere, alkateari helarazi nahi diogu, zinegotzi arduradunari egindako eskaera berbera. Berak ez zigun kasurik egin, mesedez, eskatuko genizuke, zure esku dauden tresnak erabiltzeko, bidegabekeria horrek aurrera egin ez desan eta tagaren kontratazioa oinarrien arabera egin dadin. Eta indarreko legeria bete dadin. Bueno, lo primero que tengo que decir es que... Lehenik eta behin, esan beharra dago, antolakuntza eta langileria zinegotziaren ebazpena erabat oinarritzen dela, aldatu gabe, txosten juridikoan. Ez da ezer aldatu, baina txosten juridikoan oinarritzen da. Eta arduradun teknikoak egindako ebazpenean oinarritzen da. Saileko arduradunak dauka eskumena hori egiteko. Eta txosten juridiko horretan oinarritzen da. Gobernu talde honek erabateko konfiantza du teknikariengan. Erabateko konfiantza daukagu teknikariengan eta batez ere errespetatzen dugu bere independentzia. Eta ez zaigu bururatzen, ez zaigu inola ere bururatzen, esan bezala, sartzea egonkortze prozesu batean, tagen egonkortze prozesu batean, ez zaigu bururatzen hor sartzea, ez zaigu burutik pasatzen. Errespetatzen dugu bere independentzia, noski, eta bere egiteko modu ona errespetatzen dugu. Arauak errespetatzen ditugu, eta administrazio prozesuak errespetatzen ditugu. Hori da esan behar dudana. Eta harrigarria iruditzen zait, benetan eskatzea, eskatu duzuena osoko bilkura honetan eta niri eskatzea harrigarria iruditzen zait. Esaldi batekin bukatuko dut eta ez naiz eztabaidatzen hasiko. Baina ez utzi egiak titular ona zapustea eta nik uste dut badela garaia ja. Apur bat zentratzeko eta errespetatzeko erakunde publiko honen lana eta udaleko langileen lana. Errespetatzeko garaia dela uste dut, mila esker. Gonbidatzen zaitut txostena irakurtzera edonola ere gogorarazi nahi dizut. Galdezkeetarako txanda da. Ez daukagu hemen, ez dago konversazio baten, hemen ez gera hasiko debate bat irekitzen. ¿Puedo hacer una pregunta? ¿Puedo hacer una pregunta? Vale. Balin bada gai honeri buruz... No, es general, es función de la oposición. Oposizioaren funtzioa da gobernu taldea fiskalizatzea eta ekiditen saiatzea praktika txarrak, jardunbide desegokiak. Berriro ere esango dut, administrazio prozedurak irekita daudela eta utzi beharko diegula bukatzen, bai? Inolako injerentzia politikorik gabe. Izan ere, azken aldian eskatzen diguzuen gauza bakarra da injerentzia politikoak egiteko prozesu administratiboetan. Hori da eskatzen den gauza bakarra eta ez dut hori baimenduko, inola ere. Eskerrik asko. Beste zerbait? Bai, nik galdera bat daukat, zurekin hitz egiteko aukera ez daukagunez, eta plenoa da aukera hori galdera egiteko. Guk alderi bezala daukagu galdera bat, ea gobernu taldearen azker birmoldaketak, ea badaukan EAJ-ko zinegotzi batzuenganako konfiantza galeraren arrazoia den hori edo zer, eta gero birmoldaketa horrek ea hirurak bat eraikina legez kanpo eraitsi izenarekin lotuta dagoen besterik gabe. Bueno, birmoldaketa hauek udal gobernuaren berrantolaketa bati dagozkio, bai? Azken finean hori nire eskumena da eta nik erabakitzen dut gobernu barruan zeinek zer egingo duen eta ze funtzio izango ditun, bai? Gure helburua da herritarrei gure ahalik eta zerbitzu hobeena ematea eta gure konpromezuak, herritarrekin hartutak ditugun konpromezuak betetzea. Eta horretarako egon dira hauteskundeetan hauteskunde programak eta gero hauteskunde programa horiek bilakatu dira
legealdi programetan. Hor dago guk zer nahi dugun egin. Eta hor daude hainbat eta hainbat proiektu. Eta proiektu horietako bat, eraldaketa digitala da. Eta nik uste dut, gaurko osoko bilkuran oso argi geratu dela, udalonek, eraldaketa digitala beharrezkoa duela. Zerbitzuak hobetzeko, gauzak azkarrago egiteko, efizientzia gehiago izateko, langileak ere beste modu batera antolatu ahal izateko beraien lana eta datuak modu egoki batean izateko. Bai? Eta horretan ari gera. Eta gainera egin duguna da, eraldaketa horretarako inbertsio importante bat. Eta hemendikan pasatu zen, eta onartu egin zen gainera. Orduan, hori guztia kontutan eukita, nik zer egiten dut? Berrantolaketa bat. Udalaren berrantolaketa bat. Udal gobernuaren berrantolaketa bat. Ematen dugunean zerbitzua, gure herritarrei ematen diegunean zerbitzua, ez da bakarrik azken zerbitzua, baizik eta udalak dituen hainbat eta hainbat area ez dirana legealdi plan baten agertzen, horiek ere beharrezkoa daukate eraldaketa digital hori. Eta horren ondorioz eraldaketa hau egin dugu. Eskerrik asko. Beste zerbait gehiago? Bueno, orain eukiko ditugu 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu, beti egiten dugun bezala, eta bueltatuko gera herritarren galdeketetara. Zenbat pertsonak parte hartuko duzute? Bai? 2, 3 pertsonak, 4 pertsonak. 4 pertsonak? Bale, 10 minutu, mesedez.
Bueno, hasiera emango diogu azken atalari, mesedez. Bai, aber nora hasiko da, lehenengoa izango zara? Bai, hemen mikrofonora gerturatu, eta izango dituzute, beti abizatu behar dut, bale? 7 minutu, 5, eta gero 2 edo 7 batera. Nik denborak kontrolatzen ditut, pixka bat, udalbatzarrako funtzionamendu hori dauka, eta hori betetzeko, bale? Ulertuta. Eskerrik asko. Bueno, egunon, alkate anderea eta zinegotziak, ni Nerea Landa naiz, eta nire izenean nator, eta beste pertsonen izenean ere bai. Erderaz egingo dut, baina laburtzeko apur bat, bale? Bueno, yo traigo... Hemos recolectado hasta ahora... Momentura arte getxon, 350... 350 sinadura batu ditugu, izena bizenekin, boligrafoz, atez-ate, eta oraindik ere gehiago jasoko ditugu. Ze proposamenekin argia den bat. Deseamos reemplazar la socamuturra de las puertas de las fiestas del Puerto Viejo. Portu Zaharreko sokamuturra kendu nahi dugu animaliak errespetatzen dituen jarduera batekin. Animaliek asko sufritzen dute gurea bezalako nerviosistema dutelako, beldurtzen dira eta estresatzen dira. Jada hainbat eta hainbat albaitarik esan bezala. Eta gainera, hainbat azterlan zientifikotan jasota dagori, nik hemen txeskuan ditut, eta hori ezin da zalantzan jarri, animaliek asko sufritzen dute jokorretan. Hain zuzen ere, gehien bat, sinadura hauek getxoko albaitariek sinatu dituzte. Getxoko denetara joan gara eta guztiek sinatu dute, horri hau. Aurten esate baterako, Portu Zaharreko jaietan, bero gehien egin duen egun horretan, 36 gradua hain zuzen ere, animali hauek kamioi batean 2 ordu egon dira espektakula baino lehenago, itxita, beroa pasatzen, eta gero beste 2 ordu 40 gradu ondartzetan 40 pertsonako kuadri baino gehiagok hartatu dituzte. Eta, klaro, tradizioak erratuta daude, ikasten dira, aitak eta makau egiten dute, nik ere egingo dut. Baina, ondo dakizuen bezala, tradizio guztiak ez dira zilegi, eta gizarte modura aurrera egin behar dugu. Eta divertitzeko beste modu batzuk aurkitu jaietan. Sufrimenturik gabe. Espazio bat ireki nahi dugu bestelako proposamenak egiteko. Etikoagoak eta inklusiboagoak, sokamuturra baino. Kirola, kultura, animalirik gabeko sokamuturra, eta bar luze bat. 2011an, ez baina ez ni ona datorren lehena, 2011an Getxoko udalak osoko bilkura batean onetsi zuen mozio bat animalien tratu etikoa bermatzeko. Eta 2018an, uztailaren 25ean, udal honek beste mozio bat onetsi zuen, esanez, publikoki ezela finantzatuko, ez zuzenean ez zeharka, animaliak erabiltzen zituzten ekitaldiak. Animaliei sufrimentua eragiten bazien. Hainbat udalerri eta bide batez gustatu zait ikustea beste udalerri batzuekin konparatzen garela, guk ere egingo dugu ba. Inguruko udalerri asko, Portugalete, Santurtzi, Barakaldo, Zierbena, Barakaldo, Sopelana, duela urte asko honetzi zituzten hau bezalako mozioak. Eta aurrera egin dute animaliak erabiltzen dituzten ekitaldia baztertzeko. Hala ere, mozio guztiak ez dira praktikara eraman. Eta Getxon oraindik ere ahalbidetzen da eta finantzatzen da, hemen geratzen den azken gauza, Portu Zaharreko sokamuturra. Azalpenak eskatu izan ditugunean, udalak esan digu partida ekonomiko bat existitzen dela eta jai batzordeak erabakitzen duela programa. Hala ere, uste dugu, funtsak adjudikatzen dituen erakunde gisa, udalak baduela ardura. Baliabideak erabiltzeko orduan, era berean, beste esleipen batzuk ere ikuskatzen ditu, ezta? Eta guk uste dugu diru publikoarekin ezin dela edo zer finantzatu, are gutxiago animalien sufrimentua dakarten ikuskizunak. Esaten digute udaletik baita araudia betetzen dutela.
Baina uste dugu araudia gauza dela eta etika beste bat. Araudia betetzera mugatuko bagina, ez genuke inoiz gizateriaren historian eskubidetan aurrera egingo. Azkenik, eskatzen gaitu aurra joatea sokamuturrara. Eta baita jende oso gaztea ere, parte hartzera, gehienak mutilak, baina baita neskak ere. Hoiek ez dira transmititu nahi ditugun balioak. Ez dugu alderdi politikori defendatuko, guk nahigun gauza bakarra da, Getxok etikoki aitzindari izatea. Animalien hurrengo ordenantza lantzen aria da. Datorren hilabetetan honetxiko da. Animalien gaineko ordenantza hori udalerrira iritsiko da hurrengo urteetan. Eta eskaera kontutan hartzen nahi dugu. Hauxe da momentua, pausua emateko. Bukatzeko, zera eskatzen dizuegu, osoko bilkurari zein alkate Andreari. Portuzarreko jaietako sokamuturrak antzeko eta animaliak errespetatzen dituen jarduera bat martxan jartzeko. Eta horrez gain, Getxo animalien aurkako indarkeriarik gabeko jaiak dituen udalerri izendatzea. Eskerrik asko denoi. Bai, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko proposamenarengatik eta proposamena oso argia da eta oso ulerkorra eta zuk esan bezala, bere garaian hemen ere bai mozio bat bozkatu zen, horrelako proposamen antzekoen alde, ezta? Yo sí le quería un poco contestar. Gaztelaniaz erantzungo dizut, zuk zeuk ere eskaera gaztelaniaz egin duzulako, eta, bueno, ez ditut esango ezer berririk, baina egia da Getxon bere garaian erabaki zela eta mantentzen dugu oraindik. Jai herriko eredu bat daukagula. Parte hartzean oinarritua, herritarren parte hartzean. Eta horrek zer esan nahi du? Urtero, jai batzorde bat eratzen da, jai horiek antolatzeko, gure jaiak. Jai batzorde horrek programatzen du, eskatzen ditu baimenak eta bar. Kasu honetan, egia da, diru laguntza bat ematen diogula jai batzordeari, baina beti saiatzen gara araudia betetzen. Jai batzordeak bere programak egiten dituenean, kasu honetan sokamuturra sari gara, eta baimena eskatzen duenean, baimen hori araudiarekin bat datorrenean, eta uste dut araudia zorrotz betetzen dela, kasu horietan, udalak, lizentzia eman behar du. Eskaera horren aurrean. Hala ere, nik uste dut, kontutan hartuta, herritarren parte hartzan oinarritutako jai eredu bat daukagula, egokiena litzateke, proposamena plenora ekarri izanaz gain, batzordekin komentatzea, eta udalak ere parte hartu behar badu konbertsazio horietan hala egingo dugu, baina nik uste dut leheniketan behin batzordetan hitz egin behar dela eta guk hartutako erabaki guztietan parte hartuko dugu. Baina uste dut jai batzordeek parte hartu behar dutela. Eta zuen azken helburua bada aitzindari izatea, animaliekiko tratu txarrak ez dituen udalerri bat, jai batzordeak ere prozesu horretan parte hartu beharko dute, ezta? Eta iritzia eman. Beraz, prozesua hastera gonbidatzen zaituztet, prozesu hori hasi batzordekin lan eginez, eta azkenean udalarekin batera. Bai, proposamen hau ezagutzen duzu harinagotik, Jai batzordeak ere ezagutzen du, eta batzordea sokamuturraren alde dago. Aurretik goaz. Bestalde, nik uste dut udalak, hau da, ordezkatzen gaituzten politikariek ez dutela utzi behar,
herritarrak borrokatzen. Bitartekari lana egin behar dute eta jakin behar dute funts publikoak zertarako erabiltzen diren. Batzorde hau eskatzen ari bada, espektakulo bat egiteko eta animalie sufritzen badute, udalak zer esan behar du? Ezetz, funtsak ez direla horretarako. Egitean nahi dutena, baina funtsak ez dira horretarako eta hau ez da etikoa. Guk horrela ikusten dugu. Batzordak badaki hau guztia. Baina azkenean pauso bat aratako eman behar da, getxo modernoago batean, etiko batean eta respetuoso batean. Eta komisioetan ezin da programatu nahi dutena eta diru laguntzekin edo zer egin. Bueno, gauza bera komentatuko dizut. Batzordetan programatu egiten da, baimenak eskatzen dituzte eta baimen hoiek adok badaude legezkotasunarekin, udalak azken finean lizentzia horiek eman behar ditu. Hori bai, pertsonalki. Talde politiko modura batzuetan ondo iruditzen zaigu edo ez, baina araudi badago eta zentzu horretan araudia bete behar dugu. Zuen ikuspegitik gauzasko aldatu behar direla, zuk esan duzu tradizioak aldatu behar direla, egokitu behar direla, bai, baina nik uste du lan hori guztiok batera egin behar dugula. Orain daukagun bizi eredua edo jai eredua jarraituz, jai herrikorrak. Herritik sortutako jaiak, beraz, nik diodana da, kontutan hartuta zuk esandako guztia, martxan jartzea prozesu bat, jakinda, hainbat ikuspegi daudela, argi dagoen bezala, bestela ez litzateke soka muturra izango, ez da, ikuspegi desberdina daude, eta, bueno, alda daiteke planteamenduaren arabera, baina beti ere jai eredua errespetatuz, eta animaliak errespetatuz. Eskerrik asko. Eguerdion, arratsaldeon, ja, kasi. Alkate Andrea eta guztioi. Mi nombre es José Manuel Trevilla y vengo junto con mis compañeros del comité de empresa representando a la plantilla del servicio de limpieza viaria y recogida de residuos del municipio. En estos últimos 3 años hemos estado acudiendo constantemente a los plenos. Azken urteotan osoko bilkuretara etorretzen egon gara eta gure kezka adierazten, izan ere ez dakigu nola eragingo dion zerbitzuaren lizitazioko plegu berriak gure lan baldintzei. Bueno, orain kezkak emaitzak ematen hasi dira. Urriaren lehenengoan zerbitzua eskaintzen hasi zen adjudikatario berria, eta goizeko 6etan 3 kaleratze izan ziren, mekanikoen eta administratiboen kasuan. Parkatu, esan didate etzaizula ondo entzuten. Igo mikroa. Orain bai. Subrogazioak sinatu bezain pronto esan zitzaien kaleratuko zirela, eta hau dira mekanikaria, ibilgailuen mantentze lana arduratzen zena, eta 2 administrazio langile. Eta zergatik kaleratu dira? Loten banaketagatik. Kontratuaren egitura berriagatik. Jarraian, esan ziguten aldaketa handia eta kolektiboa egingo zela ordutegiak, lantxandak eta bar, kontratua betetzeko baita ere. Hori guztia lehenengo minututik, lizitazio indarrean sartu bezain pronto. Bestalde, ibaia garbitza arduratzen ziren bilangileak subrogatuko dituzte zirelako lote batean sartzen, eta hoiek ere aurreko adjudikatarioak objektiboki kaleratu ditu. Bien bitartean, langileak aldageletan daude, segurtasun baldintzak bete gabe, filtrazioekin eta bar. Lan zentrora joateko txopotatik transferentzia plantaraino oinez joan behar dira. Bertako errepidea ez dago argiztatuta, ez dago arzenik, guztiok ezagutzen dugu errepide hori, noraino doan, nolakoa den, eta arteako
merkataritza zentroan, txirukak jarri, linterna hartu eta bidez idorreti doiaz. Transferentzia plantaraino. Eta beti galdetu izan dugu, nola joango ginen lanpostuetaraino. Irisgarritasun plan bat eskatu izan dugu, eremu horretarako, oso aldenduta dagoelako, herrigunetik. Eta enpresari esan diegu baita ere segurtasun baldintza eskasetan daudela kotxerak, bertan kamioiak eta barredorak aparkatzen ditugu. Egoeraren jakitun izan dira eta enpresatik esan digute aldagelen kasuan, zein kotxeren eta errepiden kasuan hori udalaren jabetzapekoa direla. Gainera enpresarekin hitz egiten egon gara eta aitortu digute aurrekontua dagoena dela. Eta gure hitzarmeneko baldintzak direla ezarrita daudenak. Bilera gutxi izan ditugu, aldaketa hauen inguruan eta hauxe izan da, emaitza. Beste behin berriro diogu, lizitazioak ematen zitzaiela enpresa egokituegiak edo justuegiak egiten dituzten, eskaintza egokituegiak egiten dituzten enpresei eta baldintzak ezin dituzte bete, baina onartzen dituzte kontratuak eta gero ondorioa guk pairatzen ditugu langileok. Zoritxarrez berriro ere Lorezaintzako zerbitzuko kidei gertatutakoa gertatu zaigu guri. Horregatik, eskatzen dizuegu mesedez, kontutan hartzeko jakinarazpen hau eta udalari eskatzen diogu mesedez egoerari jarraipena egiteko eta kontutan izateko. Mila esker, berri emateagatik, kontutan izango dugu, emandako informazio guztia ez nuen zehetasunez ezagutzen, nik ez dakit pleguaren inguruko zehetasunik eta beraz ezin dizut erantzun zehatzik emango, baina bai kontutan hartuko du zuen eskaera. Esan behar dizut, udaletik edo behintzat udal gobernutik lehenengo interesduna garela kontu hau aztertzean eta bermatzean oinarrizkoak diren hainbat baldintza. Eskubidek zein obligazioak tartean. Langileak erabat errespetatzea nahi dugu, eta estaldura bat izatea, nola ez. Zerbitzua modu eraginkorrean eskaintzearen nahi dugu, kalitatezko modu batean, eta herritarra pozik geratzea zerbitzuarekin. Osoko bilkura honetan gaur bertan, alderdi politiko batek aipatu du, hasi garela kaletan barranderoak ikusten eta jentea hasi dela gutxienez pertzepzio positiboagoa izaten eta horrek poztu gaitu. Baina, kontutan hartuko dugu zuk eskatutako guztia eta argi dagoen bezala, egoeraren jarraipena egingo dugu, nik neuk arloari esango diot, eta ea zer egin daitekeen, bale? Hola, buenos días. Egunon, Ainhoa Hernando naiz, eta 26 urte neramatzan garbik eta zerbitzuen lan egiten hainbat udalerritan, Zespa, Ferrovial da hainbat enpresarentzat, iraiaren 30 arte. Gizabalea bidetan nengoen. Urte honetan zehar maiatzetik iraiera, enpresan ausentzia batzuk gertatu dira, agintariak ez dira gertu, ez dakigu zergatik, eta nik esfortzu handia egin dut, eta laguntza handia izan dut nire lankideen partetik, sartu ziren lankide barri batzuk, trasladatu ziren beste zerbitzu batzuetatik, eta guztion artean saiatu gara zerbitzu aurrera ateratzen. Batzuk nahi izan zuten, baina beldurra izan zuten. Lortu genuen zerbitzu antolatzea, eta pertsona horiek utzitako hutsunea betetzea. Ez da izan bat ere erraza. Maiatzetik iraiera jai asko egon dira udalerrian. Eta langileriaren zati bat oporretan. Jai ezari garen otean, paelletan, esate baterako, la vuelta, horre guztiak zer esan nahi du. Bero olatu erdian. Izugarrizko baliabide mobilizazioa. Udalerria ondo mantentzeko, garbi mantentzeko. Oporretan, abuztuan, plantilla erdi bajan zegoen, beste plantilla erdi ekainan, eta hori ez da libarra dago.
Pertsona berria bilatu behar dira, ordezkapen gisa. Zertarako? Zerbitzu emateko. Nik uste dut ongi atera zela. Ondorioak ondorio. Lagundu didaten guztiei esker. Urriaren batean, goizeko 7:30 subrogazio oharra eman zidan enpresa berriak. Segituan kanleratze oharra. Bertan, nire funtzioak batzu bakarrik agertzen dira, baina zetasun guztiekin. Kostatzen zait sinestea funtzio horiek nok pasatu dituen enpresa berriari goizeko 7:30 bazekiten. Eta zetasun osoz. Subrogazio hori gertatu denean, ez dakit ez da nola gertatu den informazioaren pasabidea. Hori bai, nik uda honetan egindako lan guztia, etzen nire eskumenekoa, etzen nire funtzioa, baina hori ez da aipatu ere egiten ohar horretan. Bitxia da, ez da? Eta esango nuke, represalia modura edo etorri ahal izan dela. Kaleratzeko arrazoi gisa agertzen da enpresa berriak egitura nahikoa baduela nire funtzioa betetzeko eta nire naizela beharrezkoa. Eta gauzatxoren bat edo beste aipatzearren, ni egon ez naizen bitartean egin dutenan kasuan, langile bat urriaren 17an ez zegoen gizarte segurantzan altan emanda. Konpondu dute, baina batetik 17an kalean zegoen lanean altan emanda egon gabe. Guztiak sartu dituzte kotizazioaren, eguneko kotizazioaren taldean. Eta hori peoientza da. Eta guztiak sartu dituzte horre. Niri ere pasazitzadan. Niri ere gauza beragin zidaten. Urriaren 14an zepera joan nintzen, langabezia eskatzeko. Eta oraindik enpresa ziurtagiria etzegoen, 3 biderrez eskatu behar izan dut. Kostatzen zait pentsatzea urriaren batean, goizeko 7:30 nire kalte ordaintzekea baduzu eta beste guztia baduzu, ez duzu oraindik ere nire ziurtagiria egin langabezia kobratu ahal izateko? Eta preabisoaren 15 egunak ere ez ditut kobratu, urriaren bataz geroztik. Oso azkarrak izan zarete, egitura horretan, oso azkarrak izan dira. Eta gero pliegoaren inguruan hitz egiteko nintzen, baina nire lankidak egin duia da, beraz hori. Pliegu haulen enpresa bakarrak zeraman eta orain bi lotetan. 183, 107. 2 pertsona daude, subrogazio zerrendatik, pasa direnak 2 enpresatara 100etan. 2 baino ez. Gainerakoak, lote batean edo bestean sartuta daude. Berdin dio 2 lotetarako lan egiten badugu, irailaren 30 arte behintzat. Bukatzeko, ez didate utzi bertan lan egiten, baina Larrañazubiko plantarako sarbideak oso goratxarran daude. Zuetako asko bertan egon zaretela dakit. Eta bai, bulegoak oso politak berriak, ez dakite nahi zaietan egoteko gai izan, ez dut aukerarik izan, baina sarbideak, nire lankideak esan bezala, lehenik eta behin, langile guztiak kotxe erabili behar dute. Gora mugikortasun jasangarria. Arteako parkin pribatura joan behar dira, eta bertatik terraplen batetik jaitsi, edo errepide estu batetik igo. Eta bertan gora eta bera dabiltza, tonelaje handiko ibilgailuak. Ea norbait aurretik eramaten duten. Eta orduan norena izango da ardura. Enpresarena, udalarena? Enpresatik diote, udal lurra direla. Jentak eskatu bertan aparkatzeko. Norbaitek azaltza, mesedez. Desidia? Edo beste arrazoi batzu daude. Eskerrik asko. Bueno, pues yo creo que poca cosa le puedo decir en el caso de que yo entiendo que... Bueno, gauza gutxi esan diezazuket, legea bete behar da, eta oroar subrogazio prozesu guztiak esan nahi du enpresa esleipendunak errespetatu behar dituela lan baldintzak eta indarrean den araudia guztia. Nola ez? Eta kaleratze orok legezko bidea jarraitu behar du.
administrazio publikoak ez du esku hartzen enpresaren eta langileen arteko lan harremanetan, baina gure lana da jarraipen bat egitea, kontratuaren jarraipena eta kontratua betetzen dela bermatzea. Eta badakit kontratua orain hasi dela, duela orain gutxi, eta zaintza lan hori egingo da behar bezala. Esan beharra dut baita ere egia dela, loteak eta bara aipatu dituzue, egia da lizitazioa aldatu dela, variazio bat egin dugu eta espero dugu proposamen berri honetan lan moduak funtzionatzea, baina orain hasi da kontratua eta ikusiko dugu funtzionatzen duen. Baina berma diezazuke dana da jarraipena egingo dugula, jarraipen profesionala. Eta hurbilekoa, kontratua betetzen dela bermatzeko, eta horrela langileen eskubide guztiak lehen esan bezala eta obligazioak baita betetzen direla bermatzeko. Eta kalitatezko zerbitzua eskaintzeko. Eta baita ere eraginkorrak izateko. Herritarrak pozik egon daitezen zerbitzuarekin. Luzaroan eskatu izan dute eta merezi dute eta eskerrik asko. Buenos días. Egunon, Iñaki Zaga naiz. Era el único mecánico que teníais en el servicio de recogida de basuras, ¿vale? Hondakinak biltzeko zerbitzuan zeneukaten mekanikari bakarra nintzen. Eta bueno, labura azaltzearren nire egoera. Nik uste dut egoera honetan nagoela, zigor modura. Tailerra kudeatzen zuten pertsonak gaur egun berbera dira, enpresa aldatu arren, eta pertsona horiek luzeen lanean egon denaren kasuan, kasu horretan tailerreko arduraduna zen, Joseba Bustamante zen, eta pertsona honek etzeukan mekanikari titulaziorik, etzeukan kamioiko karnetik, eta ez du inoiz lanik egin antzeko postu batean. Ondo. Pertsona hori nire kargura egonda urte hauetan guztietan, gauzak okertzen hasi zirenean duela pare bat urte, kanpoko pertsona bat kontratatu zen, saiatu ginen akordio batera iristen, eta kanpotik ekarri zuten beste pertsona bat ez duena inoiz kargu horretan lanik egin, etzeukana kamioiko karnetik, bere garaian ere etzeukan, eta besterik gabe egin dute akordio batera iristearren. Afinitate kontuagatik, zerbitzu buruarekiko afinitate kontuagatik, edo dena delakoagatik izan ere, nik inoiz ez dut ondo ikusi tailerreko praxi hori. Eta egin izan diren konpoketak, ni behintzat enpresa horretan egon naizen 12 urteetan partxe hutsak izan dira. Ateratzeko eta lan egin ahal izateko partxak, ez da inoiz konpoketa seriorik egin. Azken finean, ibilgailu horiek egoera honean zeuden, baina ez oberenean, baina bueno, onargarria zen egoera eta punto. Duela urte batzuk, auditorearekin batera, serioago hasi nintzen abisatzen, nola kudeatzen ari ziren konpoketa hauek, kanpoko tailer batekin kudeatzen ari dira eta berari ematen ari zaio konponketen 80%, eta nire kasuan bulego batera igo ninduten, eta eskatu zidaten mesedez, ez berrikusteko konponketa horiek eta lan egiten usteko kanpoko enpresa horri. Claro, ni zalantzakin geratu nintzen. Auditore horri esan zitzaion, dokumentazioarekin, argazkekin eta barrekin, nola kudeatzen ari zen konponketa sorta hori. Jende hori flota egoera honean bermatzeko lanean egon beharko zen eta baja bat hartu zuen, transferentzia tartean. Eta sartu zen buru berria, kanpotik zetorrena, Ute Getxorekin 2 urtetan lanean egon zen, jada plantilla subrogatu izan da,
Eta urte terdi baino gehiago eman du bajan ezin duelako postuaren presioarekin. Eta pertsona hori egon behar zen, zaintzen, flota kondizionetan pasatzen zela kontratu berrira. Joseba Bustamante, Ricardoren anaia, berriro diot, ez du esperientziari postuan. Eta gainera, osoko bilkuraren lehenengo partearen arira, zera galdetu duzu, ez da nola pasatzen den flota hori kontrata berrira, zer nolako biltegi aurkituko duzuen, piezaren izan ere ezagutzen ez duen pertsona batek kudeatutako biltegia. Diru pila bat inbertitu da, publiko zein pribatua, horretarako, jakin gabe zer erosten ari zen. Beraz, nik uste du zaila izango dela hemendik aurrera zerbait desente aurkitzea. Ez baduzu auditoretza bat egiten, benetan. Eta benetan erantzukizunak ez badizkizu ematen bertako jendeari. Izan ere, momentu honetan daukazue jendea, postu potoloetan, eta ez dago prest horretarako. Azken 8-10 urteetan izan duzuen kanpoko enpresa hori, 4 langile duen enpresa da. Eta 4 horietatik, batek ere ez dauka kamioiko karneta. Nola da posible enpresa hori, zabor flota bat, konpontzen egotea, kontutan izan da, zein den zuen egitura. Zuen azpiegitura. Nola jakin izan dute azpiegitura probatzen? Nok determinatzen du? Ibilgailuak zein konponketa behar duen. Bestalde, nok erabakitzen du konponketa hori ondo eginda dagoela? Erdi kualifikatuta dagoen pertsona bakarra ni nintzen, eta nik erditik kendu naute. Saiatu dira, mundu guztia konbentzitzen ni joateko, nire lanpostuari edukiak kenduta, txanda aldatzen tarde sartzetara, soldatak kenduta, eta ezin izan dutenez, bazkenian, heldu gara urriaren batera eta zerbitzu burua, aprobetxatu dugoera, kakasuei botatzen, sentitzen du bainala da. Esan ez, zuek jarritako instalazioak ez dituztela gutxieneko baldintzak betetzen, nik Getxoko udaleko mekanikari gisa lanean jarraitzeko. Segurtasuna mantenduz eta osasun baldintza mantenduz. Eta horregatik, zuen instalazioek ez dituzten ez baldintzak betetzen kaleratu naute. Beraz, momentu honetan, enpresa honetako edo udalonetako mekaniko bakarra nintzen ez eta ez nagoenez, zuek daukasun zerbitzua, errepideko laguntza zerbitzua, furgoia, errepidean edo kale batean botata geratzen den kamioi bat konpontzeko, edo barredora bat konpontzeko, espaloian geratu dena. Ez da gero laskaineko duzuen zerbitzua? Kendu edo egin nahi duzuena, horrekin. Ez dut ulertzen. Zergatik nagoen, ute getxotik kanpo. Kasu honetan, esleipendun berrietik kanpo. Jakinda, flota hau oso kaskarra dela. Jarrain nezake asko daukat esateko, baina bueno. Nik ikusten dudana da oso egoera latzak deskribatzen ari zaretela, oso komplikatuak, nik ez daukat informazioa momentu honetan, beste partearen informaziorik ere ez daukat eta horregaitik ez dute zer esan nahi, baina argi dagoen bezala kezkandia sortzen di kontatutako guztiak. Eta bai, aztertuko dut zer gertatu den hemen, bale? Nire kasuan informazioa behar baduzuen nik badaukat. Deitu nahi duzuenean, Bilduko zinegotziek badute nire telefonoa, eman aldu nire telefona baita ere, bestela nire lankidena ere, enpresarena ere badaukazue, eta ni lankidetzan aritzeko prest behar duzuenerako. Norbait gehiago hitz egin behar du, amaitutzat, ematen dugu orduan, udalbatzarra, Urriko udalbatzarrari amaiera ematen diogu. Eskerrik asko guztioi.